Arrastion denoi, Laurak eta 2 minutu direnean hasiko gara uztailei dagokion osoko bilkurarekin. Beti egiten doa moduan, gurekin dauden egon badaude, auzokidearen bat edo gure betiko iragarkia, tienen a disposición de quien quiera servicio de interpretación. Interpretazio zerbitzua erabili baduzue, euskara gaztelania entzuteko horretarako gailuak dituzue atean sarterakoan eskuinetara. Zerrendari aurre egiteari, 136. puntuari hain zuzen, Getxoko Udalbatzak 2017ko ekainan 28an egindako horreko ohiko osoko bilkurako akta onesteko proposamena. Ez dira aldaketak sartzeko proposamenik jaso, behaz, inork ez baldin badu zer esaten onartzitzaten dezakegu osoko bilkurako akta hori. Eta beraz, osasuna kontuak ekonomia sustapenak gisa, baleabeak hezkuntza gazteria eta euskaran esparruan sartu zen, eta 37. puntuan, Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiko administrazioarekiko auzien sailaren apirilaren 6ko 250/2017 zenbakidun epaiaren kontuan ematea. Batzordearen proposamena, hau da, bat, jakitun geratzea. Ogasun kontu, Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiko administrazioarekiko auzien salak emandako 2017ko apirilaren 6ko 250/2017 zenbakidun epaiaren jakitun gelditzea. 2019-2017 apelazio rekursotan baitan, 2022 zenbakidun prozedura laburtuan Bilboko administrazioekiko auzien 5. epaitegiak emandako 2016ko azaroaren 14ko 2016 epaiaren aurka Emilio Jose Aparicio Santa Maria jaunak aurkezutakoa. Horren bidez, administrazioarekiko errekurtsoa ezetxe eginda eta honako hau dio hitzez hitz. Desestimando el recurso de apelación número 119/2017 interpuesto por don Emilio José Aparicio. Gaztelaniaz jarraitzen du. Ez ezten da administrazioarekiko auzien epaia. Sortutako kostuak ordaintzeko ezarriz. Inork ez baldin badu itxaskatzen urrengora partzen gara. 138. puntuan, udal diruzaintzaren 3 hilekoko txostenaren berri ematea 15/2010 legearen 4. artikuluan xeatutakoa bete beharrez 2017ko lehenengo 3 hilekoa. Batzordearen proposamen hau da. Lo 2017 diruzaintzako txostenaren edukiaren jakitun izatea. Txosten hori bete beharrak ordaintzeko legezko epea betetzeari buruzkoa da. Urrengora partzen gara, beraz, 139. puntuan, udal diruzaintzaren 3 hileko txostenaren berri ematea 15/2010 legearen 4. artikuluan xeatutakoa bete beharrez 2017ko 2. 3 hilekoa. Batzordearen proposamena da. 2017 diruzaintzako txostenaren edukiaren jakitun izatea. Txosten hori bete beharrak ordaintzeko legezko epea betetzeari buruzkoa da. Urrengora pasten gara beraz, 140. puntura inork ez baldin badu eskatzen, kontu hartzailetzak paratutako 5/2016 zenbakidun txostenaren berri ematea Bizkaiko lurralde historikoko toki erakundeen aurrekontuei buruzko 10/2003 foru arauak abenduaren 2koak 10.10.63 artikuluan xeatutokaren ezanetara dagoela, otsailaren 3ko 2/2015 foru arauak Bizkaiko toki erakundeen finantza arrazionalizazioari eta iraunkortasunari buruzkoak egindako idazketa berriaren arabera, halaber, korporazioko lehendakariak igorretako txosten justifikatzailearen berri ematea. Batzordearen proposamena hau da. Alde batetik, udaleko kontu hartzaileak egindako ekainaren 19ko txostenaren edukiaren jakitun geratzea. Txosten hori, eginda abenduaren 2ko 10/2003 foru arauaren Bizkaiko lurralde historikoko toki erakundeen aurrekontuei buruzkoarena 70.6 artikulua betez. Otsailaren 3ko 2015 foru arau berriki emandako idatzia. Bizkaiko toki erakundeen arrazionalizazio eta iraunkortasun finantzazioari buruzkoa. Bestetik, udalbatzaburuak egindako justifikatzeko txostenaren jakitun geratzea artikulu berean ezarritakoa. Inork ez baldin badu itxaskatzen, urrengora pastuko inateke, 141. puntuan,
hainbat dekreturen berri ematea aurrekontua gehigarrizko kredituz baliatuta aldarazi. Batzordearen proposamena da. Kreditu gehigarrien bidezko aurrekontuen aldaketaren jakitun geratzea bertan zerrendatzen diren dekretuek eta kopuruak. Hurrengora pasten gara, 152. puntuan kreditua erantzi arazteko dekretu batzuen kontu ematea. Batzordearen proposamena hau da. Eransketaren bidezko aurrekontu aldaketaren dekretuetaz jakitun geratzea bertan zerrendatzen dire dekretuak eta balioak. Eskerrik asko. Hurrengora pasten gara beraz. 153. puntuan zuzen, aurrekontuaren aldaketa finantzatzeko asmoz, 2016ko udala aurrekontuaren likidazioarekin lortutako diruzeintzako gerakina 2017ko denboraldian. Lehenengo eta bigarren hiru hilelekoan, gastu orokorretarako erabiltzea dela eta finantzia irakortasunaren 6/2016 zenbakidun txostenaren berri ematea. Batzordearen proposamen hau da. Udaleko kontu hartzailetzak finantza iraunkortasunari buruz egindako uztailaren 3ko 2017 txostenaren edukiaren jakitun geratzea, diruzaintzako gehiagina erabiltzeari dagokionez 2017an lehenengo eta bigarren hiruhilekoetan aurrekontu aldaketa finantzatzeko. 6/2017 txosten hori Bizkaiko Foru Aldundiko lehendakaritza sailari igortzea, osoko bilkuraren akta eta euskarri izan daitekeen gainerako dokumentazioarekin batera. Esker, hurrengora pasen gara beraz, 154. punturen zuzen, Getxoko Andres Isasi Udal Musika Eskolako zerbitzu gintzagatik ordainkizun den tasaren zerga ordenantzaren aldarazpena behin-behinean onesteko proposamena. Batzordearen proposamen hau da. Lehenengoa, Getxoko Andres Isasi Udal Musika Eskolan zerbitzuak jasotzegatiko tasa arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketa behin-behinean onestea. Aldaketa horren alderdi zehatzak bertan agertzen dire. Bigarren, behin betiko onartzen denean aldatutako testu horrek ondorioak izango ditu, Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu eta biharamunean Tokio Basunek arautzen duen abenduaren 16ko 9/2005 Foralaren 11. eta 16. artikuletan zedatutakoaz betez. Hirugarrena, abenduaren 16ko 9/2005 Foro Arauaren adieraziteko Foro Arauaren 16. artikulan zedatutakoarekin bat etorriz, behin-behineko erabaki hau ukitutako ordenantza fiskalaren bertsio berriarekin batera jende aurren erakutsiko da udaletxe honetako iragarketa ulan 30 egun balio dunez. Horrela interes dunek espedientea aztertu eta egoki deritzeten erreklamazioak egin aldi izango dituzte. Laugarrena, jende aurreko erakustaldia Bizkaiko aldizkari ofizialean iragarriko da, baita zabalkunderik handiena duten egunkarietako batean ere. Azken iragarki argitaratu eta hurrengo egunetik hasiko da epea zenbatzen. Eta bosgarrena, erreklamaziorik ez aurkeztekotan, erabakia ordura arte behin-behinetekoa, behin betikotza joko da. Horretarako ez da beharrezkoa izango osoko bilkuraren erabakia. Esker, Koli Iturbe. Bai, arratsaldeon guztioi. Gaurko honetan musika eskolako tasen eguneratzea ekartzen dugu berriz gaurko osoko bilkura honetara. Iaz ere hasi ginen EH Bildurekin aurrekontu proposamenean eta akordioan onartutako irizpideen arabera, hori eguneratzen, eta gaur tasa horien beste eguneratze bat gargu egun horretan iragarri genuen moduan. Es necesario actualizar las tasas. Beharrezkoa da, tasak eguneratzea. Finantziazioa oso basua delako. Eta beste musika eskola batzuen azpitik gaude. Adibidez, Leioakoaren azpitik, Durangokoaren azpitik edo Donostiakoaren azpitik. Eta abal nahikoak ditugu horiek eguneratzeko. Oso irudi positiboa dauka eskolak. Bai udalerrian eta bai ikasleen irudia ere positiboa da. Izan ere, jarduera oso interesgarriak egiten dituzte eta zerbitzuaren eskaera handitu da. Europako filosofia zerbitzu hauei dagokienez, tokiko korporazioek, erkidegoetako administrazioek eta beste erakunde batzuek finantzatzea proposatu da. Eta Eusko Jaurlaritzak hori onetsi du azkenengo legegintzaldietan. Izan ere, Eusko Legebiltzarreko Kultura eta Euskara Batzordeak aho batez
eskatu zion Eusko Jaurlaritzari diru laguntzak handitzea musika eskolentzat. 100%, baino gehiago. Eta uste dugu beharrezkoa dela hori gogoraraztea. Udal legeak ere hori jasotzen duelako. Hortaz, tasen eguneraketa ekartzen dugu ona, eta horren helburua da autofinantziazioa 130%ra arte hobetzea 3 urtetan. Eta horretarako honako aldaketa hauek proposatzen ditugu. Matrikula tasa 30 eurotan mantentzea, eta matrikula hori beheratzea 30%ra positiboa izan da. Eta ez da, kesarik edo iradokizunik jaso ikasturtean zehar hori zatitzeko eskatuz. Ez da hori gertatu, ikasle berriak sartzen direnean, ikasturtea hasita dagoenean eta plaza hori sortu denean. Bigarrena, ordainketaren zatiketa mantentzea 9 hilabeteetako ordainketetan. Eta horrela ikaslei erraztuko zaie eskolan ikastea eta horren ordainketa 3 zatiketa. Hori guztia, aukeratutako modalitatearen arabera. Beraz, 2 euro igoko da taldeko ordainketa. Hori fanfarria koroa izan gora behera eta 4 espezialitateko klaseak. Batzuek taldekako jarduerak egiten dituzte eta 6 euro gehiago ordainduko dituzte. Eta uste dugu hori ordaindu dezaketela familiek. Beste eskola batzuetako tasak konparatzen baditugu, ikus dezakegu udalerri horiek antzekoak direla eta hala ere getxon basuagoak direla tasa horiek beste udalerri horietan baino. Konparazio hori egiteko gure hizkuntza eskaintza aztertu dugu eta zentro horiek eskaintzen dutenarekin alderatu dugu. Esan dudan bezala, eskola horiek daude Leioan, Donostian eta Durangon. Bilkura arte heltzeko luze izan dela ibilbide hori, 39 egun izan dugu ordenantza horren zigorroa gure mahai gainetan, aztertu ahal izateko, 956 ordu, 2 folio eta erdi izan dira zuek azterga izan dituzuen material hori, eta bakarrik jaso egin ditugu formalki Euskal Herria Bildu eta Ciudadanosen ekarpenak. Bestengandik ez dugu ezer jaso, ez informazio batzorretan, ez da ere hemengo gaurko osoko bilkura honetan. Nik eskerrak eman bat dizkiot, Euskal Herria Bilduri eta Ciudadanoseri egindako ekarpenen gaitik, eta gaur ahalbidetu egingo duten tasen onarpena honegaitik. Bestalde batek bakarrik gogorarazi pasain urtean igoera eta eguneratze hauekin batera beken testu berri bat onartu genuela, beka sistema berri horietan sarreren kopuruik igo egin gintuan, beraz, jente gehiago izan du aukera bekak eskatzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, este norbaitek, Edor Andrade. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Alderdi popularrean ezin dugu onartu, tasen eguneraketa deitzen duzuena. Izan ere, igoera hori neurriz gaindikoa da, eta bigarren aldia da, kolok esan duen bezala, tasa horiek igotzen direla. Orain dela 2 urte akordio txarra hartu zenuten EH Bildurekin, aurrekontuetan, eta tasak igo ziren, 0,75ean, eta ez dakit nola deitu, baina haurdunaldi hau sortu zen. Eta musika eskolaren tasak asko igo dira. Izan ere, autofinantziazioa 133 igo da, eta esan duzunaren arabera Eusko Jaurlaritzak erabaki du hori. Eta guk ez dakit EAJaren eta EH Bilduren irizpidea kontuan hartu behar dugun, baina bai, gure biztanleek jakin behar dute zer gertatzen den. Adibidez, musika tresnaren tasa 11% igo da. Eta hori aurreko igoerari gehitzen badiogu, orain, 350 euro ordaintzen du hemengo biztanle batek horregatik. Eta urtean, 80 euro gehiago dira. Ez du ematen asko deni, baina asko da hemengo biztanle batentzat. 113 eurotik, 85 euro igo ditugu. Eta 2 urtean, 175 igo dugu tasa. Eta guretzat hori ez da zentzuduna eta neurriz gaindikoa da. Gainera, familia anitzentzako laguntzak kendu ziren akordio horren ondorioz.
konparatu egin duzu igoera hori, ez eguneraketa, beste udalerri batzuekin, eta Mungiara joan zara, Leioara, eta hori egin duzu interesatzen zaizulako. Tasak antzekoak direlako, baina ni Bilbora joango naiz. Eta bertan, musika eskola nahiko duina eta ona da. Eta nahiko ospe ona dauka. Bilbon adibidez, musika tresnako matrikula 10 euroan dago. Eta hemen 30 euroan. Iaia bikoitza ordaintzen dugu hemen. Eta zerbitzu bera jasotzen dugu hemen eta Bilbon. Adibidez, musika informatikarako matrikula 10 eurokoa da eta hemen 30 eurokoa. 86 euro ordaintzen dituzte eta guk 188. Beraz, 126 gehiago ordaintzen dugu hemen Bilboko musika eskolan baino. Edo koroan parte hartzeagatik, Bilbon 32 euro ordaintzen dituzte eta hemen 228. Hau da, 600 baino gehiago ordaintzen da. Getxo oso udalerri polita da eta ustez gure biztanleek dirua daukate, baina ez zaigu ondo iruditzen 600 gehiago ordaintzea hemen Bilbon baino. Eta ez gaude horren alde, noski. Gainera, mehatxu bat egin duzue, hurrengo urtean igoko dituzuela berriz ere, eta oraindik ez dut ulertzen zein den irizpidea hori egiteko. Horrelako tasa altuak esartzeraino heltzeko. Ez dakit zein den horren zentzua. Ez du inork egiten, zergatik egin behar dugu hemen, Getxon. Ezkerrekoak direla esaten dute alderdi honetan, baina ematen du gai honetan ez direla ezkerrekoak, baina bueno, hori afiliatuei azaldu beharko diozue. Muchas gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna, arratsaldeon guztioi. Guken ez gaude tasen igoeraren alde. Musika eskolan zerbitzuak emateagatik ez dugulako uste beharrezkoa denik. Tasen igoera hau proposatu zaigu aukera bakarra bezala, ez da kudeaketa, eraginkortasuna edo gastua murrizteko aukerarik aztertu. Izan ere, proposatu zaigu lan eginda dagoen aukera bezala. Zertarako proposatzen du gobernu taldeak igoera hau? Musika eskolako erabiltzaileek gastu totalaren 133 emateko, eta zergatiko 133 eta ez 125. Zenbait udaletxe edo udal aipatu dituzue, baina Portugaleten, Bilbon, askoz merkeagoak dira tasak, biztanleentzat. Eta zergatik 133, ba ez dakit. Ematen du hemen hori iruditzen zaizuela zentzudunena. Gobernu taldeko alderdiek ez duten gauza bera pentsatzen beste udalerri batzuetan, izan ere, gobernuan daude horietan ere, eta tasak oso desberdinak dira batzuetan eta besteetan, eta zerbitzuak ere bai. Zerbitzuak askoz hobeak dira beste leku batzuetan. Eta merkeagoak dira ere. Bestalde, biltzeko asmo hori ez dut ulertzen. Getxon, urtero aurrekontuaren 2 heren bakarrik egikaritzen da. Beti dago geldikina, zergatik aurreztu nahi dugu beraz. Guk uste dugu komenigarriena dela biztanleek etxeetan aurreztea. Ibon Rodríguez. Bai, ez dakigu nola, baina alderdi popularrak PNV kritikatu nahi duen bakoitzean gure kontraritzen da. Azaldu barko du, zergaitik. Eta egia esateko, batzutan isilik egoteko aleginak egite ditugu, baina ezin. Ezin batez be demagogia hutsak, ez diolako inolako laguntzarik egiten politika gintzari, ez dio inolako laguntzarik egiten kudeaketa onari, eta ez diolako inolako laguntzarik egiten etxostarrei. Eta orain alderdi popularrak egin duena da demagogia hutsa, eta gainera, joko zikina egitzen zaionean, are txarrago iruditzen zaigu. Eta zergaitik esaten dugu, kasu honetan Koldok esan duen bezala, 3 aukera, honekin 4 aukera izan ditugu, alderdi guztiek, udal gobernutardeak aurkeztutako ordenantzari ekarpenak egiteko, eta ekarpen horiek bozkatzeko, eta ikusteko, laguntza duten ala ez duten. Izan genuen lehenengo aukera musika eskolako artezkari batzordean, bigarren aukera izan genuen naizta bertan bera geratu zen Ogasuneko ekaineko batzordean, hirugarren aukera izan genuen Uztaileko Ogasuneko batzordean, eta laugarren aukera izaten dugu pleno honetan. Baina pleno honetara ere inork ez du ekarri inolako emendakinarik. Ez da zuek ere, alderdi popularrekoek. Zuek,
Ogasuneko batzordean, abstenitu zineten, eta harineketan, okerrez banago, eta harineketan juntzineten urrengunean prentzaurreko ematera, zuen demagogiari bide emateko, eta gainera gezurretan aritzeko. Agian iruditu zitzaizuen, lan gehiegi zala ekarpenak eitea, eta erreza odala hitz potoloak botatzea, edo agian iruditu zitzaizuen, edo agian ez zineten denok egoten alde batera, eta ez dakizue bakoitzean ze gertatzen den. Azken finean bakoitzak bere lana egin behar du, eta dagokien lekuan egon behar du, egon behar denean. Baina gatozen orain, zegoen diskurtso horretara, esaten duzue Getxoztarrentzat zarra delako EH Bilduk eta alderdi, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSek egin zuten akordioa. Txarra delako. Zergatik ez diezu esaten Getxoztarrei udal musika eskolako tazak ez badira igotzen, nork ordaintzen du igotzen ez dana? Hau da, Getxoztar guztiek ordaintzen dute. Hori jakin barko zenukete zeuek. Hiru zatitan banatzen baldin bada erabiltzaileek, udalak eta Eusko Jaurlaritzak ordainketa hori, hiru zati horiek betetzen ez diren heinean, nork ordaintzen du betetzen ez den zati hori? Getxoztarrak, udalak, nortzu dira udalak? Nor da udala? Gu gara udala. Musika eskolara goazenak eta musika eskolara ez goazenak. Hori da, Alderdi Popularrak esaten ez duena. Beraz, gezurretan ari da. Hau da, akordio hau, eta egia da akordio egin genuen, erabiltzaileek kostuaren erena bereganatzeko akordio hau, hala izan zen eta hori da asmoa. Baina esan benetan zein den egia. Baina akordio honetan, eta badoz beste aldaketa batzuk, edo kontutan hartzeko beste gauza batzuk, akordio hau egin genuenean, zeuek aintzarto jartzen dituzuen beti Euskal Herria Bilduk egiten dituen akordioak, edo eskerrekoa garen, edo ez garen, desde luego, zu Andrade jauna ez diguzu inolako letziorik emango eskerrekoa zer den eta zer ez den esateko. Baina akordio honen inguruan, beste akordio bat bazegoen ere, hori ez duzu aipatzen. Eta akordio hori zen, beken dirua handitu ingo zala, gehitu ingo zala, eta bestetik, beken sarrera baldintzak zabaldu ingo zirela. Askoz be jende gehiago jaso zituela beka. Beraz, inor ez da geratzen musika eskolara joan gabe beren egoera ekonomikoagatik, baina aldi berean ez dizkiogu Getxoztar guztiak musika eskolara joan duen edonori gure zergetatik dirua ordaintzen. Batzuk diru asko izango dute hori ordaintzeko eta beste batzuk ere ez. Ez, beraz, gauzak esan behar dira esaten diren bezala. Azken finean argi geratzen da berez hitzarmenetan, EH Bilduk tartean dagoenean, Getxoztarrentzat hobariak lortzen ditugula, pertsonengan pentsatzen dugulako. Eta beste batzuek lortzen dituzuena oso gauza desberdina dira, zuen soldatak mantentzea, baimenak edau porlana. Musika eskolako tazak erenera heltzeko, bidean jartzera justuena gure ustez, Getxoztar guztientzat hori baita justuena, eta ez da demagogiarako laguntzailea, baina horrela da. Naizta zuei Alderdi Popularreko ez gustatu. Zuek esaten duzuenak gezurra da. Hau da, musika eskolako tazak ez badira igotzen, ez da izango Getxoztarren onerako, baizik ez da igotzen ez dana, Getxoztar guztiek ordainduko dugu. Hala ere, gonbitea egingo genizueke urrengoan, hainbeste aukera izan da, lau aukera izan da, zeuen proposamenak maiganeratzeko, prentzarroko eman beharrean, agian, lan pizkat egingo bazenute, hobeto legoke, eta orduan denok jakin genezake zein zen zuen proposamena, eta agian baiezkoa gota. Eskerrik asko. Santiago Sainz. Arratsaldeon guztioi. Tasen ordenantza fiskal berriari buruz hitz egin dugu eta gogorarazi nahi dugu, hau ze dela Getxon ematen dugun zerbitzu bat, eta hori ez dugula zertan eman. Zerbitzu hori ez da errentagarria, eta hori hemen esan da, denok ordaintzen dugu, eskolara joan edo ez, eta hori kontuan hartu behar dugu igoera hau aztertzen dugunean ez delako errentagarria. Zergen igoeraz aritzen garenean, ezin dut ahaztu, bez kulturala 1/21 igo zen, eta hori Alderdi Popularraren errua izan zen, eta zergak handitu zituztela, naiz eta hauteskundeetan esan zuten ez zituztela igoko. Eta bez kulturala 1/21 igo zuten. Eta azkenengo osoko bilkuran, Ciudadanos agertu behar izan da, Aire Zabaleko ikuskizunen zerga jaisteko. Hain zuzen ere, bezaren 10%. Gukeri eta Alderdi Popularrari esan nahi diet, Koldo Iturbek eta
EH Bilduk esan duen bezala, denbora izan dutela proposamenak egiteko eta idatziz ez ditugula proposamenik jaso alderdi hauen aldetik. Beraz, orain ona etortzea, kesatzera, eta ordenantza fiskal honen aurka agertzera ez dauka zentzurik guretzat. Horrez gain, gure ekarpenak egin genituen, hain zuzen ere aurreko urtean beken inguruko proposamenak eta iradokizunak egin genituen, eta guk babestu genuen nahiko onuragarria izan zen Getxoko biztanleentzat handitu zirelako. Eta hilabete honetan lortu dugu musika tresnen alokairua 20 eurotik 10 eurora jaistea, eta horregatik pozik gaude. Gainera, gobernu taldeak emandako datuekin pozik gaude, eta horregatik proposamenaren alde agertuko gara. Koldo Iturbe? Nengo alderdi popularrari, eguneraketa esan dut nik eta ez igoera, eguneraketa zergaitik. Iaz esan noen, baina bueno, zuek gogoratzen duzu zuek nahi duzuena, 2007 urtetik ez da egon igoerarik eskotetan, ez matrikuletan musika eskolan. Bigarrenik, Ibonek esan duen moduan, erabiltzaileek ez baute ordaintzen, nork ordaintzen du? Nork jartzen du dirua? Udalak? Udalak nondik ataratzen dituz sarrera horiek herritarren gandik, beraz ez egizue demagogiarik, mesedez. Herritarrek ordainduko dute erabiltzaileek ez dutena ordaintzen. Eta amaitzeko, konparatibak egitekotan, egin ditzagun konparatibak, baina konparatibak neurri bereko udalen artean. Leioak ordainduko du 497,48 euro, guk ordainduko ditugunean 579 euro. Durangok 417 euro, guk 579. Mungiak 463,80, guk 579,00. Eta Donostiak 428, eta guk 579 euro. Beraz, izan zaitezte zuzenak zuen kooperatibak ematerakoan. Eta guk talde politikoari lehen esan dudan moduan, ez duzu egin ekarpenik, ekaineko batzorde eragiletik aurrera gaur arte ez duzu egin ekarpenik. Ezarete gurekin bildu. Ez diguzue inungo ekarpenik, inungo ordenantzaren inguruko neurririk aldatzeko proposamenik egin. Eta hori, nik ez dakit zelan esaten dan beste modu batetan, baina zaituko naz beste modu batetan esaten. Ez duzu izan lan egiteko gogo handirik. Ez duzu izan, eta aukera izan duzue. Hasieratik, lehenengo batzordera gilean, lehenengo ogasun informazioan, bigarren ogasun informazioan eta gaur arte. Eta ez duzu egin inongo ekarpenik. Y por último, señor Andrade. Eta Andrade jauna, zergen kontuari dagokionez, oso garrantzitsua da, sinesgarritasuna hitz egiten dugunen. Eta hemen defendatzen badugu zergak igotzen ez badira, eta alderdi popularraren irudia badago Espainiako estatuan, hobe legoke isiltzea eta zergen inguruan ez hitz egitea. Izan ere, gobernura sartu ziren estatuan zergak igoko zituztela zineginez eta dena igo zuten. Beraz, sinesgarritasuna, 0. Susan Andoio. Ibon Rodriguezi erantzun nahi diot, antzokia ere denok ordaintzen dugula. Gauza asko ordaintzen ditugu denok. Musika eskolan erabiltzaileak daude. Batzuk erabiltzaileak izango dira momentu batean eta gero ez. Hori ez da garrantzitsua, kultura da. Sanz jaunak esaten duen bezala, ez da derrigorrezkoa. Noski ez da derrigorrezkoa. Sainz, barkatu. Ez da errentagarria, noski. Askotan udaltasak ez dira errentagarriak. Eta Iturberi esan nahi diot, asko lan egin genuela bekak hobetzeko alden neurrian, noski. Baina igoerari dagokionez aurka gaude. Ez daukagu ekarpenik egiteko, aurka gaudela. Eta hori bozkatu genuen arteskaritza batzordean eta informazio batzordean. Ez gaude igoeraren alde, eta gainera hori hitzarmen batetik atera da. Gracias, señor alcalde. Mila esker alkate jauna, nik ez dakize ohitura daukazuen Rajoyren gobernuaz eta aipatzea. Ezagutza falta azaltzen duzue. Prentsan entzuten duzue zergak igo zituela, bai, baina gerora jetxi ere egin ditu, eta neurri asko hartu ditu Espainiako ekonomia hobatzeko. EAJak Bizkaia kudeatzen du, eta hor zergak altuagoak dira neurri
alderdi batzuetan. Neri getxon nago, eta nik neure herriaz hitz egin nahi izaten dut. Eta, bueno, bakoitzak badu testuinguru jakin bat, eta horrek eragin dezake zergak igotzea edo ez. Soberakin handia daukagu, eta hala ere bizilagunei dirua kentzen diezue. Eta zorra daukazue eta bankariak izatera jolasten duzue, naiz eta hori ez den zuen funtzioa. Eta hori egiten duzue Etxe Bilduren laguntzarekin. Eta bai, konservatorioaren tasak ez dira igo, ze zorionez, oposizioak elkar hartuta galerazi egin zuen. Aurrena PSE etorri behar izan zuen, eta gero EH Bilduk gure udalerriko zergak igotzeko aurrena zaborrak eta gero guztiak. Ezkerra, bai, EAJ-arekin elkar hartuta. Eta lehenago ezin izan zen egin oposizioak kontra egin ziolako. Beldur ematen digu hitzarmenak ditugula onartzea. Eta 2016an bazenuten, bai, musika eskola 130 igoko zenutela erabaki zenuten, eta hala egiten ari zarete, baina ez da ezer gertatzen. Baina hori zuen afilatuen aurrean onartu behar duzue hori bai. Azaldu iezue beraiei, baina ez esan guri demagogia egiten dugunik, hori zuek akordio baten ondorio moduan egiten duzue. Aurrena, 113 ordaintzen zituen batek, 128 ordaindu beharko ditu orain. Eta gero esaldi batzuk oso bitxiak dira, testuingurutik aterazkero oso bitxiak izango lirateke. Iaz ere esan nuen eskola honen tasak igotzen dituztenean. Gure zergetatik ez dugu ordainduke batzuk musika eskolara joatea eta beste batzuek ez. EH-urekin gauza bera. Zergatik ez duzu irizpide hori aplikatzen EH-urako? Zergatik ez diezu esaten EH-u erabiltzen dutenei, beretan balio duena kobratuko diogula? Ikaragarri garestia izango litzateke. Hor ez duzu esaten, baina hemen getxon bai. Beraz nik ez dut ulertzen oso ondo irizpidea zein dan. Baina EAJ-arena bai, dirua biltzea dena oso ondo iruditzen zaie beti. Gracias, serían de risa. Gracias. Minutu ia bete dituzu, bi zen euskal behaz. Bai, Ibon Rodríguez. Nik ez dakit oso garbi zergaitik Alderdi Popularrari erantzun dio danean gukekoak berari erantzuten niola pentsatu duten, baina bueno, kontua da, hitzarmena egon zala 2016 urtean, aurten guk ez dugu tasen proposamena ikusi zuek ikusi duzuen arte. Beraz, ez egon aldez aurretiko ez egon inolako hitzarmena, eta bai, guk hitzarmena egin genuen 2016 urtean, eta hitzarmen horretan ere bazeuden bekak sartuta. Hori ere ez ahaztu, hau da, dena bere osotasunean. Eta Andraderi esan behar diot, oso pozik nagoela azken finean, udaletxe honetan sartu nahi zenean, ze arez geroztik konturatu naiz, enekila ezertaz ezer, bera bakarri dakiela gauzak. Orduan, bera bakarri dakiela gauzak, eta gainera gorra dena ez, antza denez, zezaten digu, ez dugula onartzen, ez, guk ez dugula onartzen, eta guk onartzen dugu, guk egin genuen akordio bat 2016 urtean. Guk egin genuen akordioa, eta akordio horretan, esan bezala, tasen igoera zegoen, tasa honen igoera zegoen, eta beken irekiera ere, edo beken gehikuntza ere bazegoen. Baina gatozen orduan akordioak aztertzera, ikus dezagun ze nolako akordio daude, eta gero itxeingo izune baduze UPV hezkuntza eta gauzak zeran antolatzen diren estatutik, eta ber musikak izan behar den derrigorrezko ikasgaia beste importantzia batekin, baina ber hori nork erabakitzen duen, eta non erabakitzen da, ze hori ez erabakitzen Eusko Jaurlaritzan. Hor daukazue ministroa izan zen berfamatu hori, itzegin horrekin beak izango izuen non erabakitzen den hori. Baina gatozen akordioak aztertzera, esan bezala gure akordio bai hori izan eta beste gauza asko zeuzkan. Zeuen akordioa ekarri zuen bi gauza. Zeuentzako hiru liberazio eta bi baimen gainera, soldatu oso aparte, zeuen lana izateko. Segurazki jende oso posi dago getxostar guztiekin egiten duzuen lana. Batez be, batzordetara esatu zinean. Ze gehiago ekarri zuen akordioa? Zuen akordioa ekarri du parkin bat, eta parkin hori eraikitzeko 2 milioi euro jarriko du getxostar guztiek, esku pribatuetan. Hori da ere, zeuen akordioa ekarri duena. Zeuen akordioa ekarri du ere,
getxostar batzuen kaltea, baina eske gainera oso desberdia dira zeuen akordioa eta gure akordioa. Gure akordioa ingenuen akordioa, eta ez genuen inolako beldurrik izan akordioa egiten genuela esatera, getxostarrentzat ona zelako. Zeuek etzenuten akordioa egin. Zeuek jaitsi zenuten zeuen prakak, eta Eusko Alderdi Jeltzaleari eman zenioten aukera guztiak nahi zituzten gauza guztiak aurre ateatzeko aurrekonturik izan gabe. Hori da zeuen akordio izkutua eta lotzabakoa. Beraz, lezioak emate dituzunean edozer gauzen inguruan gutxiago, eta nahi baldin baduzu aldaketak egin, ekarri ekarpen bat, eta bozka dezagun. Josek ezabaitzen mesedez, ja 3 minutu agortu dituzu, bizen euskan, malgutasunez jokatzen duen, nahi dakizuen bezala, baina, bai, Santiago Sainz. Eskerrik asko, alkateena. Andoio Andrea, akordioak aipatzen dituzu, baina nik gogoan dudan akordio bakarra zera da. Ogasun batzordean heldutakoa. Eta hor, mailez iritsi zitzaigun nola egin ekarpenak, EH Bilduk eta guk bakarrik egin genituen ekarpenak. Eta azkenean, batzorde hartako bozketan, bi proposamen hauen alde bozka egin zen. Naiz, zuek abstentziora jo biotan, eta orain plenora etortzea, besteen lana kritikatzera ekarpenik egin gabe, ez zait oso txukuna iruditzen, baina hori ez da kontua. Horretaz aparte, uste dut urrengoan guk bezala, edozein proposamenen aurrean ideiak proposatzera, gonbidatzen zaituzte, eta, ohiko lan dinamika jarraitzera. Sí, solo decir que Dios me libre. Bai. Sainz jaunaren ekarpenari ez nioke heldu ere egin nahi, eta zen igoera honekin lotuta. Eskerrik asko. Alkate jauna. Ez da kritika bat, ez dakit zergatik aipatzen duzuen kritika kontua. 2 urte daramatzagu hemen udalean eta badakigu denok nola funtzionatzen duen. Berriak iritsi zaretenak ere ikasi duzue. EH Bilduk EAJarekin akordio bat egin zuen, tasak igotzeko, eta horrek berrekin dakar denok dakigun bezala, eta nik argi adierazi dut, publikoki gu zerga igoera ororen aurka gaudela. Modu guztietan adierazi dugu, zertarako jarri paperean badakizue. Eta akordio bat balin badago, besteek egindako ekarpenek ez dute zer balio. Baina, ani harritzen hauena da, Ciudadanos, neurri horretara batu izana. Beraiek jakingo dute, zer azalduko dieten herritarrei. Baina, EAJ pozik jakina zergak igotzeko aukera dukanean, igo egiten ditu. Eta, familia ugariai diru laguntzak kendu egin zirela gogorarazi nahi dut. Eta kalte handia egin zien familia hoiei. Eta EAJak dauka horren errua, eta ez du oraindik atzera egin. Gu prest gaude zuekin akordio batera heltzeko gure udaleko zergak eta tasak izoztuta usteko. Ezin ditugu horrela igo zergak dirua sobera dagoenean. Eta gainera ez duzue egin musika eskolaren gastuen azterketarik egin. Zuk egin duzuena da kostuak hartu, portzentaje bat aplikatu eta igoera hori egin. Zuek azterlanik ez duzue egin. Ez duzue inoiz egiten alakorik. Ez gu kontra gaude, honelako udalerri batean, 57 milioiko soberakin bat daukagunean, igoerarik egitearen kontra egongo gara. Koldo Iturbe. En tema de impuestos y su... Zergak eta igoerak, berriro esango dut, sinesgarritasuna. Ideiak planteatzen direnean, eta antza aspalditik datozen ideiak direnean, sinesgarritasuna Andrade jauna. Zerga igoerak planteatzen direnean. Eta zuek ez daukazue bat ere sinesgarritasunik. Nik eguneratzeaz hitz egin dut. Udal honek
2007-tik, gaizki ez badut gogoratzen, ez du igoerarik egin tasa hoietan. Iaz arte, eta inork ez du gorde EH Bildurekin erdietsi genuen akordio hori. Eta nik nahi nuke egunen batean erantzutea. Erabiltzaileari ez bazaio kargatzen musika eskolaren matrikulatako eta nork ordaintzen du. Nork ordaintzen du. Udalerri honetako herritarrek euren zergen bidez. Beraz, demografiarik etzazue egin. Esaten ari zaretena ez da egia. Erabiltzaileek ordaintzen ez dutena, herritarrek ordainduko dute udalerri honetan, beren zergekin. Behar bada, soberakinen erabilera kritikatzen duzunean, behar bada, beste eredu bat daukazulako da. Udal honek egiten duena, baina askoz hobea Gasteizen, adibidez, 82 milioiko zulo hautsi zenuten, eta beste batzu konpondu behar izan dugu zuek utzitako zuloa. Baina bakoitzak dauka bere eredua. Guki nahi dio, guk talde politikari nahi diot zuzendu mezu bat. Irekita gaude. Eskuak zabalik zuekin hitz egiteko, negoziatzeko, irrikitan gaude, zuekin negoziatzeko. Ez dakigu momentu honetan, 39 egun eta 936 ordu pasadirenean, legealdia hasi zanetik 2 urte eta erdi, 2 urte pasatzu, dauzkagunean gainean, zein dan zuen kultura eredua eta zein dan zuen musika eskolako eredua. Ez dakigu. Eta eskuak zabali dauzkagu zuekin jesartzeko. Eta gogorarazi nahi dizuegu, pasaden urtean puntu honetan, eta beken inguruan, bekei baietza eman zenioten, eta honetan ezen nirten ezetzik emon. Eta eguneratze bat egon zan baita ere, pasaden urtean, musika eskolan. Beraz, mesedez, zehaztu zuen eredua, eta irekiak gaude zuek entzuteko. Bai, zertazko. Esker, behaz bosketara bartzen gara. Proposamenaren alde, sozialistak, jeltzaleak, EH Bildu eta Ciudadanos, proposamenaren kontra, guk gaitxo eta alderdi popularra, beraz, honetzita geratzen da proposamena eta urrengo puntura pasatzen gara. Ehun eta 45. puntura intzuzen, Keigarrizko kreditu ematea onosteko proposamena, 24.2 Iturribarri egikeratzi unitatean babes ofizialeko etxe bizitza errentakoa sustatzea, Bibesa sozietate publikoaren itundukotako itxarmenaz baliaturik. Esker jauna? Batzordearen proposamena da, honestea Keigarrizko kreditu emateko espedientea. 2017-29 zenbatekoa, 1.301.000 euro duela. Aurrekontu partida hori lotuta. Partida da, hemen agertzen da, diruzentzako gerakinetik ataratzen da dirua. Joseba Arregi. El equipo de gobierno... Bai, udal taldetik gehigarri bat, dakarki ona, zuen onesperenrako, 126 etxe bizitza babestu eraikitzeko, Uturribarrin eta udal jabetzakoak. Batzordean eta osoko bilkuran adierazi dugun bezala, bisesarekin elkarrizketan gabiltza, aipatu etxe bizitzen sustapena egiteko, alokairu erregimenean. Aurreratu dezakegu ze terminotan egingo den hori. Negoziazioa oso aurreratuta dagoelako. 98 etxe bizitza alokairuan izango dira, regimen sozialean, lehenengo orubean, Iturribarrin, eta gainerakoak laugarren orubean egingo dira. Bi kasuetan, erregimen horretan egongo dira 25 urtez. Eta finantza azterlana oinarri hartuta udalak 18.000 euro jarri beharko ditu etxe bizitza bakoitzeko eta 6.000 euro erregimen orokorrean. Beraz guztira, 1.870.000 euro. Baina horri gehitu behar zaizkio Eusko Jaurlaritzaren esku jartzen dituen orubeak eta hori horren kostua 2.900.000 eurokoa da. Beraz,
udal ekarpena 5 milioi ingurukoa da, eta guztizko inbertsioa 18 milioikoa. Ze portzentajetan parte hartzen duten erakundeek 160 bizesa, 126 Getxoko udala, eta 114 Eusko Jaurlaritza diru laguntza bidez. Eta bizesaren bitartez egingo duen sustapen eta eraikuntzaz gain. Etxebizitza horiek Getxoko herritarrei bideratuko zaizkie 3 urtez jarraian hemen erroldatuta egon badira edo aldizka 5 urtez, azken 10 urteotan. Eta horrekin jauzi berri bat ematen dugu, aurreko hilabetean egindakoaren gainean, Kombinazion egindako 54 etxe bizitza hoiei gehitze zaizkie. Eta horrekin erantzungo zaie Getxon alokairu regimenean bizteko eskaera egin duten pertsonei. Iñaki Gamero. Mila esker, alkate jauna. Alderdi Popularrak kreditu honi baiezko emango dio, baina hausnarketa bat egin nahi dugu. Izan ere, ontzat jotzen dugun zerbait onartzen ari gara, baina puntu honetara iritsi gara eta gauza batzuk argitu nahi dituzke. 2001an plan orokorra hartu zen. 2007an berriz lehen aldiz eratu zen plangintza errebisatzeko batzordea. Eta 2007an ekin genion formalki 2001eko plan orokorroren berrikuspenari. Denbora pasatu da eta berrikuspen hori oso urrun dago oraindik. Gainera, oraindik ez daukagu erredakzio talderik aurrekoaren lanak amaitu ondoren. 16 urte pasatu dira plan orokorra onartu zenatik eta 10 urte errebisio horretarako mugimenduak hasi zirenetik, baina errebisiorik ez dago. Horrek zer ekarri du berekin? Getxo izatea etxe bizitza garestien daukan Espainiako 3 udalerrien artean dagoen bat. Biztanleria galtzen joatea, edo baita ere etxe bizitza berri gutxien eraikitzen den udalerrien artekoa izatea. Eta horrek berekin dakar, herritar asko, batez ere gazteak, ondoko udalerrietara joan berritzatea, edo, besterik gabe kanpora. Eta horrekin gure populazioa zahartzen ari da. Eta ez daukagu plangintzarako tresna egokirik. Etxe bizitzak oso garesti jarraitzen du. Alderdi Popularraren ustez, gauzak ezin dira horrela utzi, urteak aurrera egiten ari dira, eta ezin dugu jarraitu esaten 15 urte zari gara errebisatzen eta bar. Beraz erabaki dugu, babesa emango diogula, plangintza eta kudeak eta tresnei, 3. egindako hitzarmenei, eta baita kreditu aldaketei ere etxe bizitzak egiteko xedez. Alderdi Popularrak legegintzaldi honetan sarriko basoko aldaketa puntuala onartu du, eta horri esker babes ofizialeko etxe bizitzak eraiki ahal izan dira. Benantzio zerako ere beste kreditu bat onartu genuen, eta hor etxe bizitzak egingo dira baita ere. Eta orain, kreditua onartuko dugu, eta etorkizunean 126 etxe bizitza egin ahal izango dira babes ofizialekoak. Uste dugu, naiz eta plan orokorra geldituta egon, berrikuspena geldituta egon, posible dela etxe bizitza eta bereziki gure gazteentzako babes ofizialeko etxe bizitzak egiteko tresnak garatzea. Eta hori zonalde egokietan egitea. Beraz, Alderdi Popularrak udal taldeari babesa emango dio horrelako plangintzetan. Eta, kasu honetan, horregatik baiezkoa emango dugu. Beste norbaitek? Kike Prada, zuria ditza. Eskerrik asko. Guk taldean, koherentziaz jokatu nahi dugu, batez ere exekuzio unitate honekin.
herri honetan etxe bizitza arazo handi bat sortu da aspaldidanik. Azken 40 urte EAJ gobernuan eta zertarako eta batez ere gazteen artean etxe bizitza arazo itzel bat sortzeko. Eta hori kudeak eta eredu baten ondorio da. Eta, milaka gazte egozten ari garenaren txantai emozionalean ere ez gara eroriko. Guk, hirigintza garapen jakin baten alde gaude ingurumena babestuko duena. Berantziosen kasuan, abstentziora jo genuen, naiz eta, ondare publikoko, erreka bat katalogatu dagoen arren, eta hori, hirigintza proiektu zaharkitu batzuen bidez kanalizatuko da. Eta oraingo irizpideak, lurzorua errespetatzearen alde egiten dutenean. Iturribarrin badakigu zer gertatzen da. Udalak sekulako negozio egin zuen, laugarren partzela adibidez hartuta, uholde zonaldean dagoen zonalde guzti hori hartuta. Eta uste dut gainera bigarren partzela ere hor dagoela. 2015ko urrian herritarrek eskatuta, eskaera bat egin genuen zonalde horietan etxebizitzarik ez dadin egin. 2016an beste mozio bat aurkeztu genuen lerro berean. Gauza harrigarria uste dut ez genuela inolako talderen babesik jaso. Eta plan orokorraren errebisiorako lantaldean aldiz inork ez zuen nahi zonalde eremutan eraiki. Araudia argi dago, leihoa zabalik ikusten duela, bai, baina aspaldiko urteetatik eskatzen da batez ere uholde arriskuetatik libre dauden zonaldetan eraiki dadila. Non eta arrazoi indartsu batzuk ez dauden tartean. Eta guk koherentziaz ezezko bozka emango diogu, arrisku arauak ez dituelako errespetatzen proiektu honek. Eta gogorarazi nahi dut, herritar batzuk erabat bazter utzita jarraitzen dutela. Hor egin behar genituzke etxe bizitzak babestuak. Orain esango duzue, gukek ez duela etxe bizitzarik eraiki nahi, gazteak aztuta uzen dituela, eta guk nahi ez duguna da arrisku zonaldetan eraikitzea. Arrisku handia edo ertaina guk koherentziaz jokatu nahi dugu. Guk uholde arriskuan dauden getxoko zonaldeak eraikinetatik libre mantendu nahi ditugu. Baina horrek ez du esan nahi, guk ez dugunik etxe bizitzek nahi gazteentzat. Nola nahi ere, babes ofizialeko etxeak bai, baina horrela ez. Hortik gure kontrako jarrera egoera hau salatu nahi dugulako. Lursail horiek ordu txarrean hartu zituen udalak. Zuek sortu duzue gazteentzako etxe bizitzaren arazoa, eta horren ondorioengatik guk ez dugu iritzi saldatuko. Zerbaitek, eskerrik asko. Joseba Arregi. Bueno, venía en pleno y explicar. Hirigintza eta araudi sektorialetan biltzen den konplexutasun guztia azaltzea hemen osoko bilkuran oso zaila da, adibidez, kontratu zergatik ezin ditugun egin. Baina nik uste dut alderdi positiboetan jarri behar dugula indarra. Getxok behar duena, etxe bizitzari dagokionaz, akordio politiko handi bat da. Eta gaur hemen gauden talde politikoen borondatearen mende dago. Gainentzako guztia, loriak, txoriak, erdiegiak eta beharrak zein diren badakigu. Aukerak zein diren badakigu. Hortik aurrera akordio politikoa eta dagokion espedientearen izapidetzea. Eta gainerontzean, badirudi
akordio politikoa posible izango dela. Eta horrek ekarriko du Getxok daukan etxebizitza arazoari konponbidea ematea. Eta nik balioan jarri nahi dut gaur aurkezten dugun hau posible dela PNV gutxiengo gobernuan zegoenean PSOE Euskadiko Ezkerrarekin egindako akordio baten ondorioz lortzen dela. Oinarrizko akordio politikorik gabe ezin da horrelako emaitzik jaso. Guk Getxo taldeari dagokionez. Ez naiz sartuko, gauzak ez direla egiak, akatsa daudela eta hor daude txostenak eta balidatu duten hainbat erakunderen txostenak. Bisesak, Eusko Jaurlaritzak eta bar balidatu dute proiektua. Gure proiektuaren oinarria ingurumenaz gain pertsonak eta gure herritarren beharrak dira, gazteenak eta nagusienak. Batez ere gaztei begiratzen diegu, haiek baitute arazorik handiena. Eta amaitzeko berriz eskatuko dizuet, mesedez aurkeztu ezazue zuen proiektu politikoa udal talde moduan Getxorako zer soluzio ematen diozuen etxe bizitzaren arazoari. Aurkeztu ezazue, 2 urte daramatzazue eta ez duzue deus aurkeztu. Kike Prada? Eskerrik asko. Uste dut nahiko argi hitz egin dugula, badago hor baldintza bat, hirigintza garapenean, argi utzi dugu eta ez dugu errepikatuko. Guk arrisku zonaldeak babestu nahi ditugu eta Getxon ondo ezagunak eta ondo zehaztuta daude. Eta dagokion erakundeak argi utzita. Eta, araudietan ez dut gehiegi sartu nahi, baina gauza bat bai komentatu nahi dut. Garrantzia baitu. 2008an jabari publiko hidraulikoaren araudian aldaketa bat eman zen. Eta hor, babes zonaldeak sartzen ziren, arrisku handieneko zonalde horietan, fluxu goreneko zonalde horietan, eta hain zuzen ere, Iturribarri hor dago. Sekulako uholderik txarrenak izan ditugu duela gutxi. Zer egin zuen udalak aste gutxitara? Babes zonalde hori zabaldu ordez, hainbat, funts pribatuen eskubideak zabaldu, eraikuntzarako. Eta horretarako, uholde arriskuan zeuden lursailak aukeratu zituen. Eta, promotoren eraikitzeko eskubideak babestu zituen. Hori egin zuen udal honek 2008ko ekainean. Eta mundu guztiak jakin behar luke. Baina ez da zer gertatzen, bakoitzak bere printzipioak ditu. Eta nork bere idealak ditu hirigintza garapenari dagokionez. Guk oso argi daukagu, zonalde horiek babestu beharra dago. Gertakari horiek oso larriak izan ziren. Herritarrentzat babes zonaldeak zabaldu ordez, eraikitze proiektu bat onartzea erabaki zuen, naiz zaharkitu eta egon. Eta dagoeneko ingurumenari begira zaharkituta dauden ereduari jarraitzen ari zaio. Zuek gai horrekiko ez daukazue sentsibilitaterik, argi dago, guk aldiz lehen etxe egiten dugu. Babes ofizialeko etxeak bai, baina ez arrisku zonaldeetan. Joseba Arregi. No, casi le correspondería más a mi compañero. Agian Txefori dagokio hori esatea. Argi esan nahi dut. Oso geldo eta altu esango dut. Uholde arriskuak dituzten guneak
eskumena duten erakundeek babesten dituzte. Eusko Jaurlaritzak uraren Euskal Agentziaren bidez babesten ditu, eta ez guk getxoren iritziak. Ez dira, zuk aipatu dituzun guneak eta lursaiak. Erabiltzen dituzuen hitzak ez dituzuelako behar bezala erabiltzen. Udal honek, uholdeak egon zirenean, batzorde berezi bat sortu zuen, uholdeak izenekoa, eta herritarrek bertan parte hartu zuten. Berriak asmatu dituztela ematen duten gauza hauen aurretik. Eta bertan erakunde guztiek hartu zuten parte, beste eremu batzuetakoak, herritarrek, eta bar. Eta premiazko proiektu bat onartu zen, eta horrela 24 milioi inbertitu ziren gobela ibaiaz gozatu alizateko gaur egun. Hori da, osoko bilkura honen isla da. Txefolanda. No sé si hablar de usted. Ez dakit usted edo tu erabili. Orain hitz egingo dut erantzuteko. Agin gero interpretazio txarrak egingo dituzulako. Josebak oso ondo azaldu du. Hau ez da irigintza zinegotziaren nahia edo kapritxo bat. Organo sektorial batzuk daude, eta horiek ematen dituzte, baimenak, baldintzak esartzen dituzte, nahita ez bete behar direnak. 2008 urtea aipatu duzu, eta urjabari publikoaren araudia aldatu zela esan duzu. Eta nik uste dut, nahaztu duzula arrisku handiko gunearen izendapena. Kontuz ibili behar gara, esan duzu, arrisku handiko gunea dela. Baina urjabari publikoaren araudia, 2008koak gehiago zehaztu zuen. Lehen bakarrik aipatzen zirelako 10, 15 eta 20ko abenidak. Hau da, metro karratu bakoitzeko euriaren zenbatekoa zegoenean. Eta hori aurre ikusten estatistiko bat da. Batez libratu garenez, 100 urteren buruan ez da beste bat egongo. Araudiaren baldintza zen, 2008koa. Nik ura kudeatzen hasi nintzenean, gainean jartzen zen lehentasunezko fluxua gainetik jartzen zen, eta hori zen egiten zen bakarra. Eta gune, eta arrisku handiko guneak esatea, nik errepikatzen dut, esaten dudana, baina zuk orain dela osoko bilkura batzuk esan zenuen, eta badakit asmo honez esan zenuena, polizia gunea. Eta polizia gunea 100 metro dira, ibilgutik. Baina 100 metro izan daitezke polizia gunea edo ez. Eta bertan uholde arriskua egon daitezke edo ez. Hori erlebearen araberakoa da. Izan ere, uholde arriskua egon daiteke 500 metrora dauden guneetan. Beraz, hitz egiten dugunean, garrantzitsua da, irizpidea kontuan hartzea eta zentzudunak izatea. Azkenengo saioan esan nuen bezala. Azkenengo legegintzaldia 2015koa da. Eta mendebaldeko kantauriko ur ibilguei eragiten dira horrek. Nerea Gijarrubia. Eskatu duzu, gero nahi baldin badu kike sartuko. Bale, EH Bildutik ezin dioguko egin etxebizitza sozialaren parkina egiteari edo handitzeari edo sortzeari. Baino gehiagotan egin baitugu eskakizun hori etxebizitza politika osoaren neurri bezala. Egia da baina, EH Bilduk askotan aldarrikatu duela etxebizitza sozialen parkearen sustatzaile nagusiena udala izan behar dela. Udala izan behar dela promotore nagusia eta ez enpresa pribatu bat horren sustatzaile izatea. Ez da etxebizitza sozial horiek ere iraungitze data eukitzea edo eta 5 urteko iraungitze data eukitzea. Izan ere, administrazioak bermatu beharko luke neurri hori denboran mantenduko dela, 25 urte igarota ere, getxostarrei etxebizitza problematikari aurre egiteko neurri egonkor eta integrala izango dela. Bai, motela astiro doa neurri horien egikaritzea, Getzoko herritarren beharrak baino askoz motelago dela uste dugu. Bestalde uste dugu ere neurri hori beste neurri batzuekin bezala martzan jarri beharreko politika baten parte dela. Gaur egun eta datozen hamarkadetan getxostarren etxebizitza arazoari aurre egingo dion etxebizitza plan integrala osatzeko. Plan bat zeinek herritarren etxebizitza eskubidea subjektiboa dela oinarri izango den. Eta noski horren
oinarrian ere badago apoaren berrikuspena. Apoaren berrikuspena ezinbestekoa izango delako etxebizitza politika bat osatzeko. Eta oraindik ere jarraitzen dugu Itxaroten apoaren berrikuspena gertatu arte. Gure herrian dauzkagun zonalde berdeak babestuko duen apo bat sortzeko, baita ere etxebizitza eskubide subjektiboa den apo bat eratzeko. Mila esker, beste norbaitek, Kike Prada, azkeneko txanda. Puente eta seko. Argi hitz egiten saiatuko naiz gobernu taldearen estrategia beti da nahastearena. Oso ondo ezagutzen ditugu arrisku mapak, udalerriko arriskuen mapak. Eta zuek ere oso ondo ezagutzen duzue eta badakizue zuek uholde arriskuak dela Iturribarren. Eta babes ofizialeko etxe bizitzak eraikiko diren gunean uholde arriskuak daudela. Eta ondo dakizue informazioa eskatu dugu eta badakigu ez duzuela behar izan uraren baimena polizia gunetik kanpo dagoela, baina ez da zuk esan duzun bezala. 2008an aukera izan zenuten gune hori handitzeko, baina sustatzaileen eraikitzeko baimenak onartzea nahiago izan zenuten. Orain nahi duzuena esan dezakezue, baina guk zilegi da gainera. Esan nahi dugu, ez dugula nahi uholde arriskuak dauden guneetan eraikitzea. 1988tik oso argi adierazten da. Ahal bada arrisku guneetatik kanpo eraiki behar da. Eta badakigu gobernu taldeak nola kudeatzen duen hori. Ahal bada ideia hori. Ez dut izan gogoratzen, baina aurreko urtean lurralde politikako sailburua etorri zen, eta Fadurako zubian, ez zen udaleko inor egon berarekin. Ez zen alkatearekin agertu, argazkiren batean, eta bertan esan zuen, uholde arriskuak dauden guneetan ez dela eraiki behar. Oso bitxia da. Hori izan zen, Faduran, Iturribarritik gertu. Ez dakitzer izan zen. Keinu bat, mezu bat, ez dakitzer izan zen. Baina zuek, badakizua, uholde arriskuak daudela hor. Ez dakigu, 10, 15, 20, baina hori horrela dela, badakigu. Eta guk eskubidea daukagu, hormigoia bertan ez eraikitzea defendatzeko. Ikusiko dugu zer pentsatzen duten uholde arriskurik handiena daukaten etxeetako biztanleek. Ikusiko dugu zer gertatzen da hormigoi gehiago jartzen zaienean gainean. Berdegune bat izan beharrean. Guretzat zentzudunagoa da berdegune bat egotea hor. Ikusiko dugu zer gertatzen den haiekin. Guretzat zilegi da gukek planteatzea bertan ez eraikitzeko. Conseguimos entre todos. Auzokideen elkarteek ere ekarpenak egin zituzten, eta zuzendari nagusiak hori onartu zuen. Onartu zuen, auzokideek, gobernu taldeak, eta egindako ekarpenek lagundu zutela. Denon artean lortu duguna, lortzeko. Uste dut hori ez dela bakarrik gobernu taldearen arrakasta bat. Denon artean egindako lana da. Babes ofizialeko etxe bizitzak bai, baina ez horrela. Uholde arriskuak dauden guneetan, etxe bizitzarik ez. Dituzun bi, gaindituta soberan. Beraz, inork ez baldin baditxo eskatzen, bosketara pastuko ginateke, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos kontra guk getxo. Beraz, honetzita geratzen da proposamena eta hurren gora batzen gara. 156 garren puntuan zuzen, 112 plaza ezabatzea kontabilitateko eta fiskalizioko erdimailako teknikari plaza bat sortzea eta kontabilitateko erdimailako teknikari lanpostu aldatzeko proposamena. Atxotaren proposamen hau da. Lehenengoak etxeko udalaren plantilla organikoaren 112 garren plaza ezabatzea. Bigarrena, kontabilitateko eta fiskalizazioko erdimailako teknikaria izeneko plaza bat sortzea, administrazio bereziko eskalan, azpi eskalan teknikoan. Hirugarrena, kontabilitateko erdimailako teknikaria lanpostu aldatzea ezaugarri eta ezaugarria bertan agertzen dira ezaugarri guztiak. Lanpostuen aldaketa berekin dakar indarreko lanpostuen zerrenda aldatzea eta aldaketa horrekin bat etorriz azalpen memoria dantzira. Indarreko horrekontuan jasota dago, horretarako horrekontu
zuzkidura nahikoa. Izan ere, 109. lanpostua zuzkiduta geri da berorren aurrekontuen plantillan, eta ez denez lanpostuaren ordainsari aldatu plantillan gordailutako zenbatekoa nahikoa da. Laugarren alkateari eskumen eman zaio bere kargoaz baliatuz, nahi beste neurri hartzeko erabaki hau eraginkortasunez bete dadin. Eta bosgarrena erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da jendeak jakin dezan. Mila esker, baetek hitza hartu nahi baldin badu. Paula, mia, parkatu. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, desde guk getxo... Guk getxotik, abstentzioa bozkatzea erabaki dugu arrazoi batengatik, eta arrazoia simplea da. Batetik, ulertzen dugu fiskalizazio arloan babesa behar dela, baina bestetik, pentsatzen jarraitzen dugu, arazo larria dagoela langileriari dagokionez. Hau da, lanpostuen valorazioa egin behar dela eta organigrama eguneratu. Hori eskatu da orain dela denbora asko, sindikatuen aldetik, eta badakigu akordioetara heltzen ari zaretela, akordio txikiak, uste dugu partxeak direla horiek, eta momentuz behar dugula valorazio hori abian jartzea, lanpostuak aztertzea urte askoz eskatu delako. Gaizki gogoratzen ez badugu, 2015 inguruan saiakera bat egin zen eta bertan bera geratu zen. Beraz, faltan botatzen dugu hori benetan abian jartzea, beharrezkoa bada talde guztiek eztabaidatzea hori batzorde batean. Eta aukera desberdinak proposatzea hori hobe da goiz egitea. Alde batzuekin akordioetara heltzea erraza dela ematen duelako, eta guk uste dugu arlo guztietan egin behar dela modu berean eta ahalik eta hoberen eta goiz egin dadin eguneraketa hori. Batez ere, gaizki gogoratzen ez badugu, 2016an aurrekontuen akordioan, EH Bildurekin ere aipatu zelako lanpostuen kontua, eta oraindik ezakigulako ezer horren inguruan. Abstentzioa bozkatuko dugu, behar hori dagoela ulertzen dugulako, baina formak ez direlako egokiak guretzat. Inazio Uriarte. Bueno, se ha explicado... Puntu honi dagokiona azaldu eginda, eta uste dut zalantzarik ez dagoela. Guk getzoren hitzaldia ikusita uste dut ez dagoela zalantzarik. Dagokion abala dago, sindikatoarena eta informazio batzordearena. Eta soilik erantzungo dut, puntu honi dagokiona. Ez dago jasota zuzenean, baina aipatu denez, erantzun beharra daukat. Lanpostuen valorazioari dagokionez, informazio batzordean azaldu da eta saltzen jarraituko da. Aurretiaz, lanpostuen zerrenda behar bezala egokitu behar dela. Hauze, urrat txikia da, lanpostu zehatz bat da, baina gehiago etor daitezke. Lan egiten goaz, fabrika batean lan egiten den bezala. Aldaketak ateratzen diren heinean, egokitzen dira. Bertan, agertzen da, bai, egokitzapen handiagoa egin behar dela, organigramari dagokionez. Gero, beste batzuk egingo dira, negoziazio mahaian sinatu dira, eta irailean aurkeztea espero dugu, edo bestela urrian. Lanpostuen zerrenda aldatzeko proposamenak ekarriko dira irailean edo urrian. Eta urrats horiek aurretiaz emango dira lanpostuen valorazio egokia egiteko. Aurreko lanpostuen zerrenda 1997koa da, zuzen ere. Eta lanpostuen valorazioan, behin aurretiazko urratsa eman da, lehenengo geruza dena, lanpostuen zerrendaren egokitzapena. Zikia bada ere, ematen ditugun urrats guztiak norabide horretan ematen ditugu. Horrela lanpostuen zerrenda egokituko da eta horrela lanpostuak behar bezala baloratuko dira. Ondo dago valorazioa eskatzea, baina horrez gain ondo dago gauzak azaltzen direnean entzutea, batez ere ikuspuntu teknikotik. Nik udaleko teknikoa dituek esandakoa errepikatzen ari naiz, eta haiek hori esaten dute, hori nabarmentzen dute eta ondo justifikatzen dute. Nik espero dut denek ulertzea, orain ulertzen ez badugu, etorkizunean ulertzea. Eta etorkizun hurbilean ez bada, etorkizun ertainean. Espero dut ez itxaron behar izatea etorkizun urrunera.
lanpostuen zerrenda oso garrantzitsua da lanpostuen balorazioa egiteko. Lanpostuen balorazioa egingoz bagenu, edo egingo bagenu, lehenengo zerrenda hori behar bazala eginda eta egokituta ez badago, egiten dugunak ez dauka zentzurik. Egokitzapen batzuek, lanpostu gehiago hartzen dituzte barne, kasu honetan bakarra ekartzen dugu eta memoria justifikatiboan ondo azaltzen da kontu hartzailetza sailearen eskaera eta langileria sailaren txostena. Izan ere, denbora asko lan egin dugu hori betetzeko eta beste lanposturen bat ekarriko da ona solte. Geroago, pakete txikiak aurkeztuko dira eta noski, organigraman lanpostu asko daude, lanpostuen zerrenda ia osorik, baina horrez gain sinatu diren akordioak eta informazio batzordean aurkeztu direnak hori sinatu ostean, saio desberdinetan eztabaidatu ondoren, lanpostuen zerrenda aldatzeko proposamenak ekarriko dituzte osoko bilkura. Eta espero dut guk getxok hausnarketa sakonagoa egitea. Balorazio ona egiteko. Ulertzen baduzu, botoa positiboa izango da, baina horrela ulertzen ez baduzu, abstentzioa izango da bozka. Azalpen hau eman behar izan dut, ez dauka lotura handia bozkatuko dugun puntuarekin, baina guk getxoko bozeramaileak hori aipatu duenez abstentzioa justifikatzeko eta alde ez bozkatzeko, nire burua behartuta ikusi dut, hori berriz azaltzera. Eta behar den guztietan azalduko dugu. Batzuetan orduak ematen ditugu hori azaltzen, baina ordu gehiago egon behar bagara, gehiago egongo gara eta foro gehiagotan hori azaldu behar badugu, egingo dugu komedigarria delako denok ulertzea, emaitza ona izateko. Muchas gracias. Esker, beste norbaitek? Hola, Mieba. Bai, eskerrik asko. Bueno, la reflexión ya la tenemos hecha, otra cosa es... Hausnarketa eginda dago, baina erabaki dugu abstentzioa bozkatzea. Izan ere, eztabaidatu genuen talde bakarra ez dakit, baina eztabaidatu zuten gutxienetako bat izan ginen. Funtzioak eta osagai espezifikoaren inguruko galderak egin genituen. Orain esatea, hausnarketa sakonagoa egiteko, ez dakit alderdien araberakoa da egiten den hausnarketa eta ateratzen diren ondorioak, baina kasu honetan abstentzioa bozkatuko dugu, hausnarketa hori egin dugulako informazio batzordean eta uste dugulako oraindik ere partxe bat delako. Badakigu behar hori dagoela eta ulertzen dugu hau egitea, baina guretzat ez da modurik onena. Uste dugulako lanpostuen balorazioa egin behar dela. Ematen du, arlo batzuetan lehenago egiten dela eta besteetan beranduago. Asko gustatuko litzaiguke jakitea noiz helduko den lanpostuen zerrendaren balorazioa edo egokitzapena. Tokiko erakunde autonomoei dagokienez. Urte asko eskatu dutelako adibidez Euskaltegian. Beraz, espero dugu behar bat dagoen bakoitzean ona ekartzea eta beti modu berean egitea. Hemen eskatzen da arlo batetik eta gaitu eginda. Espero dugu eskatzen duten langile guztiekin gauza bera egitea. Izan ere, horretarako dago udala. Sortzen diren behar eta arazoei aurre egiteko. Eta langileriaren kontua askotan aipatu izan da. Ibon Rodríguez? Bueno, bitziaz portatu daiteke, baina gukek esan duenarekin nahiko ados gaude, naizta baiezko bozka emango dugun. Eta baiezko bozka emango dugu bi arrazoi nagusiengatik. Batetik sindikatu guztiek ontzat eman dutelako aldaketa hau, aldaketaren zentzuarekin alde egon gaitezkelako, eta nolabait ere onartzen dugulako akordioa egin genuela, eta guk akordioak egiten ditugula, gustatzen zaigu akordioa betetzea, akordioa egin genuela eta 2016 urtean hainbat aipatu inda, eta akordio horretan aipatzen dela lan balorazioa, eta onartzen dugu ere akordio horretan data batzu jarri bat ziren ere, denok onartu behintzat akordio hori sinatu genuenak, esaten genuela data horiek zirela, orientagarriak pizkat akordioa abiarazteko. Baina egia da ere, luze doala orientagarritasun hori. Oraindik akordioa ez da erdietzi, oraindik ez da lortu. Egia da, Inazio, esaten duzun bezala, batzordean luze azaltzen zegizkigula gauzak, baina luze azaltzeagatik gauzak ez doa zarinago.
agian igual batzorretan egin behar da gutxiago hitz egin, eta gero negoziazio mailetan edo beste eremu batzuetan sindikatuekin balorazio horri egitea eta behingoz balorazio egitea. Eta egia da ere guk balorazioa eskatu genuenean, udal langileen balorazioa eskatu genuela, inusente pizkat izan ginela, pentsaten genuela hortze sartzen zirela be udal erakundetako langileek, eta hemen gogora ere ekarri nahi genituzke, udal euskaltegiko langileek hoiek ere balorazioen zain daude, hoiek ere beraien eguneraketaren zain daude, eta aldiz ikusten dute zenbat RPT aldaketak egiten direla hainbat erakunde autonomotan, edo kasu honetan egiten dela lanpostu baten aldaketa, eta beraiei etzaiela kasuek egiten. Honekin esan nahi dugu, baiezko ematen dugula, akordioak betetzea gustatzen zaizkigulako, baina gure pazientziak ere badauka muga bat, eta ez dakin oraino helduko zaigun muga, baina muga hori agortzen ari zaigu. Momentuz, eta sindikatuek baiezko eman diotelako aldaketaren zentzuarekin ados gaudelako, eta oraindik muga agortu ez dalako baiezkoa emango dugu. Baina guztiz ados gaude, udal honek balorazioa behar du, balorazioak ekarriko liokelako antolaketa hobeago bat, eta balorazioak ekarriko liokelako udalari egiten diren injustiziak, udal euskaltegiko langileen alekuko, ez diela egingo. Eskerrik asko. Esker, beste norbaitek, bestela bosketara joango ginateke. Beraz, proposamenaren alde, sozialistak, jeltzaleak, EH Bildu eta Ciudadanos sostentzioak, guk Getxo eta Alderdi Popularra, beraz honetxita geratzen da puntua, eta urrengora partzen gara, eta 47. puntura zuzen, 2016 urteko kontu orokorraren onespenaren proposamena. Jaskere jauna. Batzordearen proposamen hau da, Getxoko udalaren kontu orokorra honestea 2016 urteko ekitaldikoa da, eta lauguna ona udalaren berarena eta lau erakunde autonomuenak eta Puerto Deportivo Labra Getxo S.A. deritzan batzuarena. Kontu orokorra eta edukiak herri kontu euskal epaitegiari igortzea Bizkaiko Lurralde Historikoko toki erakunden aurrekontui buruzko abenduaren piko 10/2003 Aragoek 73. artikuluko 5. paragrafoan dionarekin bat datorrela. Pedro Andrade. Eskerrik asko alkate jauna. Kontu orokorra da politika egiteko modu baten islada, eta zenbakitan islatzen da gobernu taldeak nola lan egin duen gure udalerrian, eta ez Gasteizen koldo. Herria aipatu dugu, eta Getxo da, baina ez dakit zein gaizki egin genuen, galtzaileen alderdi batek irabazi zintuztelako bertan. Ez gaude ados udalerriko kudeaketarekin, 2016ko kudeaketarekin hain zuzen ere. EH Bildu eta EAJaren arteko akordioa islatzen da hemen, eta ezker erradikalaren gana bira egiten duenean, olerako gauzak gertatzen dira. IPCA negatiboa zen eta gogorarez nahi dugu, 2016an, tasak igo egin zirela akuariumarena, gizarte zerbitzuen tasak, udal jabari publikoa okupatzeko tasak, ibilgailuak leku publikotatik kentzeko tasa, musika eskolako tasak, aipatu egin dugun bezala, Sagrado Corazon edo Jesusen bihotza egoitzaren tasak, eta bar, lehen esan dugu eta orain errepikatu nahi dugu. Ez da beharrezkoa zergak oro har igotzea, dirua gastatzeko gai ez bagara. 2015an, 50 milioiko soberakin esan zuen udalak. Eta beraz, ez da beharrezkoa zergak gehiago igotzea eta biztanleak itotzea. Izan ere, dirua biztanleen poltsikoan egon behar da. Eta gastuen kapituluan, kontu orokorrean, honestera ekartzen duzuena, horrekontu bat aurkeztu zenuten eta 186 gastatzen zen langilerian eta gastu korronteetan, eta hori udaletxea ireki gabe. Osoko bilkura horretan kreditu gehigarriak onartu ziren, eta ustez berritzaileak izango ziren, hobekuntzak egingo ziren, eta zenbait inbertsio ere bai. Urtebete luze pasa da, eta ikusi dezakegu kreditu gehigarri horiek ere ez direla bete. Atzo, esan genuen, orain dela urtebete onartu zen, etxebizitza utzen errolda ez dela egin. Igogailu bat egingo genuen, eta ez da egin. Udala Portu Sarrean daukan etxe bat
lehengoratuko zen eta ez da egin, onartu egin zen nekazaritzaren sektorea sustatzea eta ez da egin, gobela polikiroldegia hobetzea onetsi zen, gobela hobetzea, edo kirol ekipamenduak hobetzea 5.000 euroengatik, ez dagoela politika, ez dagoelako pilota egokirik kiroldegian, Álvaro Laguna. Beste hainbat gauza argiteriarekin lotutakoak adibidez ere ez dira egin. Aurrekontuan, esan zen, 209.000 euro gastatuko zirela eta bakarrik 21.000 gastatu ziren. Horrez gain, OHZ eta ordaintzeko laguntzak emango zirela esan zen eta ez dira eman. Esan zen, 6.000 euro gastatuko zirela, lursaiak erosteko, eta ez dira gastatu. Eta hori kontu orokorrean dago. Eta lursail publikoak gastatzeko esan zenuten diru hori, ez da gastatu, beraz hori kontu orokorrean dago. PMS hornitzeko 2 milioi baino gehiago gastatuko zirela esan zen, eta ikusi dugu diru hori antzokian edo kulturetxean gastatuko dela, eta kiroldegian ere bai, fadurakoan nahi zuzen ere. Horrez gain, polita da, etxebizitza politika aipatzea eta bapatean ikustea 2016an, eta 2015an ere ez dela egin etxebizitza sozialik hemen Getxon. Eta ez da ezer aipatu horri buruz. Baimen eta kreditu asko ematen ditugu etxebizitza egiteko eta etxebizitza hitzarmen hori ez da bat ere garatu. Polita da hitz egitea paperean dena dago ondo eta kontu orokorrean zenbaki guzti horiek sartzen dira. Oso politak dira eta orain kontuen auzitegira aurkeztu nahi dizkiezue. Eta zer esango du? Ez duzuela aurre ikusitako ezer egin. Kontuak ondo daude, ondo diseinatuta daude, ondo idatzita, baina horrek islatzen du, zein den zuen kudeak eta ez duzu ezer egin eta ez duzue egingo. Beraz, ez dugu alde bozkatuko. Inazio Uriarte, tiene la palabra. Eskerrik asko, arratsalde guztioi berriro. Bueno, he escuchado un mitin del Partido Popular aquí. Se me hace muy difícil decir todas y cada una de las... no sé. Es que no sé cómo calificarlas, Eduardo. Igual me ayudas a calificarlas tú. Inexactitudes o algo, no sé. Viviendas. ¿Cuántas? Inexactitudes. No, voy a ir con una, por ejemplo. El ascensor del Puerto Viejo. El ascensor del Puerto Viejo, el presupuesto del 2016 lo que habilitaba es el estudio. Pero es que este año tú has aprobado que se haga el ascensor este año. Estamos hablando del año pasado. A ver. Silencio. Es que... Recuerdo... Gogorarazi nahi dut. Pertsona bat dagoela hitz egiten, eta mesedez, arren eskatzen dizut, ez mosteko. Ez zaituzte moztu, beraz, errespetua eskatzen dut, eta mesedez, ez sortu beharrezkoa ez den, eztabaida txandak ditugulako. Beraz, mesedez, errespetatu txanda daukan pertsona, eta gero, zuk hitz egin ahalko duzu, eta nahi duzuna esango duzu. Beraz, mesedez, errespetatu eztabaida antolatuta dagoen bezala. Udal araudi organikoan ezarrita dagoen bezala, inzuzen ere. Banan aipatzen baditugu. Kontu orokorra azaltzeko denbora agortuko dut, eta ez dut nahi. Nabarmendu nahi dut, Andradek moztu nau, baina esan nahi dut, hain zuzen ere, aipamen guztien artean, igogailuaren kontua, harrigarria da, izan ere, parte hartze prozesuaren ondorioz, 2017ko aurrekontuetarako egindako prozesu horretan onartu egin dela hori. Izan ere, aurreko urteko aurrekontuan onartu zen, azterlana egitea eta aztertu zen, eta egin zen. Gainera, administrazioetako langileek eurek egin zuten. Hain zuzen ere, azpiegituren arloko langileek, eta horrela, udalak diru aurreztu zuen. Horrela, egin zen. Ez genuen kanpoko kontrataziorik behar, udaleko langileek egin zutelako. Eta aurten, parte hartze prozesuaren ostean, onartu eginda. Eta parte hartze prozesu horren ondorioa izan da, Alderdi Popularra horrekin bat egitea. Eta hori aurten onartu da, ez aurreko urtean. Eta hori da bakarrik adibide bat. Baltsutasunak. Hori gezurrak dira. Baina ez dut denbora agortu nahi, esan dudan bezala. Beraz, beste txanda batzuk erabili beharko ditut, agian denbora izango dut. Zaiatuko naiz, kontu orokorra bakarrik azaltzen. Kontu orokor erreala, eta ez Alderdi Popularraren mitin politikoa azaltzen. Ohikoa da Alderdi Popularraren aldetik
honakoa egitea. Eta ez du merezi esan dudana baino gehiago azaltzea. Kontu orokorraren balorazioa egiten dugu udalean eta 3 argibide eman nahi ditut. Kontu hartzaile nagusiaren txostenean adierazten den bezala, kontu orokorrak erakusten du finantza egoeraren islada. Eta 2016 garren urteko aurrekontuaren emaitza. Bigarrenik, alkateak aurkezpenean gogorarazi duen bezala, tokiko erakundean araudian esaten da, kontu orokorra honestea dela, funtsezko egintza bat kanpoko kontrol organoentzat. Beraz, onartzen da, gero kanpoko kontrol organoei erakusteko eta horrela hobeto fiskalizatzeko edo dagokion bezala fiskalizatzeko. Ez da beharrezkoa bertan jasotako jarduketekin bat etortzea. Hori sustatzen duenak egin behar du. Eta 3. 2016 garren urtean, kontu orokorraren memoriaren 25 puntua kontuan hartu behar da, non arau kontableak barnean hartzen diren, bertan esaten da, ez dela aurreko urteetan bezain homogeneoa izan. Hala ere, nola ez, esfortzua egin dut, zifra adierazgarrienak ekartzeko. Aipatutako salbuespenak izan ezik. 3 puntu horiek azaldu ditut, hobeto ulertzeko. 2016ko kontuak erakusten du, kudeaketa ona izan dela. Batez ere, eraikuntzetan eta azpiegituretan, hau da, inbertsioetan. Oraingo maileguak 100 baino gehiago murriztu egin dira, eta beraz 2016rako udalak kudeatutako diru-sarrerak zeuden moduan mantentzen dira. Eta beste administrazio batzuen transferentziaren bidezko diru-sarrerak ere handitu dira. Beraz, konprometitutako zerbitzu guztiak behar bezala eman dira. Eta horrela, hurrengo ekitaldietan posible izango da udal zerbitzuak ondo eta dauden moduan ematea. Prestazio batzuk hobetu dira, eta aho batez onartu dira horietako batzuk, etxe bizitzari dagokionez, azpiegiturei dagokionez, eta ekipamendu berriei dagokionez. Eskerrik asko. Esker zuri, zerbaitek. Edor Andrade. Gracias, señor alcalde. Vamos a ver. Mi esker alkate jauna. Inaxio, nola boskatuko dugu honen alde? Esaten balin baduzu, kudeaketan municipal ona islatzen duena, guk ezin dugu hori aurren alde bozkatu. Eta nola erantzun? Puntu bakoitzari erantzun, ez? Zergak jo dituzue 0,86 batean? Bai edo ez? Etxe bizitzan inbertsiorik egin duzue? Ez. Etxe bizitza sozialik eraiki duzue herrian? Ez. Ibioi ordaintzeko laguntzak aplikatu dituzue? Ez. Oso erretza da, hartu paperak eta esan zer dan egia eta zer dan gezurra. Eta ez dauka zerikusirik eta ez itzazu terminoak nahasi kredituak onartzearekin edo ez. Guk kreditu gehigarri askoren aldeko bozka eman dugu aurten, baina plenoan esan nuen onartu zenean. Horrek ez du esan nahi urren urtean ez balin baduzu betetzen, nik edo nire taldeak hemen jarraitzen balin badut, ez gerala kexatuko. Guk paktu bat egiten balin badegu eta ez balin bada betetzen guk kexatu egiten gara. Beste batzuk isilik gelituko gira, baina gu ez. Urren urtean, hemen onartutako gauzak exigitu egingo dizkizut. Guk onartzen duguna exigitu egiten dugu, baina gauza batek ez du besteak kentzen. Nik kreditu gehigarri bat onartuko dizut, gauza batzuk egiteko, eta ahalegin guztiak egiten ditugu zuek etxe bizitzak eraikitzeko, baina gero exigitu egingo dugu zuek etxe bizitza horiek eraikitzea. Portu Zaharreko igogailuarena onartu dela urten, bai, eta horren urtean eskatuko dizut, eta ez balin baduzu egiten exigitu egingo dizut. Ze gauza horiek, inbertsio horiek onak dira herriarentzat. Adibidez, etxebizitzak finantzatzeko esan duzu, baina ez duzu etxebizitzarik egin. Eta ni hori esatera nator ona, udalerriaren kudeaketa egokia islatzen omen dute kontu horiek, nik ez esko boska emango diet. Ignacio Uriarte. Eskerrik asko alkateana, arratsaldean guzti berriro. Riesgo de... Ez nuke nahi rifirrefe batean erori, baina, ez dugula obretan ezer egin, 10 milioi eurotan igo da aktibo osoa, 9,9.
kontu orokorrak bai islatzen du. Eta horren erdia, esku hartze bakarrean. Zer dagokionez, 2006ko apirilean, tasen eguneratzea onartu zen. Eta portzentaje handi batean, eta esango nuke musika eskolakoak kenduta, eta behar bada zarren egoitza, bete-betean 2007 urteari eragiten diote. Beraz, ezin dute islarik izan 2006an. Beraz, ez dakit non ikusten duzun, zuk 2006an isla hori, guztiz ezinezkoa da hori gertatzea. Islarik baldin badu, ia guztiz 2017an izango du bere isla. Eta hala zetorren zirriboroaren aurre proiektuan. 2006an ez. Beraz, horrekin, ezestatu dizut 150%. Eta zuk esaten duzuna, hain dago zehaztasun faltaz josia, hain da faltsua, zuk egiten dituzun kontzeptu eta zifren arteko lotura horiek, normalean hori egiten duzu. Zergana ezinezkoa da, zergak eta tasak eguneratze hori, naiz eta 9 urtez egin ez ibilgailuen kontu ura salbu, ia 10 aldi batean izoztuta egon baitziren, eguneraketa batzuk egon ziren, baina kopuruari dagokionez 2017an izango dute eragina, 2016an ez. 2017koa etortzen denean, orduan esango didazu, baina 2016koan ez. Non eta atal txiki batek eragina baduen, tasaren baten kasuan. Beraz, esaten ari zarena ez dator bat errealitatearekin. Esateko gogoz zaude, badakit esateko gogoz zaudela eta esan beharra daukazu, baina itxarantzazu urte bat, hala dela uste baduzu, eta ikusiko dugu errealitate hori zein dan, eta datu errealekin kontrastatuko dugu. Edo Andrade, azkeneko txanda. Musika eskolarenak bai eragin dio kontu orokorrari, eta zerga pilo batek bai izan dute eragina. 9 milioi inbertsioetan antzokian eta kulturren, zer beste lan hasi duzue herrian, segazu bat? Herrian zehar ibiltzen naiz, eta ez dute, han eta hemen partxeoren bat, edo, auditeria apurtzen denean egindako lanen bat, antzokia eta kultur. Eta PMS-ren diruarekin gainera. Nik ez dut beste lanik ikusten herrian. Antzokian, 55 milioi daramatzagu. Behar bada zerbaitek ies egiten dit, txikiriaren batek, baina hola, obra, hau beraz polita indegun hau, horrelakorik, ez zait etortzen burura, ez du ezer ikusgarrerik egin. Beraz, 9 milioi euro, horiek izango dira, esango didazu, nun, kontuetan islatzen omen dara, baina nik ez dut ikusten. Udaletxea geldirik dago, ez daukazue kudeak eta ahalmenik. Baliabideak ematen dizkizuegu, talde batek besteek, eta etzaratek gai kudeaketarik egiteko. Eta, seguru orain pixkat pila jartzen duzuela urrengo hauteskundetan igarri dadin, baina orain arte geldirik egon zarete, zorte honeko izan zarete, babes eman dizuegula, baina jentzean ez. Nerea Ijarrubia. Alderdi Popularraren joko hori bazter batean utzita, udal gobernuaren iritziarekin ez gaude erabat ados, bai, uste dugu kudeak eta hori hobegarria dela erabat, izan ere uste dugu kudeak eta on bat ez dela aurrikuspena betetzen ez duena, zalantzarik ez dago horretan, kudeak eta on bat da aurrikusten duen hori alik eta hartziki betetzen duena, egon daitezkeen ustekabeak ahaztu gabe noski. Baina aurrekontua hitza berasaten duena, baino gehiago da plangintza bada azken finean, egingo denaren deklarazioa, herritarrei egiten zaien promesa, eta uste dugu 2016ko udal gobernuaren kudeak eta ez dela erabat zuzena izan ere hor ditugu datuak, aurreikuspen ekonomikoa egin, plangintza egin, eta erabat ez delako bete. Getzostarrean 8.240.000 euro ez dira getzostarren bizi baldintzak hobetzera bideratu. Ez dira getzostarren bizitzetan berreinbertitu. Eta uste dugu horrek aditzera ematen duela, kudeak eta hori hobegarria badela eta hobetzekoak badituela. Egin duzuen aurrikuspena, ezekusioa, kudeak eta ez delako erabat zuzena edo behintzat ez du emaitzik onena izan. Bitartean, asko dira getzostarrok izaten jarraitzen ditugun behar izanak,
izan adibidez gure herriko auzoak edo Getxoko zerbitzu nagusiak batuko dituen barruko autobus bat, auzoak dinamizatzeko espazio kulturalak, edo etxe bizitza eskubidea bermatuko dituzten neurriak. Zorraren amortizazioa betetzen ari da, baina ze sortu zuen zorra noski handikeri batek, ez da? Oraindik ere epeak betetzen ez duena. Ez dago alokairuzko etxe bizitza nahikorik, ez dago gune soziokulturalik auzoetan, Aldapan edo Zubiletan edo Santanan, Usategi parkea oso egoeratzarrean dago, eta Usategi kafetegia itzita. Oraindik ere konponketa beste batzuen kargura utzi usteko nahia dekozue. Aurrekontu osoaren 110% ez duzue inbertitu, eta esan bezala hori ere zuen kudeaketa eta aurreikuspenaren zeo zer kale egin duenaren adierazgarria badela uste dugu. Esker beste norbaitek. Bosketa pasten gara beraz. Ez proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, abstentzioak, EH Bildu, guk Getxo eta Ciudadanos kontra, Alderdi Popularra, beraz, honetxita beratzen da proposamena, eta hurrengora pasten gara. Egintza obrak eta zerbitzuak eta ingurumenaren esparruaren barruan, eta 58. puntuan, udal ondasunen eta eskubideen inventarioa, 2008ko abenduaren 31 begira, aldarazita honesteko proposamena. Eskari jauna. Batzordearen proposamen hau da. Getxoko udalaren 2008ko abenduaren 31ko udal inventaria honeste arantzituako zedean asaltzen diren baldintzetan. Bertan daukazue inventarioaren laburpen kuadroa. Bigarrena, Estatuko Administrazio eta Bizkaiko Foru Aldundiari erabaki honen eta honetzi den inventarioaren berri ematea. Eta hirugarrena, alkatetza udalburutzari almena ematea erabakio betetzeko behar diren xedapen guztiak eman ditza. Honen inguruan norbaitek hitza hartu nahi baldugu dugu, estela bosketara pastuko ginateke, proposamenaren alde, Alderdi Sozialista, jeltzaleak, abstentzioak, guk Getxo, EH Bildu, Ciudadanos eta Alderdi Popularra, beraz, honetxita geratzen da proposamena, eta pasatuko ginateke mozioak eta interpelazioetako esparruan 159. puntura zuzen, Partido Nacionalista Vasco, Euskal Jeltzaleak eta Euskal Herria Bildu udaltalde elkarrekin batean rokestuako mozioa, Altsazuko gazteen kontra fiskaltzak egin duen eskaera. Oier Iturralde, zure da hitza. Bai, eskerrik asko, arratzaldeo guztioi. Joan zen urriaren 15ean, Altsazuko taberna batean gertatutako egitateen aurrean, non bi guardia zibil eta haien bikoteak zauritu ziren, zein gertaera hauetatik eratorri diren ondorioak ikusirik, Getxoko udalak bakearekiko eta elkarbizitzarekiko bere konformezua berrezten du, eta erabateko desadostasuna agertzen du, aztertutako egitateak terrorismotzat kalifikatzearekin. Gazte auzipetuei neurrigabeko zigorrak ezarri baiti zaizkieke. Hilabete hauetan zehar, makina bat izan dira Euskal Herri osoan izan diren elkarretaratze, manifestazio eta mota guztietako ekitaldiak, zeinetan pertsona, eragile zein instituzioek auzi honen baitan ematen ari den izugarrizko proportzionaltasun eza salatu dute. Epealdi honetan, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako instituzio nagusiak, tartean Nafarroako parlamentuak zein Eusko Legebiltzarrak, argi esan dute gertatuak ezin direla terrorismo ekintzatzat kalifikatu. Kode penalaren 573. artikuluaren pean, eta ondorioz, Nafarroan instruitu eta epaitu beharko litzatekela. Orain gutxi ere, Madrileko Gorte Orokorretako 74 diputatu zein senatarik, Europako Parlamentuko 52 diputatuk eta Euskal Herriko 83 alkatek, auziarengatik euren kezka agertu dute. 2017ko uztailaren 4an, jakinda, zein eskaera egin duen Estatuko Fiskaltzak auzipetutako gazteentzako. 62 urte eta 6 hilabeteko eskaera gaztetako batentzat, 50 urte 6 gazteentzat, eta 12 urte eta 6 hilabete 8-garrenarentzat. Zuzenbidezko estatu batean onarte zina litzatekeen neurrigabekeria. Guzti honengatik, Getxoko udaleko osoko bilkurak honakoa onartzen du. Getxoko udalak erabateko desadostasuna adierazten du fiskalaren zigor eskaeren aurrean, eta kezka handia adierazten du gertaeren bilakaerarengatik, kasua neurrigabekeria eta bidegabekeria onartezin batera heldu dela ikusita.
Getxoko udalak konpromiso irmoa adierazten du elkarbizitzarekiko, justiziarekiko eta pertsona guztien giza eskubideen errespetuarekiko. Zuzenbidezko estatu demokratiko baten berezko printzipioak direlako, eta adierazten du, kasu hau inguratzen duen neurrigabekeria, normaltasun eta elkarbizitza demokratikoen aurkakoa dela. Azkenik, Getxoko udalak Nafarroako probintzia auzitegiaren motivazioa babesten du, egitateak terrorismotzat kalifikatzeko zantzuak ez daudela dioenean. Eta beraz, berresten duenean, Altsasun joan zen urriaren 15ean gertatutako egitateen izapideak egiteko eta apaitzeko eskumenak Iruñeko epaitegiena izan behar lukela. Mila esker. Beste norbaitek. Raquel González. Muy buenas tardes a todos. Arratsaldeon guztioi. Zigor kodearen 573aren artikuluak argi uzten du bai horri terrorismo ekintza dela. Dio, besteak beste terrorismo delituak izango direla, bizitzaren edo integritasun fisikoaren kontrako delituak, edo beldur egoera bat eragiteko gertaerak. Norbaitek jipoitzen bazaitu Guardia Zibila edo familiakoa zarelako hori terrorismoa da. Mozorrotu dezakezue tabernako borroka bat balitz bezala, baina ezin duzu ez zeuren mesedetan aldatu. Eta Alderdi Popularraren esku dagoenean gauzai bere izena emango zaie. Hau terrorismo delitu bat da, eta hala errepikatuko dugu behin eta berriz. Gazte batzuek euren legea ezartzen saiatu ziren, euren herrian edo euren jaian zeudela pentsatuta, baina bapatean terrorismo delituaren aurrean aurkitzen dira. Eta hor laguntza eske hasten dira. Ez da borroka bat, ez da gatazka txiki bat. Beldurra eragiteko saiakera bat. Pertsona hoiek Altsasun bizi dira eta euren herrian eta euren jaietan zeuden. Eta hori ez ulertzea eta bortxa ekintza muturreko bat delitu soil gisa bihurtzea ez da egokia. Terrorismo gisa juzkatu behar da. Beste gauza batzuk ere horrela mozorratu nahi dituzue. Baina ez duzue lortuko. Egoitza bat erasotzen denean terrorismo izango da. Eta institututako patioetan presoen alde agertzera behartzen direnean gazteak hori ere terrorismoa izango da. Eta gauza horiek guztiak argi uzten dute, bigarren puntuan adierazten duzuen normaltasun demokratiko horretatik oso urrun daude. Ez naiz harritzen horrelako mozioak aurkeztea EH Bilduk, baina zer bilatzen du EAJak horrelako mozioekin, zen normaltasuna eta bizikidetza demokratikoa ez hori argi dago. Behar bada Bilduri konpentsazio bat eman, PPrekin egindako hitzarmenengatik gehiegi haserratu ez daitezen. Baina nik EAJari animatuko nioke gure gana hurbiltzen jarraitzeko. Aurreko puntuetan etxe bizitzaz mintzatu gara, edo zugazarte konpontzera 8 milioi bideratzeko, edo lehengo hilean onartu bezala komun sare bat jartzeko. Alegia, herritarren bizitza kalitatea hobetuko duten neurrietan lan egiteko prest gaude, horretan jarraitzeko horrek ekartzen baitu zuek mozio honetan eskatzen dituzuen normaltasun eta bizikidetza demokratikoa. Enrique Olaso. Eskerrik asko arratsaldeon guztioi. Argi dago Altsasun gertatutakoa ez dela onargarria. Oso argi daukagu, mozio honek ez du horretaz hitz egiten. Salatu eta epaitu behar dira gertaera horien moduko horik berriro gerta ez daitezen. Hori argi dago. Biolentziaren kultura nahiko sartuta dago eta kostatzen zaigu eta kostatuko zaigu alde egitea horretatik. Baina kontu zibili behar da lasterbideekin, atajorik ez du balio honetan. Dena ez da terrorismo, dena ezin da izan terrorismo.
gorrotoa batu egiten da proportzionaltasun ezarekin, eta argi dago kasu honetan proportzionaltasun eza itzela dagoela. Hada, neurria dira guztiz onartezinak. Eta gorrotoa eta proportzionaltasun eza batu egiten badira, azkenean irabazi egiten duena zein da, biolentziaren kultura. Eta ez gara ateratzen honetatik. Eta hori da, nola edo ala, aurrera pauso itzela eman behar duguna, eta guk uste dugu mozio honek egin nahi duena. Horregatik emango diogu baiezkoa. Giza eskubideak ez dira betetzen, ez dira hobetzen lasterbideekin eta tajoekin. Giza eskubideak behar dute guztion konpromisoa. Justiziak behar du guztion konpromisoa. Behar du elkar lana, hitz egitea, adostasunetara heltzea. Eta gauza bera gertatzen da, adibidez, elkarbizitzarekin. Honetarako aurrera pausoak eman behar dira, eta gure taldeak hori egingo du. Hemendik aurrera pausoak, honi baiezkoa eman, argi dago igual testuan, jarreretan, hobekuntzak egon aldirela, bai, saiatuko gara, egingo dugu. Baina dena ez da berdina, dena ezin da izan terrorismo. Esker, Teresa Escalante. Gracias. Arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi. Bueno, kezkatzen gaitu alde batetik botere judizialean esku hartzea eta plenu honetara ekartzen diren mozioak sinesgarritasuna kentzen dutela. Sinesgarritasuna kentze horrek azken batean erabilera partidista bat dauka atzean. Pablo Iglesiasek duela gutxi esan zuen gertakari hauek ez zirela terrorismo. Eta handik minutu batzuetara onartu zuen ez zuela autoa irakurri ere egin. Eta zer esan, sesko politiko argia duten elkartze batzuk. Eta, justizia eta erreparazio bilaketaz aldentzen diren intentzio batzuk dituztenak. Eta, terrorismoa zer dan ez da auzi honen ardatza, eta, alderdi popularrak aurratsaldean eman digun lesio praktiko horretan zerikusirik izan gabe, guk uste dugu Guardia Zibilak eta euren bikotekideek Altsasuen iazko urrian hoiei emandako erantzuna zuzenbidetik urrun daudela eta zentzumenetik ere. Eta objektibotasun eta inpartzialtasun zen dela. Eta susmo hipotesitan oinarritzen dela. Eta ez du entzuten lekuko garrantzitsuen esana. Zuzenbide penalaren bermeetatik urrun daude eta epaile naturala bazter uzten du. Hori Nafarroako epaitegietakoa beharko litzateke. Beste alde batetik, deigarria da zein hotza den mozionen idazkera. Lehenengo parrafoan adibidez gertatutakoa omen zen, bi guardia zibil zauritu izan omen ziren. Eta badirudi ausazko kontuak liratekeela. Eta horren kontra jartzen ditu, auzipetutako gazteak. Eraso fisiko ez gain, askatasun eta eskubide publikoen kontrako erasoa izan zen. Eta gorroto delituak dira. Eta hor sektarismoa eta intolerantzia adierazten ditu oraindik Euskadin eta Nafarroan bizirik daudenak. Ospa eta alde hemendik mugimenduetan islatzen direnak besteak beste. Guztiarekin ere, zioaren espirituarekin ados gaude, beraz, aldeko bozka emango diogu. Esker. Beste norbaitek, Santiago Sainz.
Eskerrik asko, alkateena. Buenas tardes. Arratsaldeon, berriz ere. Bueno, badirudi osoko bilkura hontan, zuzenbide amateur asko dagoela, edo epaile amateur asko. Baina titular Merkel enbila dabiltza. Zergatik ez diogu botere judizialari uzten bere lana egiten. Berari dagokio epaitzea eta epaileak dira eskudun bakarrak epaitzeko eta epaitutakoa gauzatzeko. Naiz eta Getxoko osoko bilkurako kide batzuek ados ez egon. Nik jurista gutxi ikusten ditut hemen eserita. Badakizue zuzenbide lizentzia bat ateratzeko 5 urte behar direla gutxienez eta beste batzuk gehiago epaile edo fiskal izateko. Zer epaitegi den eskudun gure organo gorena mintzatu da. Beraz, errespetu pixka bat eskatuko nuke. Eusko Legebiltzarrak eta Nafarroako Legebiltzarrak eta Barrak kalifikazio horren aurka agertu direla esaten diozue. Eta niri tristatu egiten hau botere judizialaren lana ez errespetatzeak. Baina erakunde hoien buruz zein den ikusita ez naiz harritzen. Badirudi EAJak hor onurak atera nahi dituela. Tristia da baina egia. Eta, zioen azalpena irakurrita badirudi Altsasuko erasotzaileak biktima moduan jartzen dituztela eta izugarria iruditzen zaigu hori. Gainera, fiskaltzaren eskaera baten aurrean saldatuta agertzen zarete. Fiskaltzak nahi duena eskadezak egoki iristen duena. Eta gainera mozio hau pixkat kijoteskoa iruditzen zaigu. Gainera ez balin badut gaizki ulertu, Getxotik eskatzen ari gara, adierazten ari gara ez gaudela ados, beste komunitate erkidego batean gertatutako gertakari baten kalifikazioarekin. Ciudadanos ez dago batere ados mozio honekin eta Altsasuko benetako biktimekin solidaritatea elkartasuna adierazten du. Ni harritu egiten naiz. Zuekin duzuen Alderdi Popularra eta Ciudadanosen aldetik duzuen relato hori eta horren inguruan guk mozionetan ez dugu esaten inondik inora jende hori ez dala epaitu behar. Ez que ez da esaten hori. Ez da esaten hori. Are gehiago, Altsasuko alkateatik hasita eta beste hainbat instituzioen aldetik gaitzetzi egin dira eraso hoiek. Gaitzetzi egin dira eta inondik inora esan da hori ez dala zigortu behar. Hori beste batzuen relatoa da. Beste batzuen historia bat da. Giza eskubide guztiak defendatu eta bermatu behar dira. Guztiak zigorren baten zai zaudenak daudenena baita ere. Haiena baita ere. Guztiena. Hemen ematen dala da neurri gabekeri bat baino gehiago. Inputatzen diren delitoetan. Foroan, hau okerrezpanabil, azizan Nafarroan bertan epaitzen, azkenean Aberri auzitegiak hartu du bere gain, kanpoko eragin batetik, zuzenean COVID-eren eraginetik. Eta holen izan da. Hartutako kautela neurriak baitare neurri gabekoak. Eta Altsasuari herriari egin zaion irudiaren inguruan epaiketa beste neurri gabekeri bat. Eta hori ez dugu guk esan. Hori esan du Altsasuko udalak, hori esan du Nafarroako parlamentuak, hori esan dute hemen daude alderdi politiko gehienek, eta epaiketaren inguruan, eta horre mandako aldaketen inguruan, jurista oso nabarmenak bere iritzia eman dute. Oso nabarmenak, oso ezagunak, eta ez nafartarrak, eta ez euskaldunak. Estatu espainoleko juristak. Eta jurisprudentzia jarri dute mai gainean, nien az jurista, bakarri nazu zen bidan lizentzatua. Baina zeo zer irakurri dut.
Eta jurisprudentzia dago herren inguruan. Eta arabilidan argudioen inguruan eman dira. Eta eztabaidagarri gitxienez izango da. Gitxienez eztabaidagarria. Eta guk ere gaitzetz egin genuen bere garaian. Erasoiek. Baina gaitzetz egiten dugu baita ere, eman diren pausuak epaiketa hori aurrera emateko. Eta eman diren aldaketa interesatuak. Eta horrek egiten duena da justizia bera zalantzatan jarri. Neurri gabekeri hori justizia bera horrokorrean harrapatzen du. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Oier Iturralde. Bai, eskerrik asko. Oraintxe bertan Koldoko aipatutakoari ezer gutxi gehitu dakioke. Espada, aipatzea errelatoaren kontu horretan Alderdi Popularrak zein Ciudadanaseko bozeramaleak aipatutakoaren inguruan errelatoaren kontu horrekin behin eta berriz mendeku goze hori elikatu nahi dutela, mendeku politika horrekin dihardutela behin eta berriz, eta ez dela hori ez udalbatz honek hartu nahi duen bidea, ez Euskal Herritarren gehiengoak hartu nahi duen bidea, eta ez da ere, noski, eta mozio honi helduta, Altsasuko herritarrek hartu nahi duten bidea. Horregatik, eskatzen duguna mozio honetan, Altsasun gertaturakoa Iruñan, Nafarroan bertan, epaitu dadila, errelatoa, bestalde berriro ere esanez, ez esaten eurena egin bakarrik, eurek euren errelatoa izango dute, Alderdi Popularrak, Ciudadanaseko kideek, euren errelatoa izango dute, zilegi da eurena izatea, baina ez esatela esan hori dela errelato bakarra, bi eurena izango da. Mendekua, berriro ere, mendekua aipatu nahi dut, mendekua da eskaera fiskal honetan atzean dagoen motivazio bakarra, eta bestetik, aipatu baita ere, aurrerantzean halakorik gertatzeko arriskua egon badagoela, oraindik ere Euskal Herrian Guardia Zibila dagoen bitartean. Eta ez Euskaldunak edo Euskal Herritarrak edo Euskal Gazteria eurak erazteko prest dagoelako, inundik inora ez da hori. Ez da hori. Eta hori gertatuko balitz ere, horren kontra egingo genukelako. Baizik eta horrek provokazioa sortzen duelako Euskal Herrian. Beraz, hemen eskatzen duguna, Euskal Herria Bildutik eskatzen duguna da, Guardia Zibila Euskal Herritik alde egin dezala, halako provokazio hori gerta ez dadin, eta halako gertarerik berriro gerta ez dadin. Beste norbaitek, Raquel González. Oier, zu ere joan zaitezke. Horrela ez dago provokaziorik, Guardia Zibila gera daiteke, eta joan daitezela hemen egon nahi ez dutenak. Bizikidetza ezinezkoa bada, batez ere zuen aldetik, hau da, zuek ezin baduzue bizi haiekin, izan ere, elurrean lurperatuta daudenen bila joaten dira, horiek erasotzen dituztenean ere. Joatera gonbidatu ahal zaituztegu hemen egon nahi ez baduzue. Hau ez da gure kontakizuna, baizik eta erreala. Guztiekin hitz egin behar da, baina suposatzen dut ez duzula kuartelera deitu. Koldok esan du irudia, Alsazuaren irudia narriatuta dagoela, eta Alsazuak nahi duen irudia dauka. Independentista ez bazara, infernu bat da bertan bizitzea, eta edonork azal dezake historio hori. Gainera, haiekin joan zaitezke kaleetatik. Kontakizuna aldatu zen COVID-ek ausardia izan zuelako, hori salatzeko. Orain, hemen gaude, historio erreala kontatzeko. Ez gure historioa baizik eta historio erreala. Ez da mendekua, baina ezin zarete kaletik joan zuen ideiak inposatzen. Hori auzitegietan erantzungo delako. Besterik ez. Iturralde. Eta auzitegiaz gain, komisaldietan ere erantzungo duzue? Audientzia Nazionaleko kalabozoetan erantzungo duzue? Tortura baliatuko duzue? Guardia Zibilak hainbestetan erabili duen tortura baliatuko du? Ala Galindoren kasuan, ez da gize barra baskeri egin kartzela urte gutxi pasa eta alare kalera joan beharko da. Zuen legeak ala agintzen duelako. Ez genuen eztabaida honetan sartu nahi, ez da naiz horretan luzatuko. Berriro ere, elkarbizitzarako deialdi egin nahi dugu Euskal Herria Bildutik, zuek ere ateak zabalik dituzu horretarako, eta halako gertaerek ez dute horretan laguntzen. Enrico Laso. Bai, kontuz ibili behar da, lortu behar dugun da
Biolentziaren kontrako giroa, violentzia eza praktikatu apur bat gure artean, eta kasu honetan, nik, Santi, nik neuk ados nago esaten duzun gauza batekin. Hau da, alde batetik dago gaudegu, beste aldetik epaia, baina batzutan, zentzu edo sentido komunetik horren era nabarmen batean ateratzen diren salaketak, ez dira, azkenean, violentziaren kontrako borruka ezestatu egiten dute. Azkenean polarizatu egiten gara, eta gorrotoa txikitu beharrean haunditu egiten da. Eta hori da ekiditu behar duguna. Epaiketetan daudenak, zer egin behar dabe, euren lana, eta guztiok eman behar diegu konfidantza, baina egin behar dabe zintzo. Egin behar dabe ondo, eta kontu zibili behar da agertzen diren gauzeekin. Eta berriro esaten dut, honelako eztabaidak ematen direnean hemen, polarizazioa handitu egiten da, eta hori daki ditu behar dena. Non dago elkartzeko puntua? Gure ustez giza eskubideetan, gure ustez justizian, gure ustez elkar bizitza indartzea. Argi dago Altsasua ez dela gizarterik paketsuena, baina erronka badaukagu. Zer egingo dugu? Bazterrak indartu? Ba ez. Ez. Santiago Saiz. Oierreri erantzutearren, labur hitz egingo dut, ez dut mendekua aipatu. Justiziak bere lana egin dadila esan dut. Botereen banaketa aipatu dut, eta hori da demokraziaren oinarria. Eta gukeko kideari erantzutearren, esan beharra dago kontuz ibili behar garela. Hau ez delako foroa. Batzuetan ematen du, getzoko osoko bilkuran gaudela, eta beste leku batean gaudela. Bi botere daudela, judiziala eta legegilea. Eta ez gaude estatuaren teoria horretan beste batean gaudelako. Eta funtzean, zu ez zinen egon, Altsasuan ez dakizu zer gertatu zen, orduan. Ez dut uste, epai judizialak irakurri dituzunik. Eta uste dut ez garela inor egitateen sailkapen penala egiteko. Kasu hau oso zaila delako. Eta errespetua izan behar dugu. Eta fiskalen, justiziaren lana errespetatu behar dugu, haiek hartuko dituztelako euren erabakiak eta idatziz dituzten egintzak hartuko dituzte kontuan baita, haien lege ezagutzak ere. Gu, nahi eta ez, botere legegilearen parte gara. Kasu honetan, tokiko mailan. Hori da guztia. Teresa Eskalante. Ciudadanoseko ordezkariari galdetu nahi diot, norden bera erakundei errespetua eskatzeko, ona etorri delako saloiko jurista izena jarriz pertsona batzuei. Alderdi politikoek euren iritzia adierazten dute egitate baten inguruan. Eta gainera egitate hauek garrantzia handia izan dute gizartean. Admiratzen dudan magistratu batek esaten zuen, justiziaren ahalmena dela, herritarrek ezagutzen ez dituzten oinarrien defentsa egitea. Eta hori da, ikusten den lehenengo gauza, abokatu lana egiten hasten zarenean. Fiskal lana, epaitegi lana, edo horrelako lana hastean. Ciudadanoseko ordezkaria ez da lanean egon, beraz uste dut ez daukazula eskubiderik horrelako gauzak esateko. Mozioaren alde, jeltzaleak, sozialistak, guk etxo Bildu, mozioaren kontra, Alderdi Popular eta Ciudadanos, beraz honetxita geratzen da mozioa eta urrengora pastzen gara, eta 50. puntuan PP Udaltaldeak aurkeztutako mozioa udaltzaingoaren bulegoa Areta Romon esartzeko.
Iñaki Amero. Eskerrik asko alkate jauna. Perdón, tiene que encender el micro. Este grupo municipal Getxoko udaltalde popularrak urteak daramatza udaltzaingoaren bulego bat irekitzeko planteatzen eta eskatzen, are eta Romoko auzokidei hurbilago arreta egiteko. Arestian proposatu genuen dagoeneko aretako antzinako merkatua zegoen lekuan jartzea, hau da, egun elkartegia dagoen eraikinean, Ogoio kalean. Oraindik uste dugu bulegoa jartzeko lekurik aproposena dela, hala ere, prest gaude eginkizun horietarako denok egokientzat jotzen dugun tokian jartzeko jakina. Polizia bulego horri esker, hogeita mila ausokide baino gehiagok zerbitzu zuzen eta hurbila eskuratuko dute. Hain zuzen ere, gure proposamenak hainbat helburu ditu. Lehenengoa, edozein izapide egitea erraztea, esaterako salaketak jarri eta goraberen berri ematea, herritarrek beren ohiko ingurunetik mugitu behar izan barik. Bigarrena, Alangoko bulego nagusiari laguntzea eta beran eginkizunak egitea. 3. Prestazioak hobetuko dituen kasuetan, zerbitzuak deszentralizatzea. Besteak beste galdutako gauzak itzultzea, isunen kudeaketa eta bertan behera usten diren ibilgailuen kontrola. Kasu honetan, udaltzaingoa egote hutsak delinkuentzia saiesten eta prebenitzen lagunduko du. 5. Delituzko edozein ekintzaren biktimek informazio zuzena, azkarra, hurbila eta larrialditakoa eskuratzea, bereziki genero indarkeriaren biktimen salaketen kasuan. Oinarrizko zerbitzua den aldetik, uste dugu udaltzaingoak beste udal zerbitzu asko bezala, auzotarrengandik hurbil egon behar duela. Horregatik guztiagatik, udaltalde popularrak ondoko erabaki proposamena aurkeztu nahi du. Lehenengoa, udaltzaingoaren bulego bat ezartzea are eta Romoko inguruan hurbileko zerbitzua emateko. Eta bigarrena, mozio honen berri ematea udalaren erabidetan. Proposamen honekin ez dugu bulego eredu bat inposatu nahi, edo zerbitzu eredu bat proposatu nahi. Hala ere, ideia helarazten dugu denon artean adosteko edo adosten saiatzeko bulegoaren tamaina, zeintzuki izango liratekeen zerbitzuak, hornidura eta bar. Hori denon artean adostea gustatuko litzaigu, eskerrik asko. Mila esker. Keltxe Iguren. Eskerrik asko, arratsaldeon guztioi. Una vez más. Berriz ere, Alderdi Popularra, kasoitik ateratzen du mozio bat eta berriz ere ekartzen du ona hemen aztertua izan dadin. Gobernu taldearen iritzia 2012koaren berbera da, ez dugu babestuko eta gure aurkako bozkaren arrazoiak azalduko ditut. Polizia udaltzaingoaren bulego bat sortzea areetan eta Romon zerbitzuen deszentralizazioa sustatzeko, Alderdi Popularreko ordezkariak azaldu duen bezala, eraikin berri bat egotea eskatzen du. Eta bertan segurtasun baldintza nahikoak egon behar dira. Oraingo Ogoño kaleko elkartegia eraikinak ez ditu baldintza horiek betetzen eta gainera kontuan hartuta horren okupazioa eta helburua egiazta daiteke ez dagoela lekurik horretarako. Horrez gain adierazi nahi dut, oraingo udaltzaingoaren eraikina birgaitu egin zela 2009an eta diseinatu eta dimentsionatu egin zen udalerri osoko beharrak asetzeko. Gainera, eraikina egokia da eta udaltzaingoaren zerbitzua deszentralizatzeko langileak behar dira. Eraikinak berez ez du ezertarako balio. Garrantzitsuena ez da eraikina, baizik eta poliziaren presentzia eta jarduketa beti ere herritarren zerbitzura. Horregatik guztiagatik, proposatutako lanak egiteko eta adostutakoak egiteko, agente berria kontratatu beharko lirateke edo kalean daudenak eraikinera eraman. Hau da, zerbitzuan dagoen agente bakoitzeko 5 beharko lirateke, txandak betetzeko eta oporrak betetzeko beti ere lan egutegiaren arabera. Guk uste dugu, Getxo bezalako udalerri batean, kontuan hartuta biztanleria, hedadura, eta ertzaintza komisaldegia dagoela kontuan hartuta, baita giza baliabideak eta materialak maximizatzeko ere, komisaldegi bakarra edo udaltzaingoaren bulego bakarra izatea egokiena da. Bestetik, zergatik egiten da deszentralizatzeko proposamena areetarako eta ez udalerriko auzo guztietarako. Horrez gain, azpimarratu nahi dut gure legegintzaldi planean, aurre ikusten
direla sustatuko diren ekintzak legegintzaldi honetan. Eta ez da jasotzen beste eraikin baten eraikuntza udaltzaingoarentzat. Hala ere, helburu estrategiko bezala jasotzen da, herritarren segurtasun maila egokia bermatzea. Herritarrengandik hurbilago dauden udaltzaingoen lanarekin eta horretan lan egiten jarraituko dugu. Udaltzaingoaren lana kalitatezkoa eta hurbila izan dadin. Beste jarduketa batzuen artean, uste dugu merkataritza unitatearekin saltokietako jabengana hurbiltzen garela. Eta salaketa bat jarri behar izatekotan, aukera daukate atestatu agenteak bertara joatea, hori hartzera, eta horrela ez dute saltokia itxi beharko. Gainera, Alango kaleko bulegoetako ordutegiarekin, urteko 375 egunetan eta 24 orduz, beharrezko erantzuna ematen zaie herritarren beharrei. Bestalde, ezin dugu ahaztu poliziak ematen duen denbora hurbileko poliziako jarduketetan. Eta goizez eta arratsaldeko zerbitzuak ematen dituzte oinez, herritarren gana gehiago hurbiltzeko, baita bizitarien gana ere. Bukatzeko gogorarazi nahi dut, jarduketa asko orain online egin daitezkeela informazio orokorra lortzea zenbait jarduketei edo aholkuei buruz. Horrez gain, espazio bat dago herritarrei eskaintzen zaiena, kesak edo iradokizunak egiteko eta informazioa eskatzeko, edo zein motatakoa dela ere. Webgunearen bidez, salaketak aurkez daitezke eta bete ostean udaltzaingoa salatzailearekin jartzen da harremanetan eta aukera eskaintzen dio polizia etxera joateko hori sinatzeko edo pertsona hori udaltzaingoaren bulegora joateko hori sinatzeko. Galdutako objektuei dagokienez, horien zerrenda eguneratua lor daiteke bulegora joan gabe. Eta bakarrik hori hartzeko joateko aukerarekin. Agente nahikoak behar dira horretarako eta hurbileko poliziaren zerbitzua bermatzeko. Gainera, plaza guztiak betetzen digu. Erretiroarengatik, eszedentziarengatik edo beste arrazoi batzuengatik, gaixotasuna bezalaxe, utzik geratzen diren plaza guztiak betetzen ditugu. Izan ere, 14 agente berri hasiko dira lanean. Beraz, laburbilduz azaldutako guztiagatik eta aurretik esan dudan bezala, aurka bozkatuko dugu. Yo. Gracias, señor alcalde. Bueno, eso es de guk decir... Eskerrik asko alkate jauna, guketik esan nahi dugu, ez garela alde agertuko, Eiguren Andreak esan duen bezala. Uste dugu, nola nahi ere, hurbileko zerbitzuak hobetu beharko liratekeela bestalde. Ez dugu horrelako eskaerarik jaso. Partikularrek edo kolektiboek ez dute horrelako eskakizunik egin. Ez areetan, ez Romon, ez beste leku batzuetan. Gu auzoen alde gaude, eta horrelako proposamenekin agian leku guztietan jarri behar dugu komisaldegi bat. Zehazki, komisaldegi baten egokitasunaren inguruan hitz egin da, auzo batzuei dagokienez, eta genero indarkeriaren biktimek egin dituzten proposamenak ikus dezakegu Alango komisaldegia ez dela oso publikoa, ez dagoela oso agerian, eta salaketa jarri nahi baditugu, hori diskrezioz egin dezakegula. Beraz, besterik gabe esan nahi dugu, ez dugula proposamenaren alde bozkatuko. Oier Iturralde. Udaltzaingoaren bulego bat eskatzen dute, kuartelio bat jartzea ere eskatzen ezaketa, aretan. Ikusita zein den zuen politika, baina ez dugu horretan gehiegi sakondu nahi. Noski, ez ezkoa bozkatuko dugu, ez dugu alakorik babestuko inondik inora. Polizia gehiago egoteak ez du bermatzen inondik ere segurtasun gehiago egongo denik gure kaleetan. Keltzek aipatu ditu hainbat datu tekniko, hala direnak. Eta, bueno, horrekin uste dugu nahiko bermatua badagoela da poliziaren presentzia gure udalerrian, horretik ez dugu inondik ere gure aldeko gozka emango. Bestetik, zalantzan jarri nahi genuke agente berrien
hautatze proba horren nondik norakoak zalantzan jarri nahi genituzke, aipatu dukeltxek, 14 agente berri hautatzeko prozesu bat martxan dagoela, gure zalantzak ditugu horren inguruan, uste dugu udalak berak hartu beharko lukeela horren gaineko eskumen osoa, baina, ez denez hori gaia, mozio honen gaia, baizik eta bulegoaren ezarpena aretan, hori esan dakoa, ez esko borobila. Iñaki Gamero. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate jauna, eskerrik asko guztioi, gure proposamenari ezetz esateagatik, bitxia iruditzen zait. Eskaera ohikoenetariko bat, auzoetara joatean eta azterlana hauek egitean, eta auzokidek eskatzen dutena jasotzen dugunean, bitxia iruditzen zaigu eta harrigarria gertatzen zaigu, eskaera batzuk ikustea. Adibidez, banku batzuk jasotzea, txakurren kaka jasotzea, baina gehien eskatzen den gauza bat da, segurtasuna, zaraten aurreko segurtasuna, eragozponen aurreko segurtasuna, vandalismoa, hori salatzen da. Hau da, segurtasuna eskatzen dute. Eta hori da, gehien eskatzen den gauza bat, segurtasuna. Horrekin ez dut zalantzan jartzen poliziaren lana. Ez dugu komisaldegi bat ezarri nahi, ez dugu hori esan nahi. Horretarako baliabideak, eraikinak eta polizia gehiago behar dira. Guk eskatzen duguna da bulego bat irekitzeko, hau da, udaltzaingoaren bulego bat. Eta eremua administratiboa da, eta komisaldegia babesteko funtzioa izango luke. Ertzaintzaren komisaldegia eta udaltzaingoarena 100 metro karratuko gune batean daude. Eta gure ustez ez daude behar bezala edatuta udalerri osoan. Ez ditugu baliabide gehiago eskatzen, polizia gehiago eskatzen, langileen lehiaketa, ez dugu zuzkidura gehiago eskatzen, baizik eta arrazionalizatzeko eta zerbitzu hori dezentralizatzeko, baina beti ditugun baliabidekin. Batzuk areagotu ahalko genituzkeen, baina ez dugu komisaldegi bat eskatzen, baizik eta bulego bat, eta bulego hori egon daiteke ordutegi horretan, tokiko erakunde autonomo bat bezala. Baina gure ideia zen denon artean adostea. Ikusi dut, ez duzuela nahi bulego hori jartzea, guk hori proposatzen genuen, baina baliteke beste aukera batzuk egotea. Izan ere, eraikin publikoak ditugu hori hartzeko, ez dugu komisariarik nahi, eta ez gara provokazioetan sartuko. Kuartelilloen kontuan ez gara sartuko, uste dugulako herritarren segurtasuna garrantzitsua dela, eta oso garrantzitsua dela ere ertzainen eta polizien hurbiltasuna, eta guk uste dugu hurbiltasun hori sustatzeko ondo legokeela polizia auzo horietan egotea, eta hori da benetako hurbiltasuna, eta hori da benetan disuasioa delitu bat egitea pentsatzen denean. Keltze iguren. Gameros jauna, azkenengo hitzak hartuta, helburu estrategikotzat daukagu hurbileko polizia eta hurbileko polizia hori ez da lortzen eraikin gehiagorekin edo polizia bulego gehiagorekin, baizik eta zenbait lan zehatz eginez, prebentzio lanak eta beste neurri batzuk sustatuz. Laguntza presentziala eta bar. Eraikin batek langileak ez badaude eta jarduketa modu zehatz bat ez badago, ez da hurbileko polizia izango, eta guk hori defendatzen dugu. Hitzaldiaren hasieran esan da auzoen eskaera ez dela bulego berriak irekitzeko, baizik eta polizia gehiago egoteko. Eta horretan dihardugu. Eta gainera, horretan lan egiten jarraituko dugu dena hobe daitekeelako. Gakoa da eraikin bakarra izatea eta agente horiek zentralizatuko dituena. Izanera, agente horiek eraikin horretatik dagozkien politikak garatuko dituzte. Prebentzio politikak, delituen inguruko politikak eta segurtasuna bermatzeko politikak. Beti ere, udaltzaingo bezala dituzten eskumenen barruan. Bosketara pasatzen gara, inork ez baldin bau eskatzen. Beraz, mozioaren alde,
Alderdi Popularra, mozioaren kontra, Jeltzaleak, Sozialistak, guk Getxo, EH Bildu eta Ciudadanos, beraz, bertan. Eske ikusi zaitute. Bale, baina ikusi zaitute, altzatzen. Abstentzioak, Ciudadanos. Bale. Beraz, bertan bera geratzen da mozioa eta hurrengora pasen gara, 151. punturen zuzen, PP Udal taldeak aurkeztuako mozioa, ondasun igi ezinen gaineko zergaren bidegabeko kobrantza. Iñaki Gamero. Perdón, pero necesita encender el micrófono para leer la moción. Tiene que encender el micrófono. Gure udalerriko bizilagun askok ezezagun izan dituzte ondasun igi ezinen gaineko zergaren ordainagiria eta bertan osaldutako zenbatekoa, ordainagiri horri, kontribuzio ordainagiria ere esaten zaio. Hain zuzen, arazoa izan da ordainagiriak helbideratuta ez dauzkaten zergadun askok, ekainaren 30ean borondatez ordaintzeko azken eguna, oraindik ez eukatela ez ordainagirian zenbatekoaren, ez ordaintzeko epearen berririk. Udalari deitzen eta udaletxera bertaratzen ari dira, ordainagirian noiz jasoko duten galdetzeko, eta orduan jakiten dute ordaindu beharreko zenbatekoari dagoeneko berandutze. Gastuak ezarri zaizkiola epe barruan ordaindu ez izateagatik. Sorpresa handia hartu dute, izan ere, asko euren buruari galdetzen diote nola den posible berandutze errekarguak eta interesak aplikatzea, berankortzat jotzea eta aurrerago kontuetan atxikipenak egitea, betearazpen bidean ez badute informaziorik jaso. Bestalde, gogora ekarri behar dugu aurten beste arazo bat ere egon dela. Katastrosoa lehenengo aldiz kobratu da. Argi dago egoera bidegabea dela eta eskubideaz abusatu dela. Horregatik guztiagatik hauxe da gure erabaki proposamena. Lehenengoa, zergadunei behar bezala jakinarazte ondasun igiezinen gaineko zergagatik ordaindu behar duten ordainagiria eta hilabeteko epea ematea hori egiteko. Bigarrena, zerga ordaindun dutenei bidegabe kobratu zaizkien errekarguak itzultzea eta barkamena eskatzea kudeaketa txarragatik. Hirugarrena, mozio honen berri ematea udalaren erabideetan. Labur bilduko dut. Auzokide askok deitu digute eta esan digute OHZ-aren ordainagiria heltzen ezaiela salatzeko. Batez ere, ordainketa helbideratuta ez zuten. Galdetu dute noiz ordaindu behar zuten. Udalak lasai egoteko esan zien, baina ez helduko zitzaiela, baina ez zaie heldu. Guk besterik gabe nahi dugu akats hori aitortzea eta hori zuzentzea, besterik ez. Ignacio Uriarte. Bai, arratsaldeon, alkatean eskerrik asko. Arratsaldeon guztioi berriro. Sí, bueno, error. Akatsa, bai, 100% errekargoa aipatu da OHZ-ari dagokionez. Azaldu egin dugu, eta dagozkion azalpenak eman dugu aurtengo aldaketen inguruan, eta bai, zenbait zergadunen kasuan gertatu da. Epeen aldaketak jakinarazi ez zaizkiela, baina egon diren akatsak zuzentzen ari dira, eta ez zaigu egokia iruditzen OHZ-aren ordainketa gaizki egiten ari dela esatea. Gainera horrela egiten bada, akatsak egon baleude zuzentzen ari dira, eta zifrak emateagatik, 68.000 ordainagiri daude, eta OHZ bai berria da aldaketa guztia hartzen du barne, eta aplikazio informatikoa ere aldatu da. Eta OHZ berria jasotzeko iragarri zen, eta behar bezala iragarri zen, egutegi fiskala atzeratuko zela. Hori iragarri da, eta alderdi guztiei azaldu zaie, baina nahasmendua sortzen du egia delako, pertsonak ohituta daudela, ordainketa data berean egitera, eta hori gertatzen ez denean nahasmendua sortzen da. Udalera deitzen da, e-mailak bidaltzen dira, eta besterik gabe aipatu nahiko nuke, gero beste kontu bat sortzen dela, eta nik uste dut hori aipatzen ari dela orain. Konpontzen jarraitzen dugu, baina ez dago beste azalpenik emateko. Katastroaren berrikuspena eginda, eta hori Bizkaiko Foru Aldundiak azaldu zuen eta zergadunei bidali zitzaien informazioa OHZ-aren ordainagiria zein izango zen jakiteko. 68.000 ordainagiri inguru egon dira, eta pertsona batzuek
ezin izan dute identifikatzeko kudeaketa egin. Logikoa denez. Ordainagiri asko egon daudeleko eta normala izan delako despistatzea. Horietatik, etxeetara bidali dira, 12.000 ordainagiri. Aurrek urtean, 8.200. Baina egia da, hala ere, pertsona batzuek errekurtsoa aurkeztu dutela, Bizkaiko Foru Aldundiaren katastro arloan. Katastroak ordainagiri hori zailkatzeko kategoriarekin. Kategoriarekin ados ez zeudelako. Errekurtsoa bidali eginda beraz, esan dudan bezala, eta denbora daramagu identifikatzen, Bizkaiko Foru Aldundiak datuak ematen diguneinean, azaltzen goaz. Baina udaldiru zaintzatik esan didate ere, inola ere ez dela errekargoa aplikatzen hori bidezkoa ez bada, eta norbait kasu horretan badago, harin ikusten da, eta kentzen da. Beraz, hori azaldu nahi nuen horren inguruan, espero dugu dena zuzendu alizatea, eta dena ordenean egotea. Ordenean esaten dut, OHZ eta berria delako, eta horrek egutegi fiskala atzeratu duelako, logikoa den bezala. Aplikazio informatikoa ere berria da, eta batzuetan jakinarazpenak modu desberdinean egiten ditu. Aurreko urteekin alderatuta. Eta iragarri den arren, noski normala da pertsonak despistatzea eta horiei arreta ematen ari zaie. Bikoiztu eginda arreta jasotzen duten pertsonen kopurua, hau da, zuzenean arreta jasotzen duten pertsonen kopurua, eta erantzun horiek azkarrago ematen dira langile gehiago daudelako. Erantzun horiek ematen dira bai emailez bai zuzenean. Ibon Rodríguez, zurea ditza. Egia esateko ez dakigu getxostar asko izan diren, ala asko hitza bere mozioa atontzeko erabili duen alderdi popularrak. Baina, bueno, ezin ukatu aurten higiezin ondaren gaineko zergaren inguruko prozeduretan arazoak bata bestearen atzeti datozela. Osea, ni izan nintzen lekuko hiritar batek nahi zuela 8,9 euro ordaindu eta ezin zuen. Egia dare udalangilek errezazun guztia jarri zizkietela, baina berak ezin zuen. Ezan zioten itxaron bartzuela, erretzibua jaso arte, errekargoarekin eta ondoren egin errekursoak, eta hori 8,9 euro ordaintzeko. Eta egia da Eusko Alderdi Jeltzalea, hemen edo Foru Aldundian, ez da finibili. Zuk aipatu zu, ointxe bertan, Aldundia jarri zuen bulegoa, Aldundiak ere weba jarri zuen, eta web hori, desastre hutsa izan zen. Nik ez dut nire burua Bill Gatesak hartzen, baina ez naz ez da ere Pedro Picapiedra. Eta azkenean ez da, heltzen zaidanean erraziboa ikusiko zenbatekoa den, ze ezinezkoa da. Beraz, Aldundiak antolatu zuen kanpaina bera, desastre hutsa izan zen, eta gero udalak sistema informatiko berria ezartzeko aleginetan sartzen da. Egin behar dira gauzak, baina batzutan planifikazioa eskatzen da. Justo ibian aldaketa dauzenean, ibiko aldaketa horien ondorioz, ibiko errezibo gehiago ekarri behar direnean, sistema informatiko aldatu, ez dakit, igual ez da unerik egokiena, gainera jakinda, ez dakit, nire esperientzia gatik, igual ez da oso zabala, baina sistema informatiko bat aldatzen den bakoitzean akatsa daude. Eta akatsa bata bestean atzetik sistema informatikoa bere osotasunean ondo jarri arte. Beraz, hombre, ez da izan oso gauza fina alde horretatik, ez da? Akatsak egon badaude, eta egon badira, ez duguna logiko ikusten ere, da akatzoien karga herritarrengan jartzea. Hala bada ere, hori eskatuko genuke ez egitea, hau da, errekargorik ez jartzea, edo olako zerbait gertatu danean. Karo, gero alderdi popularrak eskatzen duguna, batetik, alderdi popularrak esaten duena, ontzat eman behar dugu, edo ez dakigu, ze batzutan entzuten digutu, haien diskurtzoak, eta, karo, hainbat gauza ez dira horrela, beraiek esaten duten bezala, zalantzan jarrezak eguna, baina, gombre, pentsaten dugu informazio kanpaina berri bat zabaltzea guztiei, eta ja ordaindu dugunok, eta jaso dugunok, eta elorduko zegu beste bat, ordaindu behar dugula, agian ez da biderik egokiena, eta bide ondo iruditzen zaiguna da errekargoa ez jartzea. Beraz, hori bai eskatuko genukela, eta gu printzipioz, emozioaren, ez da, espirituarekin edo, ontzat edo ados egon gaitezkerako, azten dituko garela, beti ere gure zalantzakin, eta espero dezagun udal edo aldundiaren erruak direnak herritarren lepora ez jauztea. Eskerrik asko.
Esker beste norbaitek, Paula Miba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, gure aldetik aldeko bozka emango dugu, ze administrazioa herritarrengana hurbiltzea eta gardentasuna areagotzea eta esplikazioak ematea ondo iruditzen zaigu. Baina batzordean egia da azalpenak eman zitzaizkigula, beste tamaino arazo gehiago zeudela, eta oraindik ere jendeak protesta egiten jarraitzen balin badu eta hori esan balin badu, eman behar diren azalpenak eman behar dira. Zergen kobrantzan zor dira azalpenak. Egia da baita ere askotan udalean esaten dela administrazioak bitarteko batzuk erabiltzen dituela, ustez irisgarriak direnak, eta jendeak, alik eta modurik normalenean erabiltzen dituena, baina gero jendeak guri esaten digu ez duela hor informazioa oso ondo aurkitzen. Beraz, horri buelta bat eman beharko litzaioke, erabiltzen bitartekoak eraginkorrak diren. Iñaki Gamero. Amaitzeko, ze ez dute auzi hau gehiago luzatu nahi. Argi dago, akats bat egon da udalaren aldetik, ez dakit jendea despistatuta ibili denik edo, baina, sistema informatikoa berria dalako, edo, zerga emaile askori gertatu zaio, ez dakigu zenbat ez daukagulako datu hori, sistema informatiko hori ez dugulako manejatzen, baina askori etzaie erreziboa bidali. Eta informazio kanpainan zitzaien esaten noiz bidaliko zitzaien erreziboa. Eta ibilgailuen zergari dagokionez, bidali zen eta hilabete bateko epea eman zen ordaintzeko. OHZ-aren erreziboaren kasuan ez da gauza bera gertatu. Are gehiago, oraindik badaude zerga emaile batzuk erreziboa jaso ez dutenak, edo agian honetan jasotzen ari direnak. Borondatez ordaintzeko epea amaitu eta askoz beranduago. Eta batzuei zerga askoren erreziboak batera heltzen zaizkie. Eta batzuek ikusita OHZ zerga erreziboa etzaiela heldu udaletxera deitu dute. Eta esan diete lasai egon, iritsiko zaizu eta epe barruan ordaintzeko aukera izango duzu. Lasaitasun hori ez da errespetatu kasu askotan. Zer gertatzen da? Sistema informatiko horrek huts egin du erreziboak bidaltzeko orduan, baina errekargoak kobratzeko orduan ez. Hor ez du hutsik egin. Eta bizilagun horiek zer egin dute? Lehiatilera joan eta ikusi dute erreziboan 5% hori aplikatuta zegoela. Hora, kobrantzarako oso ondo funtzionatzen du sistema informatikoak. Erreziboak bidaltzeko ez. El error y se corrige. Ignacio Uriarte. Bueno, es que a veces esto... Batzorde informatiboan bai azaldu zen zehazki zenbat errezibo iritsi ziren berandu edo ez ziren kiritxu. 0,27 ziren hori. Erroldan 78.000, nahiko txo dira. Eta gehienak batez ere balio katastralaren berrikuspenaren zain daudelako gertatu da. Epe administratibo bat ezartzen delako, reklamaziorako, baina bizitza administratiboak aurrera jarraitu behar du notifikazioak eginez. Ez da kobratuko 5% errekargo hori, ez dakionari ez zaio kobratuko, argi utzi nahi dut hori, inork ez dezan zalantzarik izan. Ya acabo, señor alcalde. La pregunta que... Eta amaitzeko alkate jauna. Eta dagoeneko ordaindu dutenei itzuliko zaie? Gertatzen dena da urtero badaudela pertsona batzuk
berandu heltzen direnak eta haiei bai aplikatzen zaie eta aurten ere hor nahasita daude berandu iritsi direnak edo udalak izandako atzerapen horrekin lotuta daudena. Eta diru zaintzak errekargo hori aplikatzerakoan beti zerga emailearen mesedetan jokatzen du. Zioaren alde, Alderdi Popularra eta Guketxo, abstentzioak, EH Bildu, Ciudadanos, mozioaren kontra, jeltzaleak eta sozialistak beraz, bertan bera geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 152. puntuan guk udal taldeak aurkeztuako mozioa CES metodoa getxon sartzeko. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko. Denok ezagun dugu, naiz eta udal komunikabideek ez duten zorigaitzeko gertakizun horren berrien uztailaren 4an katuen kolonia bat aurkitu zela ustez pozoituta. Horrela esaten dugu, hau da katutxo horiek ustez gizakiak pozoituta hil zirela, oraingoz susmoak baino ez direlako. 2005ko abenduan dagoeneko planteatu genuen bezala, uste dugu horrelako gatazka konpondu beharra dugula, eta horretarako jadanik beste udalerri batzuetan ezarri eta pertsonen zein animalien kasuan emaitza honak eman dituzten sistemak eta metodoak baliatu ditzakegula. Gainera, aipatu dugun gertakizuna zuzenetik metodori aplikatzeko eskaera eta babesa hasi eginda alakorik errepikatu ezadin. Izan ere, egunetik egunera, gero eta elkarte eta herritar gehiago abesten dute, eta gaur-gaurkoz 67.000 sinadura baino gehiago jaso dira. Udalerri guztietan daude arretarik gabeko katuen koloniak, leku publikoetan, hau da kaleetan, orubetan eta zelaietan, zein leku pribatuetan alarola eraikinen gune komunetan edo utxik dauden etxe bizitzetan. Horregatik, EAEko milaka voluntariok kapa aplikatzen dute, katuak antzutzeko plana. 2 helburu dauzka. Katuak kontrolpean edukitzea, auzokoak eroso eta seguru sentitu daitezen. Katuak bizitza duina eta egokia izatea. Munduan kapa aplikatu duten guztiek bikaintzat jo dute, izan ere metodologia horrekin zaindu diren katuen jarrera eta osasuna ikaragarri aldatu dira. Bizilagunak askoz lasaiago bizi dira, badakitelako katuak konponbide direla arazo izan beharrean. Izan ere, animalia atseginak eta adiskidetxoak gain, konponbiderik onena dira arratoi eta labezo morroan izurreten aurrean. Horregatik guztiagatik udal eskaera hau egiten dugu, ezinbesteko baita udala kapa babestea katuak zaintzeko aparteko prozedura hori aurrera eramateko. Azken batean, eragile guztiak inplikatu behar dira udal gobernua, polizia, voluntariak eta auzotarrak. Mozionen proposamena sinplea da, geure udalerrian kapat abieraztea. Horretarako honako hauek bermatu behar dira udalaren legeztaldura, udaltzaingoaren trebakuntza eta laguntza kaparen voluntarioei. Udal informazio kanpaina, akordioak tokiko albaitariekin, baliabide ekonomikoak eta beste motatako bitartekoak. Kaparen definizioa. Kapa da osasunaren mundu erakundeak kalean edo hiri inguruetan bizi diren katuen koloniak kontrolatzeko eta zaintzeko gomendatzen duen metodoa. Katuak kalean edo hiri ingurutik kanpoko gune irekietan zainduko dituzte. B. Katuen koloniak jabetza pribatuetan ezartzen badira, bertako jabeek baimena eman beharko dute koloniak jabetza horietan zaintzeko. Erreklamaziorik aurkeztu ezean baimena isilbidezkotzat joko da. C. Katuei janari lehorra emango zaie beti, hau da pentsua. Guztiz debekatuta egongo da pertsonek kontsumitutako janariaren soberakinak ematea. Pentsu lehorraren salbuespen bakarra janari eztea izango da katuen janari latak. Zeina emango zaien gaixotasun batengatik beharrezkoa bada, katakumeak badira edo medikamentuak eman behar bazaizizkie. Katuei ura emango zaie. Ura eta janaria emateko kapa aplikatzen duten voluntarioek eskubidea izango dute bideo publikoan uretako zein janarirako ontziak jartzeko. Ontzi horiek ez dute pertsonen ibilgailuen edota beste animalu batzuen pasabidea eragotzeko ordea. Halaber, alden neurrian, ontziek ez dute inguruaren irudia kaltetuko. Izan ezkero, katuen kolonia zaintzeko ordutegiak ezartzeko orduan, saiatuko dira ahalik eta auzikide gutxien protokoloa bertan aplikatzen dela ohartu daitezen. Albaitariak behar bezala zainduko dituzte gaixorik dauden katuak. Katua har eta enbe guztiak antzutuko dira, beti ere hori egiteko adina badute. Bestalde, araldia saiesteko medikamentuak eman algo zaizkie antzutu arte. Nola nahi ere, epe hori ezingo da 2 urte baino gehiago luzatu. Elkargo ofizialeko albaitari batek egingo ditu antzutze guztiak. Kaparen inguruko balorazioak. 1.
Udalak herritarrei jakinaraziko die kapa aplikatuko dela. 2. Voluntarioek udalaren baimena izango dute kapa aplikatzeko eta udaltzaingoaren fitxategi batean erregistratuko dira. 3. Katuak erroldatuta eta udaleko erregistro batean apuntatuta egongo dira. Bajak eta altak eman einien eguneratuko da erregistro. 4. Udalak naiz voluntarioek kudeatuko dituzte katuen adopzioak. 5. Auzokide baten eta katuen koloniaren artean gatazkarik sortzen bada, udalak bitartekari lanak egingo ditu aurretiaz ezartzen den protokoloari jarraikiz. 6. Kapa betearaztea eragozten duten jarduketa guztiak zehatuko dira, dagokion udal ordenantzak ezarritakoaren arabera. 7. Kapa ez bada ondo aplikatzen, ezingo da aplikatzen jarraitu. Horregatik guztiagatik guk taldeak honeko erabaki proposamena aurkeztu nahi du Getxoko osoko bilkuran. Bat, Getxoko udaleko gobernu batzarra gehienez ere 2 hilabeteko epean HA ezartzeko prozedurak emango ditu eta hori egiteko behar den lantaldea antolatuko du. Prozesua diseinatzeko Getxoko udala udalerriko elkarte albaitari eta espezialistekin elkarlanean arituko da. Esan bezala, 2015ko abenduan aurkeztu zen eta EH Bilduk bere egunean egindako ekarpena aintzat hartu dugu. Eta orain 2 hilabeteko epea jarri dugu. 2015an 6 hilabeteko epea onartu zen, 2007an gaude eta ezer egin gabe dago eta gainera aipatu gertakariak izan dira. Eta badaude hainbat talde hau erreklamatzen duela urte batzutatik ona, udala jakitun da eta bai gainean dauden proposamenak ere ezagutzen ditu. Eta gainera aurrekontu proposamenak ere badaude, metodo hau udalerri honetan ezartzeak izango lukeen kostuari buruz. Eta ezer jakin gabe jarraitzen dugu, eta, 2 hilabeteko epea jarri dugu adeitasunagatik, baina hau dagoeneko egina behar luke honek. Ez dago oraindik abian jarrita eta gure esku dagoen guztia egingo dugu ezar dadin, ze gai hau borondate politikoko gaia da eta bazter guzten ari da. Sí, una cuestión previa dago publikoaren artean pertsona bat grabatzen ari dela plenoa eta gogoratu nahiko nuke pleno hau streaming bitartez grabatzen ari dela eta streamingen bitartez badeko zu osoko bilkura guztia eta zure disposiziorako dagola. Web orrialdean zintzilikatu egiten da grabazio guztia eta beraz askoz ere erosoagoa dela nik uste dut. Oraintxe bertan zuzenan ematen ari da eta gero hartu dezakezu nahi duzun tartea, osoko bilkuraren tartea, eta egongo da prest nahi duzunerako, bakarrik informatzea. Ni esker. Jarraitzen dugu beraz eztabaidarekin. Beste norbaitek. Txeforanda. Sí, efectivamente. Bai, 2015ko abenduan aurkeztu zen mozio berbera da. Eta, lehenengo 2 paragrafoak sointuta agertu zen. Eta, ingurumen sailean berri eman genion, eta, etzen pozoitutako kolonia bat. 3 katu agertu ziren hilda, edukiontzi baten barrua, uztailaren 3an, ez 4an. Udaltzaingoari deitu zitzaioen, eta ikerketa talde bat lanean aritu zen, eta diligentziak epaitegietara eraman ziren begiko inspekzio bat katuen txizegoen. Alarma eta kezka eta errefusa eragin zuen gertakari honek. Eta gaurko egunez dakiguna zera da, 3 katu agertu zirela hilik edukiontzi batean. Ez dakigu heriotza kausa zein izan zen, susmatu daiteke. Pozoituta hil zirela, baina ez ziren 12 izan, 3 baizik. Eta, sare sozialetan
hauts urdin hori bat aipatzen da, baina lakorik etzen. Eta hori alde batetik. 15. abenduan erantzun, eta esan nizuen, eta kopia bat ez dute erantzunura errepikatuko. Hori zendapen ez da HA metodoa definitzea, baizik eta CAP metodoa. Bueno, harrapatu, antzutu eta askatu. 10.4 artikuluan, ordenantzan, udalak elkarlanean arituz lan egingo duela, eremu pribatu gainean. Baina nik udal honek indari izan daitekeen, baina baduela eskarmentua katu kolonien kudeaketan edo, isilik edo adirazita HA metodoa aplikatzen. Hain zuzen ere, 2007 urtean, Getxon, animalien aldeko elkarte batekin, proba, Kirol portuan katu kolonia bat mantentzeko. Akordio bat egin zen, eta baita Getxo kirol portuak ekin. Naiz eta handik urte eta erdira idazki bat jaso zen Getxo kaiak enpresak egoera hura salatuz. Eskatzen zen kolonia arekin ostalaritza zerbitzuak erabiltzen zituztenentzat hainbat kalte zituelako. Guk beraz ezin dugu katu kolonia bat inposatu. Handik urte batzuetara gauza bera gertatu zen. Jabe komunitatearekin batera pertsonak Londres agertu zen. Baina, gero, jabe batzuek esan zuten, ados kolonia horren mantenuarekin, eta ez zutela baimenik eman horretarako. Beraz, gogoan badin baduzue, Bidebarri eta 10. areetako ambulatorioan, manifestazio bat izan zen, harremanetan jarri ginen, osalanekin, eta ambulatorioaren idatziz onartu zuten, katu kolonia da harrapatu, antzotu, desparazitatu eta askatzeko, eremu hartan bertan. Beraz, ezin da esan udalak ezer egin ez duenik. Bai, zerbait egin du. Baina, 2015ko abenduan ere esan izuen proposamena interesgarria zela, baina aplikatzen oso zaila. Atxikimendu eta borondate ugari behar zirela horretarako. Izan genuen, baita ere gauza bat ez zela zehatza. Webgunean, eren 4an, bat datu eta informazio agerrarazi ziren, orain komentatzen ari naizenarekin lotuta. Gure jarrera beti izan dela aldekoa. Eta ohar horretan esaten zen Getxoko udalerria batez ere hiri eremua dela. Eta jabetza publikoko direnak, eremuak, parkeak direla batez ere. Eta umeak tartean direnean, erabat, bekatuta dago, hainbat elkartek esan da, baita ere, koloniak mantentzea. Ez zoonosi beldurragatik, beste arazo
Beraz, guk ez daukagu gure jabetzako lur eremurik metodo hau aplikatu ahal izateko. Beraz, egindako gauzak kontatu dudan neurri horietara mugatu behar izan dira. Nobia Salcedo kalean, 10. eta 13. eta baita Santana Elizaren inguruetan. Hainbat lagunek katu horien egoera salatzeko deitu izan dute. Agunean esan bezala, badago hor zerbitzu bat oraindik esleitu gabe, salaketa ugari eta geroko kontratuak berritzen ari gara, goerak behartuta, baina hobea litzateke egonkor bat izatea, kaltetutako bizilagunei azaldu ahal izateko egoeraren nondi norakoak. Hortzen duzu urrengo txanda, Bukauta, ja. Bukauta. Bai, oraindik bai. Esker, beste norbaitek. Hola, Mieba. Bai, eskerrik asko. Creo que la Junta... Uste dut udalak zeregin garrantzitsua edo ezinbestekoa daukala auzi hontan eta etorriko den enpresa horren esku ezin utzi dena. Ezin diogu arazo hori enpresa hori horren gainean jarri. Egin behar dena da metodo abian jarri, beste udalerri askotan egin bezala, berdin da lurzoruaren kalifikazioa zein den, Santurtzin adibidez abian jarri dute, uste dut baita Bilbon ere egiten ari zirela, eta 15ko abenduan proposamena ona ekarri genuenean, uste dut arazorik ez dutela izan, eta hala ere ordenantza egongo da, eta animalien mantentzia horren ardura izango duen enpresa bat egongo da, baina ezin dugu horregatik arazoa luzatu. Etxo, katuak jarri zuen soluzioa martxan eta ez ingurumenak. Guk taldeak behintzat ez du horren berririk ingurumen aldetik. Aintzat hartu zutela, erantzun bat esan zutela, eta gero erantzuteri utzi ziotela. Txostenak egin ziren, azterlanak egin ziren, eta ez zuten erantzunik jasotzen. Batzuetan txostenik ez dagoelako, besteetan lurzoruaren kalifikazioagatik. Egiten da edo ez da egiten, ordenantza aldatzen dugu edo ez dugu aldatzen. Erabakitzen dugu animaliak izatea gure udalerrian, bai edo ez. Behar bada, arautzen baldin badugu, kexatzen diren pertsona horiek jakingo dute araututa dagoela, eta horrekin arazoak amaituko lirateke. Baina arautu egin behar da, metodo bat jarri behar da abian, iraunkorra, eta egokia izango dena, bai pertsonentzat, bai katuentzat, bizikidetzat normala izan dadin. Ezin dugu itxaroten jarraitu, ez dugulako esleipenik, lurzorua ez dakiz zer. Hainbat ikuspegitatik erakutsi da, egin daitekela, kostua neurrikoa dela, beharrezkoa balin bada, eser gaitezke berriz, ideiak bai gainean jarri, elkartei deitu berriz, ze batzordean ere esan zen, burua elkarteekin harremanetan jartzen hasi zela, baina auskalo zer arrazoiren gatik hori eten egin zen, 2007an gaude, eta zer gertatuko da, legealdia bukatuko da, ordenantzarik gabe jarraitzen dugu, HA metodorik gabe, eta hemendik ez dakizun bat urtetara berriz eskatu beharko dugu. Beraz, ez dugu lertzen oso ondo, zergatik jartzen diren hainbeste aitzaki. Gero, beste alor batzuetara begiratuko dugu, eta esango dugu ez dela ingurumen alorraren kontua. Lana badago egiteko, proposamenak baditugu, ze beti esaten zaigu, ez ditugula proposamenak mahai gaineran jartzen. Txefo Aranda. Sí. Proposamenak badituzue, eta, badagoenez, duela bilabete aurkeztu zenuten mozioa irakurriko dut. Garai hartan, garaiz egina zela esan duen, baina orain oportunista iruditzen zait. Honela zenioten, HA metodari dagokionez, bat,
banatu dadila, eta getxoko portal guztietan informazioa banatu dadila, katu kolonien arazoari ematen zaion soluzioari buruzko informazioa, eta harremanetarako kontaktu bat. Getxoberriren bitartez eta buzoi bitartez informazioa banatu dadila. Gure udalerriko jabe komunitateekin batera. Eta 3. Jarri dadila berriz abian lantaldea, indarrean den ordenantza aldatzeko lantaldea. Hori ez da FES metodoa aplikatzea. Nik espero nuen norbaitek, talderen batek, arpegiratzea, atzerapena. Ze mozio horren aurrean, beste proposamen bat aurkeztu genuen, aho batez, onartu zena. Eta uste dut, funts gehiago jartzen ziola, eduki gehiago ematen ziola, zuen proposamenari. Eta duela 2 hilabete aho batez onartu zena zera izan zen. Ordezkari politikoak biltzea, udal ordenantzari begiratu bat botatzeko katuen gaiari. Eta osasun publikoaren babesean 31.110 programaren baitan egiten den bezala, hau da, ez da bakarrik informazio kanpaina bat egitea, baizik eta, sakonagoak eta eduki handiagoa dutenak, adibidez, txakurrekin egiten duguna, txakurkakekin egiten duguna. Nik espero nuen norbaitek aurpegiratzea mantso nabilela, baina ez nuen espero zuek esatea ez dugula ezer egin, eta zuek mozio bat aurkeztea duela 2 hilabete bozkatu zenuen mozioari kontra egiten diona, kontra esanean sartzen dena mozio horrekin. Ze odal honek erakutsi du animalien aldeko sentsibilitate bat, eta hain zuzen ere katu kolonien aldeko sentsibilitate bat. Eta, kontrakoa esan ebali baduzue, adierazpen askatasuna, baina gutxienez gezurrik etzazu esan. Eskerrik asko. Bai, Nerea Gijarrubia. Komentatzea, eztabaida honen inguruan, hemen ez den bezala, 2015ko abenduan onartu zela osoko bilkura honek onartu zuela hartu eta askatu metodoa sartzeko prozedura. 6 hilabeteko epea eman zitzaion gobernu taldeari atzea metodoa sartzeko, prozedurak abiatzeko, albaitari eta katuen aldeko elkartekin batera. Eta, ikusten denez eta aipatu denez hemen, luze joan zaigu aipatu den epea. Bere garaian eztabaida hura eman zenean, metodo horren kostuaz eztabaidatu genuen, eta horri benetako irtenbidea emateko egunkatuek sortarazten duten kostuen eta proposatzen direnen arteko konparaketa eskatu genuen. Ez dakigu egin den ala ez, oraindik. Okerrez bagaude 2015ko mozio hark aldaketaren bat ekarri zuen, herrian dauzkagun kalekatuen inguruko izapide batzuk egin izan dira, lehen zailtasun ekonomikoak zirenak, eta zailtasun teknikoak bihurtu omen zaizkigu orain. Bideari ekin badiogu ondo eta bideari ez badiogu ekinekin diezaiogun, hori da gure eskaria. Garai dela esatera gindua zen, baina ez garaia joan zaigu. Epea ez da bete, eta katutzo oposointzuek erakutsi digute denbora joan zaigula. Aurreko gertakari horiek erakutsi duten bezala. Beraz, bai eskaria eta gure eskaria bada udal gobernuari lanean azdadila honen inguruan, bete dezala 2015ean udal batza honetan onartu zenean, eta dauden zailtasun teknikoak eta ekonomikoak aztertu eta irtenbideak planteatzeko proposamenak egin ditzala. Konponbidea bilatzeko lagun izango gaituzuela ez daukazu inolako zalantzarik, baina ez gaitezen ez daitezte zuek lanean behingoz berriro ere gertatutakoak gertatu ez daitezen. Beraz, gure baietza zentzu horretan doa, 2015ko akordio bete behar dela, eta baiezkoa bozkatuko dugu gobernu taldeari gogorarazteko bere lana egin dezala. Esker, beste norbaitek? Geldi babe? Eskerrik asko alkate jauna, Alderdi Popularretik mozioaren alde bozkatuko dugu. Are gehiago, ikusita bakoitzak justizia nahi duen bezala interpretatzen duela eta animaliak hiltzen dituztela. Horrez gain, hau ondo iruditzen zaigu.
gaitzesten dugu eta horregatik babesten dugu mozioa. Hau da gure lekukoa arautzearen alde. Hala ere, harrigarria iruditzen zait, horrez gain, Paula, oso irmo defendatzen duzula mozio hau. Harrigarria iruditzen zait beste mozio batzuekin alderatuta. Eta harrigarria iruditzen zait ikustea batzuetan ematen duela aukera bilatzen duzula proiektu bat saltzeko. Guk Getxoren proiektua saltzeko eta kasu honetan katuen kontuarekin bideratuz. Eta nik uste dut kontua garrantzia daukala, noski. Uste dugu politikoki jolastea honelako gaiarekin oportunismoa dela. Eta baietz bozkatuko dugun arren, beste era batera ezin delako izan, uste dugu urrengo mozioetarako horretan pentsatu alduzuela eta benetan irmo defendatzen baduzue hau eta pentsatzen baduzue animaliak eta pertsonak elkarrekin bizi behar direla Getxon, beste mozio batzuk defendatu ahalko zenituzke ere, pertsonak ukitzen dituztenak eta bizikideratzarekin lotuta daudenak oso garrantzitsuak baitira. Paula Mieba. Kontuan hartuko dugu, Miguel, askotan ez dituzue mozioak batera egiten, ez naiz konturatu, baina hurrengorako kontuan hartuko dugu. Ez dugu proiektua saltzen, hau da, kolektibo eta elkarteen eskakizun bat eta beren beregi eskatu zidaten. Gero, esango dizuete, edo areetan egongo den manifestaldian, bihar areetan, zazpiretan. Berriz eskatu ziguten gai hau aztertzeko hemen osoko bilkuran, esen gure naia hau aztertzea hemen. Baizik eta elkarteek eskatu digutela kontu hau. Zuei eskatzen dizuete gauza batzuk eskatzeko, eta ona ekartzen dituzue kontu horiek, eta gure kasuan elkarte batzuekin bildu gara, eta eskatu digute eztabaida hau ekartzeko osoko bilkurara 2015-etik etenik dagoelako. Hala ere, guken proiektua dela bakarrik pentsatzen baduzue, bueno, bakoitzak pentsa desala nahi duena, baina hala ere eskerrak eman nahi dizkizuegu, bestegatik, 2015-ean egin zenuten bezala. Zeforekin ez nahi sartuko oportunistaren kontuan, bihar zazpiretan manifestaldi bat dago, beraz, elkartei esan zein oportunista den hau salatzea eta berriz ere errepikatzea. Ez gara ari gure aurka eta ez da kontraesankorra maiatzean eskatutakoarekin alderatuta, eta 2015ko abenduan aurkeztutakoarekin alderatuta. Uste dugu metodo hau eraginkorra dela, eta horrez gain uste dugu beharrezkoa dela ordenantza hori aldatzea, eta hori ere hitz egin genuen, aldaketa hori egin genuenean, eta txakurrak bakarrik aipatu ziren eranskin horretan. Esan zen, asko errazagoa zela hori ordenantza guztia aldatzea baino. Ordenantza aldatzeko eskatzea ez da batera ezina zez metodoa aplikatzearekin. Batera garriak izan daitezke eta dena ustartu dezakegu. Kanpaina bat egiteko eskatzen duzue, noski, bai, jendeari informazioa eman behar zaio. Adibidez, OHZ-aren kontuan esan dugun bezala, zeloa dagoenean eta koloniekin arazoak dituztenean zer egin behar dute. Beste gauza bat da ordenantzan dagoenarekin ados gauden edo ez, eta jadanik esan dugu ezetz, baina jendeak informazioa izan behar du. Eta kontraesankorra ez da. Ez dakit gaizki azaldu dugun, baina ez da kontraesankorra. Jendeak dagoena jakitea nahi dugu, eta ordenantza aldatzea nahi dugu, hobetzeko, eta sistemak bizikidetza hobetzea nahi dugu. Besterik ez, oso erreza da, ulertzea eta gaizki azaldu badugu, berriz ere errepikatuko dugu, baina ez da kontraesankorra. Esperando a que se ponga en marcha el grupo de trabajo. Espero dugu lantaldea abiaraztea, ordenantza aldatzea eta CES metodoa kontuan hartzea. Bai, baina igual lehenengo emango diogu hitza ciudadanosokoi. Bai, Santiago Sainz, amaitzeko rondarekin. Básicamente para contestar al concejal. Funtsean, txefo landari erantzuteko, ez da beharrezkoa lizitazioa ateratzea, prozedura berria, arazoni tratamendua emateko, bitarteko baliabideak jar daitezkeelako, arazo hau kudeatzeko. Arazo hau jasaten dugulako Getxon katuekin eta beste animalia batzuekin ere bai. Beste behin esan zen bezala, irekita gaude, zuekin biltzeko, eta gonbidapena guztioi egin zen iguten, kontua denon artean aztertzeko eta konponbide bat bilatzeko. Aukera hori baliatu genuen orduan, eta hori da gure konpromisoa. Horrez gain guken proposamenaren alde bozkatuko dugu, zentzuduna delako eta uste dugulako udalerrian hori egin behar dela.
Ez naiz eztabaidan sartuko eta gatazkan, baina uste dut inkoherentea dela 2015ean CES metodoaren aplikazioa eskatzea, aurreko maiatzean informazio kanpaina bat egiteko eskatzea, eta orain eskatzea CES metodoa esartzeko. Are gehiago, argi gera dadin. Getxon ez da beharrezkoa ordenantza aldatzea CES metodoa aplikatzeko. 3 esperientzia egin dira CES metodoarekin, eta lehen esan dudan bezala, beharrezkoa da atxikidurak lortzea, lurzorua behar da, espazio bat behar da, kolonia hori esartzeko, non, zure etxearen azpian, ez, dauden lekuan, ezin ditut koloniak mugitu, habitat naturala daukate, eta beharrezkoa da jabeek, herritarrek, eta ukitutako pertsonek baiezkoa ematea. Ez da beharrezkoa aldaketa bat egitea, baizik eta lankidetza lortzea, eta hitzarmena eta akordiora heltzera jabeekin edo jabeoarekin. CES metodoa orain dela asko aplikatu da hemen. Eta ez diot erantzukizuna enpresa adjudikatzaileari egozten. Lehen metodo hori aplikatu delako beste enpresa batzuekin, adibidez Saunkekin. Ez da itzakia bat. Posibilitate hori existitzen da. 10.4 artikuloa. Ez da aldatu behar, egin da eta egin daiteke. Nik ezin dudana da, katu horiek hartu, esterilizatu, desparazitatu eta gero Nobia Salcedo 15, 16 eta 17an utxikatu horiek agian, ondo irudituko ezailako. Jendea prest dago laguntzeko eta orain dela urtebete bilera bat egiteko proposatu genuen eta hori atzeratu egin hauteskundeak egon direlako. Eta ez litzaidake gustatuko animalistaren irudia lortzea bakarrik boskak irabasteko. Beraz, ez interpretatu oker. Frogak daude, udalak hori frogatu duela eta gainera irrikitan gaude berriz hori martxan jartzeko eta herritarrek ezagutzen badute aukera bat daukate. Tinosoak dira, katuak, garrapatak dituzte, parasitoak dituzte, gaizki elikatuta daude, ez daukate kontrolik eta bar. Baina jabeek erabaki dezakete katu horiekin geratzea eta eragozpenak jasaten dituzte auzokideek. Beste aukera hori da, auzokideek egin dezaten eta erabaki dezaten katu horiekin modu osasuntsuan bizitzea. Ezin dugu jabego bat behartu katu horien arretaz jabetzeko. Nahi ez badute, noski, besterik gabe, oso erraza da kontua. Noskita bazten gara, mozioaren alde. Guk, Getxo, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak, beraz, honetxita geratzen da mozioa eta hurrengora bazten gara. 153. puntuan guk udaltaldeak aurkeztuko mozioa Neguriko geltoki zaharra kontserbatzeko. Ike Prada. Eskerrik asko. Para la conservación de la antigua estación de... Guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa Neguriko geltoki zaharra kontserbatzeko. Getxoko gizarte indar politiko gehienen nahiei jarraikiz, guk taldetik babes eskatu nahi dugu osoko bilkuran ekintza txiki bat baina beharrezko bat gauzatzeko. Behintzat, gure ondarearen elementu bati euste aldera. Getxon, ondare eta historia balio handiko tokiak eta eraikinak dauzkagu. Ahatik, ez ditugu beti behar bezala eta behar beste hartatzen, narriatu ez daitezen. Horien adibide ditugu oso elementu ezagun batzuk, baita hain entzutetsuak ez diren beste batzuk ere. Gotorlekuak, bateriak, galeriak, errotak, zentro sozial historikoak, eta bar. Azaldutako guztiagatik guk Getxoko taldekideok erabaki proposamena aurkeztu nahi dugu osoko bilkura honetan. Bakarra, Neguriko tren geltoki zaharraren eraikinari eskatzea beharrezko obrak eta inbertsioak egin ditzan, babestuta dagoen eraikina historiko horren narriadura geldiarazteko eta horrela, segurtasun ezeko baldintzak eta egoerak saihesteko. Barkatu? Emendakin bat daukagu, zeharkakoa. Tenemos con... Sí, con eso esto.
Ez dakite itzultzaileak baldin badaukate, alderdi popularraren aldetik zeharkako proposamen bat bideratu indute, guk getxori nik eskatuko nizuke irakurtzea, eta gero guk getxori dagokio baietza edo zetxamatea. Presentamos una propuesta de acuerdo para sustituir el punto único por el pleno de la Internet. Hau da proposamena, Getxoko udalaren osoko bilkurak eskadi zaiola Metro Bilbao hori aipatutako eraikinak lagatzeko. Gerora, egokitze eta birgaitze azterlan bat egin dadin 2018ko urtarrilaren 25ko osoko bilkuran onartu zen moduan. Bai, guk getxori dagokio. Eskerrik asko. Baietza edo zetxamatea. Una pequeña explicación breve, vamos a aceptar la enmienda. Emendakina onartuko dugu, proposamenean gutxiengo batzuk jasotzen direlako osoko bilkuran beste mozio batzuk eztabaidatu dira. Parte hartze prozesuen alde gaude, eta helburua da eraikina kontserbatzea, eta puntua ordezten badu ere, emendakina onartzen dugu. Alderdi Popularrak aurkeztutako proposamenaren arabera eta testu hori geratzen dut, jarraitzen dugu eztabaidarekin, beste norbaitek. Bai, Maite Arraiza. Bai, arratsaldeon. Getxoko EH Bilduk baiezko bozka emango dio mozioari, transakzionala ere onartuz. Hainbat eta hainbat mozio aurkeztu izan dira udalbatza gela honetan neguriko tren geltokiaren inguruan. Esate baterako, 2008 urtean, Getxoko udalak, dagokion erakundeari, neguriko geltokizarraren eraikinaren erabilera udaloni doan emateko proposamena batez onartu zuen. Gero, 3 urte beranduago ere, 2011 urtean, berriro ere eskaera bera ekarri zen, eta osoko bilkuran orduan zegoen gobernu taldea, EAJak transakzional bat aurkeztu zuen, zeinetan esaten zuen, Getxoko udalak dagokion instituzioa berriro estutuko du eraikina birgaitzeko eta kargatzeko gasturik gabe dagoenean udal honen eskura uzteko neguriko geltukearen erabilera. Beraz, EAJaren asmoak onak ziren geltokiaren inguruan, hala ere, ezer egin ezean, 2016 urtean, berriz ere, Alderdi Popularrak, neguriko geltoki zarraren eraikina udalari erabiltzen uzteko eta honen erabilera modu parte hartzaile batean egiteko eskaera ekarri zuen udal batzara eta orduan ere mozioa aurrera atera zen. Baina argi dago eta geltokira hurbildu baino ez daukagu ikusteko honen inguruan ez dela ezer egin eta nola ari den eraikina hondatzen. Horregatik eta berriz ere udalbatza honetara behin eta berriz aldarrikatu den eskaera dela medio, udalari eskatu nahi diogu aitzakiak alde batera uzteko eta zeozer egin dezala. Badauzkalako aukera legalak, esate baterako ejekuzio subsidiario baten bidez, adibidez, eraikina birgaitu eta atondu aldu eta honi dagozkion ordaina jabeari alarazi. Orduan, gu ere mozioa onartu egingo dugu. Esker. Joseba Arregi. Bueno, habéis complicado la respuesta, porque la moción de GUK... Erantzuna zaila da. Guk Getxoren mozioa erreza zen, badago. Argi dago. Beste eraikin askotan ere gauza bera egin bada, segurtasun baldintzak okerrak direlako eta behar bezala izapidetzen da. Kasu honetan badago. Baina aldaketa egon denez eta ikusten dudanez alde zaudetela, eraikina ez birgaitzearen alde zaudetela, ez dakit zer egiteko. Non sartuko dugu Begoña galerien ostean, Hilerriaren ostean, San Martinen ostean edo aurretik, jarrituko dut? Eraikina ez da gurea, gobernuarena da. Garraio bide partzuergoarena da. Zer nahi duzue? Beste eraikin bat edukitza hor ezertarako ez? Zertarako nahi duzue? Nola nahi ere, ulertuko nuke eskatzea birgaitzeko eta erakunde bezala lagatzeko, baina suntsituta dagoen eraikin bat hartzea gure gain? Hori da koherentzia? Koherentzia eta kudeaketa ona oposizioarentzat? Hori da?
Kike Prada. Eskerrik asko. Lehenik eta behin. Asko nabarmendu da, ez duzula ondo hartu. Noiz onartuko duzue mozio bat guztiz. Miguelek askotan esan du lekuko mozio bat dela. Asmoa daukagu eraikin hori birgaitzeko. Behin esan genuen parte hartze prozesu bat egiteko hori erabilia izan zedin. Gu ez gaude ados eraikina dagoen bezala ustearekin. Etengabe zuntzitzen ari delako. Baina, Joseba, nola badagoela, lehenengo teia erori denetik, eraikin hori baldintza oso txarretan dago. Eta herritarrek deitzen ez badu, udalak ez du ezer egiten. Ziminia bat dauka eta arriskutsua da, denok dakigu eta zuek jakin beharko zenukete. Baina atera jotzen ez duten erarte, edo alarma sortzen den arte ez da ezer egiten. Eta hori negatiboa da zuen irudirako, baina ez dut eztabaida sortu nahi ondarearen inguruan eta Getxoko ondarearen inguruan luzea izan aldelako. Baina goiburuan esan dugun bezala, gure helburua zen asmo politikoan gehitzea eraikin historikoa birgaitzeko, oso gaizki dagoelako. Eta esan dugun bezala, denok gaude ados, bai, ados gaude honekin. Hona etortzen gara, gauza bera lortzeko. Era batera edo bestera zuek kudeatzen duzue. Komenigarriagoa dela eraikina birgaitzea, nola ez? Noiztik egikaritzen da mozioa hitzez hitz. Guk nahi duguna da, Getxok eraikina berreskuratzea. Eta zuek kudeaketa egingo duzue, nahi duzuen bezala, beti egiten duzuen bezala, noski? Horretarako daukazue kudeaketaren erantzukizuna, baina funtsean garrantzitsua dena. Eraikin hori mantentzea, berreskuratzea, lehengoratzea, eta balio historiko handia duen eraikintzat hartzea, noski. Eta esan dakoa. Gaizki hartu duzulakoaren anekdota bat da. Eta guken pozik gauden denok ados gaudela eta geltokia berreskuratzearekin oso pozik gaude. Kudeaketa zuek komenigarritzat jotzen duzuen bezala egingo duzue. Joseba Arregi? Gutxi esan dezaket orain, edukiari dagokionez. Baina logika da, jabetzak mantentzea, eta jabetza den jabearena da. Hori, eraikin horrekin eta beste guztiekin bezala gertatzen da. Uztailaren batean eskatu zen, eta uztailaren 21 sinatu zen dekretua, arkitektoa etorri da, eta eskatu zaio telefono hitz egin da, eta esan digute begiratuko dutela, baina jabetzak begiratu behar du, eta bestea zertarako. Zergatik ez du inor aipatzen barruan dagoen negozioa? Zer gertatzen da bertan negozio bat daukan pertsonarekin? Ez duzue ikusi? Bakarrik ikusi duzue eraikina kanpoan? Kanpotik. Ona, ekartzea hau eskatzeko zein aurrekonturekin, eta ze ordenean udalondarearen barruan. Urrengo aurrekontu negoziazioan zuen zain egongo naiz. Neguriko tren geltokia birgaitzeko beste gauza batzuen aurrean, edo behintzat lehentasunen barruan. Hori da gobernuaren erantzukizuna. Ez esatea, gurea ez delako, eta traspaso horren eskumena ez delako gurea. Eta hori denok partekatzen dugu, alderdi politiko guztiek. Kike Prada, ez dut berriz esango. Berriz ere, gaizki hartu duzu. Ez duzu ondo interpretatu. Eztabaida zor genezake eta eztabaida kritikoa udalondareari dagokionez. Eta kudeaketa txar horren ondorioz lortzea eraikin asko narriatzea. Oso hurbil daukagun batek €1.000.000 hautzea eragin du. Ez dut eztabaida sortu nahi oso kritikoa izan alderako zer gertatzen da. Uztailaren bata baino lehen ez genekien eraikin hori oso gaizki zegoela. Segurtasun arazo handia zela. Ez dut berriz esango, Joseba. Horrekin geratuko gara. Gauza honekin. Alderdi politiko gehienak ados gaudela eraikin hori birgaitzarekin.
Miguel Ibabe? Efectivamente. Guk Getxoren mozioa ikusi dugunean, ikusi dugu gutxiengo gauza batzuk jasotzen dituela eta orain dela urte asko eskatu dugu eraikin hori lagatzeko eta udalarena izateko. Narriatuta dagoelako eta segun arazoak sortzen dituelako. Gainera, gure udalerrira heltzen diren pertsonak, geltoki horretara heltzen diren pertsonek ikusten duten irudia ez da bat ere ona. Esan genezake edo norbaitek leporatua alko liguke, sasoiko mozio bat dela. Alderdi Popularraren sasoiko mozio bat dela, baina ez da beti eskatu dugulako kantina hori birgaitzeko eta erabilerak udalarenak izateko. Lotsagarria da horrela egotea eta lotsagarria da horrela egotea milioika euro gastatzen ditugulako Antxokian, Romoko kulturetxean eta bar. Eta eraikin hori bertan dago eta ez da ezer egiten berarekin. Alderdi Popularra proiektu bat dauka, infografiak ditugu eta bidali aldizkizugu eta zuk badakizu proiektu hori egitea nahi dugu. 2008an urtarrileko osoko bilkuran Arregi jaunak hitz egin zuen eta adierazi zuen alde bozkatuko zuela, mozioaren alde, noski. Neguriko tren geltoki zaharraren eraikinaren erabilera lagatzeko eskatzen zen eta gobernu taldeak alde bozkatu zuen. Lehentasuna handia da, urte asko eman ditugulako hori eskatzen eta orain, gaur egun, arazoak egon dira eta ikusten da eraikinaren segurtasuna gero eta okerragoa dela. Eta premiazkoa da eraikina udalarena izatea. Eta bertan udal erabilerak egotea eta gainera Getxo udalerriaren irudia zaintzea. Bertan beste leku batzuetan zaintzen den bezala. Berriz ere, eskerrak ematen dizkiet osoko bilkurako ordezkari guztiei kantina udalarena izatearen alde bozkatzeagatik. Beraz, soilik espero dut, gobernu taldeak dagozkion izapideak egiteko, eraikin hori lagatzeko, eskatzeko. Eta gero, denon artean, noski, gai izango gara aurrekontuaren barruan zerbait bilatzeko eta hori birgaitu izateko. Eskerrik asko. Mila esker, beste norbaitek. Bozketara pasatzen gara, mozioaren alde. Alderdi Popularra, EH Bildu, Ciudadanos eta guk Getxo, abstentzioak, sozialistak eta jeltzaleak, beraz onetsita geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 154. puntuak guk eta EH Bildu taldeek elkarrekin batean aurkeztutako mozioa frankismoaren biktimen alde justiziaren eske udalak kereila sartzeko. Nerea Ijarrubia. Mila 1996ko altzamendu militarraren eta diktadura frankistaren biktimei egia, justizia eta erreparazioa sor zaizkie. Buenos Aireseko lehenengo epaitegiko 4.591 10 kereilaren barruan, Argentinako justiziaren aurrean, frankismoaren krimenen aurka egindako salaketek aurrera segitzen dute. Izan ere, funtseskoa da gerra zibilean eta frankismoan gertatu ziren jazoera historikoak aztertzea, giza baliabidei garrantzia emateko. Biktimei errekonozimendu publikoa eta ordain morala eskainiz. Erakunde publikoi dagokigu frankismoaren biktimei egindako kaltea errekonozitzea eta konpontzea. Eta sortzen diren ekimenak, hala nola frankismoaren krimenen aurkako euskal plataformak sortutakoak, bultzatuz eredugarri izatea. Hori guztia dela eta honako erabaki proposamen hau helarazi nahi diogu Getxoko udalaren osoko bilkurari. Lehenengoa, Getxoko udala akusazio gisa ager dadila Argentinako jurisdikzioan gure udalerriko frankismoaren biktimen inguruan hasi den prozeduran. Bigarrena, Getxoko udalak alduen unean, Espainiar estatuko auzitegietan ekintza judizialak abia ditzala diktadura frankistak gure udalerrian egindako gizateriaren aurkako krimenengatik erantzukizun penalak edo bestelakoak argitzeko helburuarekin. Hirugarrena,
Getzoko udalak bitarteko egokiak eman ditzala prozedura penalari gure udalerriko frankismoaren biktimen komunikazio, testigantza eta froga oro eranzteko. Horrela frankismoaren zapalkuntza guztien zentzu ahalik eta zabal eta osoena egiteko. Laugarrena, alkatetzari erabaki hau egikaritzeko egokiak diren ebazpen guztiak emateko ahalmena ematea. Beste norbaitek? Teresa Escalante, barkatu. Eskerrik asko. Memoria historikoaren eta frankismoko biktimen noski alderdi sozialistaren barkatu programan dago, dudarik gabe. Baina kasu honetan uste dugu mozioak biltzen dituen proposamenek operatiba eta baliabide zuzkidura batzuk dituela berekin eta aurrekontuei zama bat ekarriko litzaiekela eta eremu horretan planteatu behar litzatekela kontua eta noski hor babesa emango genioke. Bai, eskerrik asko. Bueno, lo primero... Lehenik eta behin, gai honekin lanean hasi ginenean EH Bildu taldearekin hitz egin genuen, gai berarekin baitzebilen. Eta 2013an kereilaren eta frankismoko krimenen gaia landu zenez, Bilduk, sozialistek eta jeltzaileek batera egin zuten, guk talde berarekin hitz egitea erabaki genuen. Baina harrituta geratu ginen, plataformak egindako mozioa ikusita, mozio aldatu eta EAJak erandiorako eta Arabako batzar nagusitarako egindako mozioa kopiatu genuen, eta kontua da, hemen ez dutela onartu. Guk jakin nahi genuke zergatik ez duten nahi izan. Sinatu behar bada puntutako maren bat sobra egongo da, ze testu berbera da. Eta, eredu orokorrak, feakoak proposatua lan du genezakeen, baina guk adostasun bila taldeak batzeko borondatez beste testu hori hobetsi genuen, eta esezkoa jaso genuen, eta jakin nahi genuken zergaitik Arabako batzar nagusietan sozialistek eta jeltzaileek baiezkoa eman bazuten zergaitik ematen duten, hemen ezezkoa, eta espero dugu gutxienez baiezko bozka emango dutela, ondoko udalerrietan gertatutakoarekin koherentzia jokatzea. Ni prest zuri azalpena moteko. Honen inguruko lehenengo mozioa, osoko bilkura honetara, alderdi jeltzaleak ekarri zuen 2013 urtean, uztailean baita ere. Ni neu egon nintzen implikatuta horretan, plataforma nigan horbildu zalako, Koldo Iturbenganako. Eta nik landu ginuen berarekin, hiletan zehar. Ez aurreko astetik ona. Eta erabiliko dudan argudio esango da, aurreko bi plenoetan erabili dudan argudio bera. Frankismoaren biktimen inguruan, maiatzean egin zan eztabaidan, 115. puntuan, eta aurreko plenoan, ekaineko plenoan, Miguel Ángel Blancoren mozioaren inguruan azaldu nuena. Lehenengo eta behin errespetoa plataformari, errespetoa biktimei, errespetoa Miguel Ángel Blancori. Eta bigarrena, errespeto horren inguruan, zor dio dana plataforma horri, da bide berdina erabiltzea olako gauzetarako. Eta ez mozio baten bitartez, aurretik inorekin izen gabe aurkeztea. Horrek lan asko ekarri zuen, bere garaian. Lan ikaragarria. Alderdi sozialistak, EH Bilduk eta guk onartu genuen hemen. Guk geuk, zuek ezineten. Alderdi popularra kanpoan gelditu zen, baina lan egin zen, eta okerrez banabil, boseramaien batzordetik ere pasatu egin zen. Gai hau, zergaitik, adostasunik alik eta zabalena lortzeko asmoa zegoelako momentu horretan. Eta horretarako lan ikaragarria egin behar da.
egin genuen moduan frankismoen biktimen inguruko oroigarria eta aitorpena onartu genuenean. Hemen behan dagoen bestearen inguruan terrorismoaren eta beste violentzia batzuren terrorismoaren inguruko oroimen hori ere onartu genuenean eta aitorpen hori ere onartu genuenean. Lan ikaragarria dago letzatik, adostasuna behar da, elkarrizketa behar da, eta honetarako baita ere. Eta berdiz esaten dizuegu, guk aurreko adostasunak apurtu ditzazketen beste akordio batzuetan ez gara sartuko. Eta aurreko akordioak hor daude, sendoak, ereduak izan gara, askotan eta leku askotan. Eta ez gaude honen kontra, gaudena da egindan formaren kontra. Horrekitik eskatzen dut lan aurretik, adostasunak, eta gure arteko bilerak, bozeramain batzordea horretarako doaleko baita ere. Eskerrik asko. Nire Jarrubia, parkatu. Eskatu du, igual, alderdien ronda maitzeko, eskatu du Susana de Kositza, alderdi popularrei dagokio ere hitza hartzea. Eta gero jarraitzen dugu txandarekin, konforme. Hola, buenas tardes. Bai, arratsaldeon. Bueno, hemen armairu ondoko mozioak, edo frankismoko biktimak, edo presoen aldeko mozioak, zuzenbidea, erreparazioa, egia, bezalako hitzekin hau betetzen zaizue. Eta, bueno, ni harritu egiten naiz. Naiz eta oso ohikoa izan, betik eskatzen zarete biktima talde batez, eta besteak ahaztu egiten dizue. Zuek oroimen selektiboa daukazue. Egia da, baita ere, gerra zibilean eta ondorengo urteetan demokrazia iritsi zen arte, eta baita demokrazia ezarrita zegoenean ere, herrialde honetan gertakari iguingarri asko izan zirela. Giza eskubideen eta moralaren ikuspegitik ere. Eta zuek esan bezala asko oraindik argitu gabe daude. Baina hala ere harrigarria gertatzen zaigu, eta hor bai, guken eskuaren atzeko zerbait ikusten dut, ze txikia geratu zaizuen getxo eta, herritarrak oso atsegina izango da, sentsazio hori, ez da, etxean dena kontrolpean daukazuela eta itsasoaz haratago non eta Argentinan, behar bada, ETBek botatzen dituen programak ikustea gustatzen zaizuelako edo bilatzen dituzuela gaiak. Argentinak nahiko arazo ez, bere diktaduren biktimei buruz eta han egindako krimenei buruz, baina horrez nahi sartuko, ez du merezi egia esan. Besteak beste uste dut osoko bilkura honetara, udalerri honen gainean, herritarren gainean eragina duten arazoak ekarri behar direla. Nik uste dut, hori EH Bilduk, nazio mailako taldeekin mozioak egin nahi izatea dagoela honen atzean. Eskatzen duzue, estatuko epaitegietan izapideak hastea. Nik uste dut Euskal Erkidegoan eta hortik kanpo ere badaudela beste erakunde batzuk ardurak eskatzen dituzunak eta astutzen zaizkizuen ardurak ere. Nik uste dut gaur egun ez dela beharrezkoa dokumentazioa areagotzea eskatzea. Horrelako lanak egina daude. Eta uste dut azkeneko puntuari alkate jaunak erantzun beharkela. Baina horregatik guztiagatik eta duela urte batzuk hemen ere, eta, horregatik guztiagatik, alderdi popularrak argi utzita diktadura ororen kontra gaudela, ez diogu babesik emango mozio honi. Mila esker. Bai, parkatu. Santiago Sainz, bai, amaitzen dugu. Yo creo que es... Nik uste dut gai hau tokiko esparrutik haratago dagoela oso. Eta guk taldeari adibidez, esango nahi nieke Podemos edo Izquierda Unida bezalako taldeetara eramateko
Eusko Jaurlaritzako 107,2007 dekretuak, Eusko Jaurlaritzarenak lan handiago egin beharko lukela. Eta hori baita 1803/2003 dekretua, errege dekretua, hor biltzen baitira 52/2007ko legean jasotzen dena, eta uste dut eremu horretan, esparru horretan lan egin behar dela, hildo horretan jardun nahi balin baduzue. Eta horrela, egiten balin baduzue, Ciudadanos zuen alde egongo da. Arratsalde on guztioi. Lehenik eta behin, Koldori esatea, jotari esatea, kasu honetan adostasuna lortu egin dela beste marko, beste espazio batzuetan, eta horrela egin da Arabako batzar nagusietan, baita Erandioko udalean ere bai. Bertan EAJak testu honi baietz esan dio, testu honi atzikitu da. Beraz, hori baino adostasun handiagoa ez dakit non topa dezakegun. Beraz, aitzakia iruditzen zaigu adostasunarena, erabiltzen duzuena, kasu honetan adostasunarena. Y a ti, Susana, decirte. Eta, Susana, zuri esan nahi nizuk ez dakit nola pentsatzen duzun, honek ez duela eraginik Getxostarren aurrean, Euskal Herriko errepide ertzetan oraindik badaude hildakoak identifikatu gabe, eta zure Espainiar estatu zoragarrian gertatzen da hori. Ez dakit zen unetan pentsatzen duzun, ez duela gai horrek eraginik gugan. Ez da erreparaziorik egon, ez dago oroimenik, ez dago justiziarek. Zuri, bai, ez dakit zein momentutan ez duzun pentsatzen Getxostarroi ez digun eragiten horrelako aferak. Aurretik ere ekarri izan ditugu frankismoaren inguruko mozioak, beti ere memoria helburu izan dugulako, eta uste dugu ere mozio honek beste urratz bat egiten duela, ematen duen urratza da justiziaren urratza, beste urratz bat eskatzen dio udal honi, izate akusazio partikularra frankismoaren krimenen inguruan. Izan ere, oraindik ere, eta esan dizudan bezala, milaka eta milaka krimen ez dira argitu. Gorpuek lokalizatuari jarraitzen dute. Frankismoak odola zabaldu duen zelai eta herrietan barna. Izan ere, frankismoaren ostean eta Espainiar sasi-demokraziaren abiatzarekin batera, urtetan zehar instituzioek ez dute frankismoak eragindako krimenak erreparatzeko biderik egin. Ez dute erabaki irmorik hartu. Eta instituzio asko ere bide horretan jarraitzen dute. Jarraitzen dugu orain dela 80 urte gertatutakoa oroitu ezinik, erreparatu ezinik, eta justizia egin ezinik. Askok oraindik gure sustraietan, gure arbasoengan gertatutakoaren inguruan zulo beltz bat baino ez badaukagu. Eta galderen erantzunak beharrezkoak dira. Beharrezkoak ditugu ere gure sustraiak lotzeko, hasteko eta zuhaitzak bezala zabaltzeko adarrak. Hori lortze bidean memoria eta justizia beharrezkoak dira. Eraildako pertsonen memoria eta duintasuna. Errepide bazterretan suntzitutako bizitzak, pikondo azpian eraildako gazteak eta mendibidezketan desagertutako ametzak. Getxon ere bai. Getxon ere bai, ia dozena getxostar fuzilatuak izan ziren frankismoaren helduerarekin. Geure amamak, kontatzen zuen legez, sarri inguruan ere zenbait auzokide hartu eta galeara eroan ebazan guardia frankistak, bertan akatu fusilatzeko. Azkenik itsasoan gorpu horiek betiko desagertzeko. Gure kultura eta hizkuntzarekin ere egiten saiatu ziren bezala. Memoria eta justizia ariketa egiteko eskakizuna egiten dugu gaur eta hemen. Administrazioak, instituzioak horretarako eskumena, gaitasuna eta egin beharra daukalako. Eta bukatzeko gustatuko litzaidake ekartzea historia bat gertatu zena Larragan, baina hemen ere gertatu zitekeena. Eta uste dut memoriari ere nolabaiteko ekarpena egiten diola, Maravillas Lamberto Goidiren kontakizuna ere ekartzea ona. Bera ezen Getxostarra izan, baina bera Nafarra izan zen, Larragatarra. Baina, bera esan dudan bezala Getxostarra ere izan zitekeen. Maravillas Lamberto 1922an jaio zen, eta 1926an erail zuten. Espainiako Gerra Zibilan eraildutako gazte Larragatarra izan zen, aita Vicente Lamberto herriko militante sozialista zuen, Guardia Zibilaren bila etzean azaldu zenean Maravillas alabarekin
aitarekin joatea nahi izan zuen. Udaletzean baiturik, Marabillas behin eta berriz bortzatu ondoren hil egin zuten. Haren gorpua bilusik zakurrei eman zieten eta gorpuzkinik erre egin zituzten. Horrela bezala, 10.000 historia daude oraindik ere, ez daukatenak inolako erreparaziorik, ez daukatenak inolako memoriarik, eta ez daukatenak inolako justiziarik. Eta frankismotik pasatu den jaia 50 urte pasatu direla, baina oraindik ere badagoela. Eta Marabillas inguruan badakit alkateak ez diala utziko, baina irakurriko dut bere omenez egindako abestia. Polita da entzuteko, Fermin Valentziarena, baina oso ondo adierazten du frankismo garai horretan eta gerra zibilean gertatu zena, bi aldetatik gertatu zen arren, galtzaileak batzuk izan ziren, bizitza galdu zutenak gehien batzuk izan ziren. Eta horrela esaten du abestiak. La noche los vio entrar. Eran hombres sin luz, venían a todo gritar, eran la muerte azul. La escalera crujió cuando salías tú, con tu padre a dejar tu niña juventud. Maravillas, maravillas, Florecica de la Raga, amapola del camino, te seguiré donde vayas. A Monreal, a Ochoportillo, a Sartaguda, a Santa Cara, para sembrar las cunetas de flores republicanas. Pasaremos las calles, los lavaderos y plazas, liberaremos palomas, las de las alas rapadas. La muerte no fue capaz de sepultar tu mañana, ni podrá pintar de olvido la acuarela de todas las almas que mataron. Susana Ecos. Ea ba, lehenik eta behin. Zuek hemen aipatzen duzue Buenos Airesko lehen epaitegiko 4.591/10 kereilari eta han egindako diligentzietara. Nik ez dute presaturik karri kantarik edo halako historiorik denok hemen negarrez amaitu dezagun, baina zu kontatu duzun bezala, nik neuk ere kontatu dezaket, baina gauzatxo bat esango dizuet. Hemen, 1997an, gustatu edo ez, amnistia lege bat izan zen. 286 bozka alde, 2 kontra, 18 abstentzio eta baliogabeko bat izan zituen. Eta erabateko amnistia da, intentzionalitate politikoz egindako gertakariak, 1926ko uztaileko 15-etik 1976ko irailera bitartean. Beraz, hor, Errepublika kontrolatutako zonaldeetan egindako erailketak ere barne daude, adibidez, komentuak Elizak erretzea, eta bar. Eta baita aurreko osoko bilkuretan aipatutako gertakari asko kartzeletan, itxasontzi presondegietan, eta hori hemen Euskal Herrian. Eta Largo Caballero, Errepublika presidenteak, zeinek Stalinek zoriondu egin baitzuen. Dolores Ibarruri, Santiago Carrillo, eta hainbat izan ezagun izan ziren gertakari horien erantzule. Gustatu edo ez, hitzarmen hori egin genuen demokraziarantzko bidean aurrera egiteko. Handik urte batzuetara lege hau ez estatu eta irteera laukitxora itzuli behar bali badu, zer segurtasun juridiko izan dezakegu? Zer egin dezakegu? Modu selektiboan egin norberaren nahierara? Iturri juridikoek uste dute amnistia legeak ez zuela bortxatu tutela judizial efektiborako eskubidea. Baina, naiz eta erantzukizun kriminala iraungi zuen, bizirik mantendu zuen erantzukizun zibila. Eta horrek esan nahi du, ez direla kaltetutzat jo, eta epaitegi zibileta eta bide zibilen bidez aukera egondala erreparazioa eskatzeko. 50 esan dezu, baina ez, 50-ekoak tikonakoak beste gertakari batzuk izan dira. Hori duela 80 urte.
gertatu zen. Paula Miba? Bueno, nik tensioa jeisten saiatuko nintzateke, ez batzuetan badirudi alderdi bat bakarri daukela arrazoiak eta besteak ez duela kalterik jasan. Beno, alderdi popularari galdetuko genioke beste krimen batzuentzat gauza bera eskatuko zenueke, ez da, memoria, erreparazioa. Eta mozio bat egiten baldin badegu, biktima guztientzat egingo bagenu mozio hori onartuko zenuteke edo biktima motaren bat ez zenuteke onartuke. Guk bai onartuko genuke eta planteatuko dugu arazorik gabe. EAJ-ari eskua luzatu, bide hori elkarrekin egin dezagun eta guk ere errespetuz tratatu nahi ditugu biktimak eta plataformak guk noski nola ez egindako lana aitortzen diegu eta horregatik konsensua lortzezakeen testu bat aukeratu dugu eta horregatik zuek aukeratutako testua jartzea erabaki dugu. Eta Argentinaren kontuari dagokionez, nazioarteko justizia deitze zaio horri. Eta Plaza de Mayoko amonei esker besteak beste. Eta euren kriminalak epaitu nahi izan zituen gobernu bati esker, gauza bera ezin dugu esan Espainiako gobernutik. Eta Pinochet ere epaitu zen, ez daki, eta horretaz oroitzen garan. Santiago hori esango nioke, udalerriak ari direla akusazio pertsonal partikular modura aurkezten, eta guk ez dugu ezer arrarorik egin nahi. Oinarritik ari dira udaletxeak, udalak lan egiten, gero eta alderdi gehiago egon daitezen akusazio modura aurkezten direnak. Eta hori gertatzen ari da, alik eta udal gehienetan. Eta nahi genuke bide horretan aurrera egiteko aukera izatea, eta patxada pixkat gehiagoz, iritzi guztie kabida eman. Nik hartuko eta hitza gobernuaren izenean. Yo creo que citar la palabra EAJ, alderdi sozialista, Kadiko Eskerra eta frankismoko biktimak lotzea, nik uste nahikoa dela. Ez dugu esplikaziorik eman behar. Ze zuzenean, sozialistak eta jeltzaleak zuzenean dago lotuta. Ez dago poesiarik irakurri beharrik, ez Aitona Amonain konturik gogorakarri beharrik. Gure historia ertxiki lotuta dago. Ez daukagu azalpenik eman behar, gure izenek dena adierazten dute. Baina nik nire buruari galdetzen diot. Guk bozeramaileak uste du alderdi popularrari horrela galdera bat egitean osoko bildura batin biktimen gaiaren atzean dagoen guztia aintzat hartuta, hor atzean dagoen oinaze guzti hori aintzat hartuta, horrela hain modu errazean osoko bilkura batean gukeko bozeramaileak uste du alderdi popularreko kide baren batekin akordio batera heltzeko aukerarik daukanik. Nik benetan ezetz uste dut. Nik uste dut hemen ikusi duguna eztabaida erraietatik egindako eztabaida hau dela hain zuzen ere saiestu behar genukena udalerri moduan. Ze bakearen konbibentzia landu nahi baldin badegu, topaguneak landu behar dira. 2009an ikaragarri kosta zitzaigun frankismoaren biktimen inguruan akordio batetara heltzea. Eta baita terrorismoaren biktimen gaina. Hori ez da egiten horrela osoko bilkura batean, hori aparte egiten da, bozeramaileen batzordean edo alderdi politikoen arteko bileraren batean. Desakordioa bera ere hitzartu daiteke, baina beti akordio borondate batetik abiatuta. Ze bestela horrelako eztabaidak abiatzen ditugu, ea nork dituen biktima gehiago, ea nor erailtzuten, eta hau ez da pedagogia soziala egitea, hau ez da elkarbizitzaren alde lan egitea. Beraz, ezin dugu kontrako bozka eman, mozio honetan, ze
sozialistakaren aldetik ezin dugu horrelako gauza baten kontra bozkatu, ze guk baditugu nola ez horrelako jazarpena, horrelako sufrimendua pairatu zutenak. Baina ezin duguna egin da ona ekartzea gai honen gainean akordio bat lortzen saiatzea. Hemen osoko bilkuran egindako eztabaida batekin badakigu ez dela ondo aterako, badakigu ez dugula ezer lortuko. Alderdi Popularrak Miguel Ángel Blanco hori buruzko mozioa ekarri zuenean ere etzen ondo atera, edo frankista gehitxo sartu zireneko mozioa ekarri zenean ere etzuen funtzionatu. Hau, osoko bilkurara ekartzen balin badezu, enfrentamentua eta eztabaida ekartzen ari zara, zilegia da hori bilatzen balin baduzue, baina ni alkate moduan elkarguneak bilatzen saiatuko naiz. Eta gure udalerriko bizikidetza eta bakearen aldeko kultura hobetzen lagunduko digun lanak egiten saiatuko naiz. Horretan ahaleginduko naiz, behar badez dut lortuko. Baina berriro diot, borondatea dagonean baita desakordioak ere hitzartu daitezke. Eta horrek aukera ematen dizu bide batean aurrera egitea edo beste bide batean. Baina horretarako sukalde lana egin behar da. Sukalde lana eta ez osoko bilkurara ekartzen den mozio bat. Badakigulako, hain zuzen ere, hauxe gertatuko dela, ze denok uste dugu zilegitasuna badugula oso mingarria den gai bati buruz mintzatzeko. Nola ez digu bamina egingo? Baina, helburua baldin bada, pinpanpun, ian nork jotzen duen fuerteago, barruak ustuko ditugu, baina udalerriari zer ekarpen egiten diogu. Mozio hau nik uste dut bozeramaileen batzordera eraman behartzala eta entzun ze aukera dauden, nola egin daiteken aurrera batzuekin zail izango da babesan batea, baina behar bada tartako bideren bat bai. Berriro diot, 2009an elkargune bat aurkitzea ikaragarri gozatu zitzaiko, baina arkitu genuen. Guk ez dugu kontrako bozka emango, nola egingo dugu hori, baina guk eraikitzea, herri honetan elkarbizitza eraikitze lana egitea, etorkizunaren aldeko apustua egitea, eta hori egin daiteke emozionen bitartez, bai, baina aurrena hitz egin beharko da, ezta? Eta borondate onaren abiapuntua hartuta. Batzuek argudio bat emango dute, beste batzuek beste bat, eta ikus dezagun noraino iritsi gaitezke, baina hemen osoko bilkura batean seguru ez dela aterako. Bai, 2013ko osoko bilkurako batean PSE eta PNV frankismoaren kriminaren kontra osoko bilkura batean gertatu zen hori. Osoko bilkura batean alkate jauna. Ez da horrela. Eta 2013ko akta zer da ba? Bale, ados, behar bada, egindako bidean utxen bat egingo genuen beste modu batean. Baina guk entzutea interesagatik edo pinpan nahiagatik ekartzen dugula, eta 2013an ekarri zenean zer gertatu zen ba, zer zegoen ba hor. Eta Altsasukoa hortxe sinatu da gaur. Alderdi Popularra ados zegoen, ez genekien eztabaida zegoela, zenola guk taldeak ekarri den hemen gauzak zorroztu egin behar dira, ezta? Udal taldeak ekartzen duenean osoko bilkurara ondo dago. Edo ez? 2013an ekartzen balin bada, behar bada, atzetik lana bazegoelako, dena perfektu egina zegoelako. Eta hona ekartzen denen, naiz eta berak egindako testu bat ekarri ona Erandion eta Arabako Batzar Nagusietan onartua, orain ez, zertan geratzen gara. Adostasuna bilatzen da, bai edo ez. EAJak aurkezten badu, bai. Erandion eta Batzar Nagusietan onartzen da. Hemen berriz, ez dugu konsensua bilatzen, ez da bakearen klabean egiten, adostasun klabean. EH Bilduk eta gukek ekartzen duelako, orduan ez. Ze orduan guk ez dakigu zer den elkarbizitza bakea eta PNVk egiten duen nik ez. Beti horrela aurpegiratu behar dira gauzak? Zuek osoko bilkurara ekartzen balin baduzue, eskubide osoa daukazue. Guk ekartzen badugu ez. Baina esaiguzue, bidea beste bat izan bazen hobeto. Bale, ados,
bozeramaileen batzordera eramatea ados, baina interesak bultzatu ekarri dugula zuek gauza bera egin zenutenean, iruditzen zait lotsagabekeria handiaga dela. Eta, eta gero politikan zenbat urte daramatzagun esatea, 100 urte ditugula edo ez, horretaz ez naiz sartuko. Besteok ez daukagu ez zer ekartzeko ez gera lur honetakoak, ez daukagu familiarik, ez zaigu zer gertatu. Gero zuek zarete elkar bizitza eta bakia bilatzen duzuenak. Jakin nahi nuke zergatik batzuek bai eta guk ez. Zergatik guk ez dugun adostasuna bilatzen. Pozik eramango dugu. Pues, lleve... Eraman ezazu bozeramaileen batzordera, eta ez zaditez alteratu, ez egon harria galdu, ze oso urduri jartzen ari zara, eta mesedez, errespetu zitzegin ez jozu jendeari. Bai, hitz hartu dut. Errespetatu ezazu jendea, esateagu lotsagabekeriaz jardun dugula, uste dut ez dela akordioak lortzeko klabe nagusia. Eraman ezazu bozeramaileen batzordera nahi baldin baduzu. Baina ez da gukek edo Bilduk aurkeztu duelako, ez dauka zerikusirik. Uste dut protagonismo handiegia hartzen duzuela gukeko bozeramaile Andrea. Biktimaz ari gara, besterik ez. Eta uste dut hitz hori ahoan hartzea ere fineziaz jokatzea askatzen du. Nik ez dut esan 100 urte daramatzagulako zilegitasun handiagoa dugunik. Nik uste dut frankismoaren biktimari lotuta gure taldeen izenak aipatzea nahikoa dela, behar bada ez dela esplikaziorik behar. Baina hori esaten dut argudiatzeko guk gai honetan ez dugula esplikaziorik eman behar, gure historioak hitz egiten duelako gure izenean. Baina gizarte pedagogia egin nahi balin badugu, bakearen kultura eraiki nahi badugu, beste modu batean lan egin behar da. Eta gonbita egiten dizut, ohiko bideetatik egin dezazun bozeramaileen batzordean. Hori besterik ez. Eta esaten dizut ez diogula kontrako bozkarik emango. Tan? Ez jarri horrela, mesedez, eta besteak errespetatu. Aurpegi handia daukagula esan duzu eta hori ez da errespetua izatea. Beraz, urrengorako zaindu ezazu zure hiztegia. Nerea Gijarrubia. Esatea pare bat kontu bukatu aurretik eztabaida ematen zuen edo behintzat irudi hori eman digu EAJaren diskurtso osoa joan dela zuritzeko bere burua, ez baiezko edo aldeko bozka ez ematearren. Aipatu du historiak eta abalatzen duela eta ez duela azalpenik eman behar afera honen inguruan, baina diskurtso osoa joan da desakreditazioaren bidetik hainbat gauzen inguruan, beti ere bere burua zuritzeko baiezko bozka ez emateagatik. Adostasuna aipatu du, eta adostasun markoak errepikatzen dugu, lortu dira adostasuna sukalde lan hori eginda dago. Eginda dago Arabako Gorte Nagusietan eta eginda dago ere Erandioko udalean. Hau da, Eusko Alderdi Jeltzaleak onartu egin du hori. Beraz, guk gure prozedimendua, egin genuen prozedimendua mozio honek ahalik eta atxikimendu gehien lortzeko, izan zen zuei helaraztea, eta zuen erantzuna ezeskoa izan zen ez zenutela babestuko, aldekoa ez zenutela egingo. Ados, onargarria eta erabaziegia da, baina zan nahi dudana, zuen alderdi jeltzaleak, zuen alderdiak egin du bide bat adostasunaren inguruan, gai honen inguruan, beste espazio, beste marko batzuetan, eta koherentzia apur batek esaten duena da, hemen ere babestu beharko zenuketela. Eta ez zoazte hau egitera. Uler dezakegu, bozeramaien batzordea deitu algenuela, eta deitu daitekeela, adostasunik ahalik eta zabalena lortze bidean, baina gogoratuko litzeguke, edo nahiko genuke ere, EH Bildu badara urteak, 2009ko adostasun horren inguruan, berrausnarketa bat emate bidean, ze gogoratzen dizuegu, garai hartan, urte horretan ez zegoela hemen geuden ordezkaritza politiko guztiak ez geundela, eta horretan ere adostasuna egite bidean badaukagula lan handia. Eta bai, adostasuna, memoria historikoan, hori da lortu behar duguna noski hainbat alorretan,
baina esan bezala, adostasuna gai honen inguruan badagoela beste espazio batzuetan, beraz, ere zerabili desakreditazioa edo sasi argudioak ezateko, kasu honetan ez duzuela, badituzuela arrazoiak baiezko bozka ez emateko. Bosketara pasten gara beraz, mozioaren alde, guk etxote Bildu, abstentzioak, sozialistak eta jeltzaleak, eta Ciudadanos, eta kontra Alderdi Popularra. Beraz, honetxita geratzen da mozioa eta hurrengora pasten gara. 150 puntuan Bildu udaltaldeak aurkeztutako mozioa energia berriztagarria kontratatzeko. Ibon Rodríguez. Bai, 2017ko otsailean Garoñako hirikidearen kontrako mozioa onartu zuen osoko bilkura honek udal gobernu taldearen oniritziaz. Mozio horren 6. puntuak dio, Getxoko udalak erabaki du eman daitezela beharrezko pausuak bermatze aldera haren bulegoei hornitzen zaien energia elektrikoa joan dadila iturri nuklear eta fosila jatorri berriztagarriko ez ordezkatzen. Ildo horretan, udaleko zerbitzu teknikoei eskatzen zaie presta dezatela txosten tekniko bat proposamen honen bideragarritasunaz eta hori gauzatu alizateko komenigarritzak jotzen diren EPS. Halaber, Eusko Jaurlaritzari eskatzen zaio egin dezala antzeko azterlan bat transizio hori aurrera eramateko. Egun Getxoko udalak indarrean duen energia kontratua bere mugara heltzen dago. Bestetik, Foru Aldundiak erosketa zentrala bian jarri du eta Getxoko udala eta bere erakunde autonomoek bat egin dute horrekin. Zentral horrek kaleratutako duen lehenetariko eskaintzea energia kontratatzearena izango da. Aztertzeko alitzateke erakunde autonomoek eta udalak batera kontratatua esleitzeko hitzarmena. Erakunde autonomoek energia proiektu berriztatzaile era esperimentalean egiteko aukera ematen baitigute. Esleipen berrian, izan udalak bere aldetik egina, izan Foru Aldundiaren bitartez egina, erosten den energia guztiz berriztagarria dela bermatzen dituzten klausulak sartzeko da honen eskari nagusia. Jakina da klausula sozialen erota erosketa arduratzuaren mundua, ez dela argia, zalantza asko sortzen dira, eta lehia ireki sakrosanto defendatzeko epaile askok batzuk atzera bota dituztela. Hala ere, eremu horretan lan egiten duten elkarte, talde eta plataformak badaude eta horiek kontuan hartzekoak dira. Udalak bider ehun berriztagarri da plataforma horietariko bat. Udalek energia berriztagarrien alde egin dezaketen apustua sendotzea du helburu eta horretarako udalentzat lagungarria izan daitezkeen administrazio baldintzak zehazteko pleguak eta preskrizio teknikoen plegua prestatu dituzte. Bada beraz, une egokia otsailean hartutako konpromisoak egikaritzeko eta horretara dator mozio hau. Honako hauek dira akordiorako proposamenak. Udalak otsaileko erabakia gauzatzeko hemendik aurrera energia kontratu guztietan erosten den energia guztia jatorri berriztagarria izango duela agintzen duen betebeharra jarriko du, erosketa sistema dena dela. Udalak bat egiten du udalak bidereun berriztagarri plataformarekin eta bere atxikimendua adieraziko dio. Udal kontratazio zerbitzuek harremanetan jarriko dira udalak bidereun berriztagarri plataformarekin, hauek prestatu dituzten pliegoak Getxoko pliegoetan uztartzeko bideak aztertu eta gauzatzeko. Udalak eta erakunde autonomoen arteko hitzarmena berrikusiko da eta energia zubirautzaren bidetik abiatzeko erakunde autonomoetan energia era berriztagarri eta autonomoan sortzeko proiektuak aurrera ateratzeko lantaldea eratuko da. Aurreko akordioak errespetatzen ez dituzten esleipen edo erosketa kolektiboetan, adibidez Aldundiaren erosketa zentralak albidetzen dituenak, udalak edo erakunde autonomoek ez dute parte hartuko eta euren esleipen propioa egiteko bideak jorratuko dituzte. Esker, beste norbaitek? Álvaro González, zurea hitza. Ay, arratsaldeon. Bueno, me sorprende un poquito que para comer... Harrigarria iruditzen zait mozio bat hastea horrela. Horren helburua da hornitutako energia ehunean iturri berriztagarriengandik etortzea erakunde autonomoetan. Eta horretarako 2017ko testu bat erabili duzue eta horrek esaten du energia elektrikoa aldatuko dela energia iturri fosil eta nuklearretatik berriztagarrietara.
niretzat garrantzitsua da hor aldatuz joango dela. Eta zuek salto handia eman duzue. 0-tik 100 salto egin nahi duzue. Azken helburu bezala ez da ideia txarra. Helburu horretara hurbiltzen garen heinean beste faktoreak ere bermatzen ditugu. Eta energia hornikuntzaren hornikuntza bermatzen badugu. Adibidez, potentzia, tarifa egitura, batioak eta kontsumoak. Gaur egun hori ez du inork bermatzen. Udalak berriz esleitzen duenean energia hornikuntza aztertu behar dugu horrek izango duen eragina eta zein neurritan egingo duen juridikoki lizitazioan. Euneko berriztagarrien klausula sartzea prozedura geldiaraztea ekar dezake. Eta bai, egia da beste udal batzuetan, txikietan edo oso txikietan, bereziki udalak bidereun berriztagarri plataforma dagoen udaletan, pleguetan sartu dutela eta lizitazioetan udal horietan zenbateko handiak dituztela eta getxoko zenbatekoengatik oso urrun daudela aurkitu badut noski. Gainera, harrigarria iruditu zait plegu horietan oso zaila dela zenbatekoa aurkitzea. Beraz, uste dut prezioa kolokan jartzen dugula, iturri berriztagarrien baliabideak lortzeko eta zilegi izan daiteke, baina 1,5 milioi esleitzen direnean, zenbatekoak nahiko garrantzitsuak dira. Desberdina da beste udal handi eta ertain batzuetan gertatzen dena. Bertan berriztagarrien eskaera lehiakortasuna jartzen dute auzitan. Eta 1,5 milioi euro baino gehiagokoak izaten dira. Getxon antzera jarduten dute eta gehienetan 140ko gutxiengoa eskatzea erabaki dute. Eta merkatua egokitzen den heinean aldatzeko erabakia hartu dute. Eta hori esaten dut, merkatu eta balioen batzordean sartzen basarete, energiaren batzordea bere gain hartu zuena, lizitazio mota honetara aurkeztu ahal ziren enpresek bermatu ahal zuten 140 berriztagarrien gandik lortuko zutela, eta hori izango da gure lanaren norabidea. Gainera, beste hornikuntza faktore batzuetan dauka eragina horrek eta pleguetan zenbateko horiek adierazten badira, beti ere udalaren kontratazio baldintzak errespetatuko ditugu. Gobernu taldearen asmoa da energia berriztagarrien iturriak areagotzea, bai, tokiko erakunde autonomoetan edo guztietan, eta horrela bermatu ahalko dugu bidezko prezioak ordaintzea, potentziak nahikoak direla, tarifak egokiak direla, eta kontsumoen murrizketan lan egitea, energia eraginkortasuneko neurriak ezarriz. Horiek izan ere, aipatu behar dut, tokiko erakunde autonomoetan ezarri direla jadanik. Horretarako, elkarteekin jarri beharko gara harremanetan, aipatutakoarekin bezala. Hori egingo dugu eta aldundiak, bermeak eta klausulak eskaintzen badizkigu eta egokitzat jotzen baditugu, horiek ere onartuko ditugu. Quique Prada. Bueno, desde Google... Guketik esan nahi dugu alde bozkatuko dugula. Mozioaren testuan aipatzen da 2017ko otsaila. Osoko bilkuran erabaki bat hartu zen, mozio baten barruan, eta horren gai nagusia zen Garoña. Hala ere, orduan esan genuen bezala, berriz ere gogorarazi nahi dugu 2016ko urtarrileko guken mozioa. Hori esen aurrera atera. Eta ez dut esango erridikulizatu zela, baina gobernu taldeak esan zuen ezinezkoa zela. Getxoko udalak beharrezko izapideak egin ditzala, udalean erabiltzen den energia iturri berriztagarrietakoa izan dadin, eta hori webgunean jakinaraztea. Ahaztuko dugu eta lehen geunden onda berean gaude. Asmo politikoak batuko ditugu, eta izan ere, 20 minutu falta izan zaizkigu
hilabete horretan ingurumen batzordea biltzeko aukerarik izan ez genuelako, baina horrelako mozio bat aurkeztu nahi genuen, eta irailean antzeko zerbait aurkeztuko dugu, eta hori zabalduko du, eta beste aukera batzuk ere albidetuko ditu. Proposamen politiko bat da, esan dugun bezala, eta asmoak batuz, ikusten dugu ona dela bide honetan aurrera egitea. Agian nahi handiagoak ditugu, eta urrats gehiago ematea gustatuko litzaiguke, baina positiboarekin geratuko gara. Alvarok esandako gauzaren bat aipatuko dut, kostua aipatu du Alvarok, eta bai, noski, baliteke kostua areagotzea kontsumoan, eta guken hori onartzeko prest gaude. Transakzio energetiko hori ematen bada, hori aztertu behar da eta ebaluatu behar da, baina esan nahi dugu gukentzat kostua eta dirua ez direla bere bizikoak. Ingurumen helburu bat betetzea gai honi dagokionez, askoz garrantzitsuagoa da, edo askoz garrantzitsuagoa izan daiteke faktura igotzearekin alderatuta. Eta gai honen inguruko akordio politiko bati dagokionez, orain arte esan dugun gauza bera. Helburu politiko bat adierazten bada honetan aurrera egiteko 2016ko urtarrilean proposatu genuen bezala, kudeaketaren erantzulea ez dago behartuta. Erabaki proposamenak hitzez hitz betetzeko mozioetan jasota dauden bezala, baina urrats batzuk ematea eta bidean aurrera egitea, helburuarekin ados bagaude eta proposamenarekin ados bagaude, ontzat ematea, baino zaigu geratzen alde bozkatzea eta guztiak animatzea bide honetan aurrera egitera. Berriztagarrien kontsumoa, eta bai, egia da, Alvarok aipatzen dituen zailtasunak hor daudela, baina gukek, gobernu taldea eta beste taldeak eta alderdiak babestu nahi ditu aurrera egiteko. Urrats txikiak, bai, baina urratsak. Urrats gehiago ematea gustatuko litzaiguke denok batera. Beraz, zalantzarik gabe, proposamena babestuko dugu. ¿Alguien más desea intervenir? Ibon Rodríguez. Bai, bueno, ez dakit ondo lertu da, baina mozionen orain aurkeztearen arrazoi nagusia da oraintze bukatzen dela energia kontratua, orain berriztu inbarrela kontratua, edo luzatu, edo dena delakoa. Horregaitik arkosten dugu orain. Hala ere, eta Alvaro hori erantzunez, askotan entzuten dugu gauza berdina. Klausula sozialen inguruan zerbait planteatzen dugunean, arazo teknikoa daude, lanean ari zarete, askotan. Baina gero, ez dugu inoiz ikusi, adibidez, klausula sozialen inguruko eztabaida bat, batzordean, edo bilera bat deitzea ikusteko abertzen olako klausula sozialek ezarri daitezken, ze hemen gogoratu dira gauza batzuk energiaren inguruan, kasu honetan, baina beste klausula sozialek ere aipatu ziren paradisu fiskalen kontra, eta hoien txostena eman genizuen gainera beste enpresa batek eginda. Kasu honetan ere badago txosten bat, badauz pliego eredu bat, eta badau gauzak itxeko, eta mozioa ondo irakurtzen baldin baduzu, jartzen du ere gainera udal teknikarien harremanetan jar daitezela, aber noraino eta nola sartu daitezken hemen eskatzen dela zeuek esandako edo Getzoko udalak dauzkan pliegoetan, beraz, ez dezala izan aitzakia arazo teknikoa, ze arazo teknikoa aspaldi utxizion aitzakia esateari. Esan duzu gero, Getxo moduko kontratu batean agian enpresak guztiek ezin dutela parte hartu. Bueno, gaur egun gehienek, eta kooperatibek ere bai. Baina are gehiago esango nitzueke. Getxok badauka erabakita, erakunde autonomoek energia udalarekin batera kontratatzen dutela. Baina hori ez bada horrela egiten, Getxok ez dauka hola 1,5 kontratu bat. Izan ditzake 50.000 euroko kontratu bat kulturretzerako, beste 50.000 euroko kontratu bat egoitzarako, eta horrek albidetuko luke beste kontratazio eredu bat. Gero, aipatu dituzu ere, hainbeste faktore kontuan hartu behar diena. Dakigunez, energia dauzen, gaur egun energia kooperatiba dauz, baina beste enpresa batzuk ere dauz, gainera, duela gutxi izan dugu herrian kanpaina bat Getxoko enpresa batekin, energia berriztagarrien alde, eta udal euskarrietan jarrita egonda kanpaina hori, ikusiko zen duten, baina ja gaitasuna badago hori betetzeko, gaitasuna dago Getxok daukan kontratazio maila betetzeko. Eta prezioa, prezioa garrantzitsua izan daiteke, baina nik ez dakiz zenolako prezioa daukaten
esate baterako, ez dakit, urtzen ari diren glaziarrak, edo zer nolako prezioa daukan negutegi efektua, edo zer nolako prezioa daukan guzti hori. Eta prezioa neurtzen baldin badugu, neurtu dezakegu prezioa bakarrik, udalak ordaintzen duenarekin, edo bestela nun dago diru laguntza, zein da merkeagoa. Berriztagarriak dira merkeagoak, ala besteak dira merkeagoak. Gehituko genioke kostu guztiak nuklearrari, edo ikatzari, ikusiko genuko orduan zein da merkeagoa da garestiagoa, beraz, ez da dia izan prezioa, honetan aurrera egiteko aitzaki bat. Ez duelako merezi. Esan dugu, ez dakit, asmoa da zerbait egiten hastea. Aitzakiak entzun ditugu orain, aitzakiak entzun ditugu aurrekoan, aitzakiak entzun ditugu beste batzuetan, baina noiz hasiko gara zerbait egiten. Ze, karo, zeuek asmoa daukazu 140 heltzea, galdera oso simplea da. Orain erabaki behar duzue kontratua luzatzea, ala ez. Orain erabaki behar duzue foru aldundiaren horrekin, erosketa zentralarekin bat egin, ala ez. Egingo duzue, aldatuko duzue ja pliegoak, oaintxe dauzkazue pliegoak aldatzeko, oaintxe dauzkazu berriztagarrien bete beharra sartzeko aukera. Baina ez, orain luzatzen baldin baduzu pliegoa edo berriro egiten baldin baduzu beste bat, beste 2 urte itxaron beharko dugu gutxienez, hau egikaritzeko. Beraz, laga dezagun pizkat aparte, erabiltzen diren aitzaki guzti horiek. Eta argi dago guk ez dugula mundu osoko politika energetikoa aldatzeko gaitasuna izaten. Guk ez daukagu gaitasun hori. Guk ez daukagu gaitasuna Madrilgo politikak aldatzeko. Agian gaitasun bat izan dezakegu gehien jota Europak markatzen dituen estrategiekin bat egiteko, edo Eusko Jaurlaritza markatzen dituen estrategiekin. Baina gu gaitasuna daukagu energia nori eta zeini eskatzen erosten diogu eta zer nolako energia erosten dugu. Eta txikiak izan arren, edo handiak, bakoitzak ikus dezala, nahi duen bezala, tantatxo baldin bagara, baina tantatxo asko biltzen baldin bagara, agian gauzak alda ditzakegu. Eta hori do kontua. Nola eskatuko dizkiegu jendeari gauzak itxea gero guk egiten ez dugunean. Beraz, agian, ez dakit, mozioaz bat zaizue gustatzen, bale, ez bozkatu. Beste batean, agian, egin dezakezue zeharkako bat, olako zerbait, baina kontua da, noiz hasiko gara benetan klausula sozialak ezartzen aitzakia baztertuz. Hori da kontua, eta noiz hasiko gara energia berriztagarriak sartzen, eta kooperatibak sartu daitezke. Eta kooperatiba horiek ez dute adibidez paradisu fiskaletan lan egiten. Esaterako. Eskerrik asko. Álvaro González. Bueno, no sé si el debate sobre... Ez dakit eztabaida energia berriztagarrien inguruan edo klausula sozialen inguruan den. Egia esan, oso ondo ezagutzen duzu, orain dela 10 egun bildu ingelako, klausula sozialen inguruan pentsatzen duguna. Mozioan esaten da, badakizuela zeintzuk diren klausula sozialen aplikazioak sortzen dituen arazoak, teknikoki eta beste maila batzuetan. Paradisu fiskalen kasuan, adibidez, adierazpen bezala oso polita geratzen da plegu batean sartzea parte hartzen duten enpresak ez edukitzea funtsik paradisu fiskaletan. Nola egiaztatzen dugu hori udal bezala? Zinpeko adierazpena sinestuko dugu? Nola egiaztatuko dugu hori? Gero eskatuko duzue klausula horiek betetzea eta egiaztatzeko. Teknikari bati eskatuko diogu ikustea ea enpresa horrek paradisu fiskalen batean dagoen? Klausula bat jartzen denean, betearazteko da, eta ez da eguzkiaren entzako brindis bat. Ez politikoki, ez teknikoki. Energia berriztagarrien inguruko mozioari dagokionez, urratsak emango ditugu, bai, eta gobernu taldearen asmoa da urratsak ematea, eta ikusiko dugu zein den unerik egokiona, eta hori dagokion unean egingo da. Hemen hartutako konpromisoa da, hori egingo dugula. 140 izango da, edo teknikariekin astetuko dugun 100koa izango da, eta gure gain hartu dezakeguna izango da. Horrez gain, egia da ere, bitarteko terminoa lortu behar dugula. Jakiteko noraino eskatu aldugun energia berriztagarrien erabilera, eta zein preziotan. 2 urte barru esan dezakegu.
150.000 euro gehiago gastatzen ditugu bakarrik energia berriztagarriak erosteagatik. Eta aztertu behar dugu uneko bakoitzean eta une bakoitzean, eta batez ere zer egiten duten besteek. Izan ere, udal batzuetan eta administrazio publiko batzuetan 140an kontratatu dute energia hori, eta aztertu dezakegu nola dijoan. Eta bai, nik esan nahi dizut, 104 baino gehiago hasi dela prezioak kasu horietan. Prest gaude prezio hori ordaintzeko? Prest gaude gero hori ez leporatzeko? Eta amaitzeko? Zifra hori eman dut 1,1 eta erdikoa, bakarrik udalanera, etokiko erakundeak kanpo. 3 oso gutxi kontsumitzen dute, udalarekin alderatuta, eta getxo kirolakek askoz gehiago gastatzen du. Energia eraginkortasuna kasu horretan bere izastratzen delako. Barkatu, eskatu du Kike Prada. Eskerrik asko. Bueno, vamos a incidir en nuestra postura. Berriz ere nabarmenduko dugu esandakoa. Klausula sozialen inguruan esan nahi dut. Udalerri bakoitzen klausula sozialen gaia aztertu egin dela hemen. Osfami kontsultatu ahal diogula eta elkarte eta kolektibo asko ezagutzen dute nola egiten diren horien aplikazioak. Berriztagarrien kontsumoari dagokionez, gukek oso argi ditu gauzak energiaren kontuan, eta Garoñaren inguruko mozioan ere esan genuen. Itzalketa nuklearra eman behar da, eta trantsizio hori egin behar da. Gure planteamendua gai honetan oso handi nahia da, eta ez zaigu inporta kostua handitzea. Urratsak eman nahi ditugu, txikiak baino, espero dugu urrats horiek handiagoak izatea. Eta garrantzitsua dena, garrantzitsua da. Horrek ez du saihesten guk arlo honetan aurreratzen dena babestea. Saiatuko gara osoko bilkura honek babestea guretzat urrats garrantzitsu bat dena. Eta esandako asmo politikoa badago, topaguneak aurkituko ditugu eta gukek aurrera egiten bada bide honetan hori babestuko du. Baina esandakoa saiatuko gara aurrera egiten ahalik eta arinen eta horretarako borrokatuko dugu. Neurri handiekin ahal bada. Eskerrik asko. Ibon Rodríguez. Bai, esaten nuen klausula sozialak aipatzen ditugula, noski, orain arte, olako gauza klausula sozialen bitarte sartzen direlako kontratazio arloan. Eta klausula sozialek albidetzen dituztela hori, edo klausula sozialen inguruan egin diren lanketak albiratzen dituela hori. Aipatzen duzu duela 10 egun izan genuen bilera bat, arrazoi daukazu, eta horregatik, arazoak ezagutzen ditugulako, jarri ditugu bi puntu oso garbi mozioan, udal talde teknikariek az daitezela lanean ikustuko abertzer egin daiteken, eta beste puntua jarri dugu lantalde bat eratu daitela erakunde autonomoetan zer nolako proiektuak erabil daitezke autokonsumorako, energia berriztagarriak edo antzeko proiektuak garatzeko. Arazoak ezagutzen ditugulako horregatik planteatzen dugu horrela, bestela planteatuko gunuke askoz ere ambiziosoagoa, hemen esan dan bezala. Baina kontua da, arazoa jakinda ere zerbait egin nahi dugula. Eta guretzako zerbait egin nahi izatea adierazten da plangintza batekin. Ez borondatea airean botatako borondatean gero noiz gauzatzen den ikusten ez dana. Gauzak aldatzeko asma daukazuele, orain daukazuela, aukera, orain aldatzen da kontratua. Orain daukazue aukera hori. Egingo duzue, bai, ala ez. Ez agian horrek esan nahi du 2 urte barru egingo duzuela. Eta bai, klausula sartzen baldin baditugu, gero noski eskatu diogula, udalari, kontratuak betetzen diren ala ez, egiaztatu dezan. Baina ez klausula sartzen direnean, orain ere, langileen baldintzen inguruan, eta hainbat gaien inguruan. Noski nahi dugula kontratuak ziurtatzea betetzen direla bere klausula guztietan. Eta hainbat enpresen kasuan paradisu fiskaliten ari diren edo ez diren ez da hain zaila, ez dakit zenbat txosten dauden horren inguruan, CNMVek eta denek eginekoa. Eta gero prezioa, 105 igoera, 2016 urtean 8 milioi euro izan zenuten soberan. 8 milioi euro gastatu gabe izan du Getxoko udalak, 2016 urtean. Nik uste dut, milioi eta erdi baten gaineko 105 igoera
jazateko moduan gaudela. Ez daukagula inolako arazorik. Eta agian kontuan hartu daiteke, agian igual olako energiak ere gero gutxituko dute energiaren kostua adibidez, antxokian edo beste leku batzuetan. Konzaitez amaitzen mesedez, esker. Beste norbaitek. Bosketara pasatzen gara beraz, mozioaren alde, guk etxo Bildu, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak eta ciudadanos, kontra, alderdi popularra, beraz, honetxita geratzen da mozioa, eta hurrengora pasatzen gara. Egun eta 56. puntuan, Ciudadanos Udal taldeak aurkeztuko mozioa. Moción del Grupo Municipal Ciudadanos sobre acondicionamiento del Parque de San José. Eskerrik asko, alkate joena. Ciudadanos Udal taldeak aurkeztutako mozioa San Josearen parkea atontzeko. Are eta Romo gunean potentzial izugarria duen ingurua dago, eta egun duen mantentze egoeragatik luzaroan ahaztu zutela dirudi. San Josearen parkeari buruz ari gara, zeina xarma bereziko berdegune publikoa izateaz gain, eraikin ederrak naiz tamaina handiko zuhaiztiak non nahi dauden gunean dagoen. Hala, inguru horretako edertasuna indartzen da. Hala baina, adierazi bezala, izpide dugun parkea ez dago mantentze egoera egokian. Bertako landaredia basati eta kontrolik gabe azten da lorategien bazterretan. Grafitiz josita daude garaje zaharrak. Asfaltoa arrailduta eta hutsez beteta dago, eta zikinkeriaz beteta daude bazter guztiak. Egoera horrek, are gehiago indartzen du udalerriko herritar askok sentitzen duten abandonu sentsazioa. Aipamen berezia merezi du haur jolasen gunea, izan ere, zabuak itxuraz mantentze egoera egokietan badaude ere, ezin daiteke gauza bera esan lur estalkiari dagokionez. Landaredi basati ugari dago lurzore horretako junturetan, eta horrek arazo estetikoak ez ezik segurtasunekoak ere sortzen ditu. Aitortu behar dugu, Getxoko Ciudadanos Udal taldeak ez duela etengabeko kaltengatik soilik idatzi mozio hau, gaur egon duen osasungarritasun egoeragatik. San Joseren parkean gainera zikinkeriaren arazoa dago. Gauza ohikoa da gune horretan litroak egin izanaren arrastoak ikustea. Horrek zaborra sortzen du, hala nola botila hutsak, plastikozkoak zein kristalezkoak. Mota horretako hondakinei zikinkeriak dakartzen eragin kaltegarriez gain, kristalak gehitu behar dizkiegu, arrisku bikoitza dakartelako. Izan ere, ume txikiak egon ohi dira inguruan. Udal talde honek badaki herritar asko kexa jarri dituztela gune hori egokitu eta bertan garbik eta sakona egin dezatela eskatzeko. Gaur egun ez da gune horrek duen potentziala aprobetxatzen. Horregatik, honako hau helarazi nahi diogu udalbaltzari. Parte hartze prozesua burutzea herritarrekin adieraz dezaten zenolako espazioa izan nahi duten San Joseren parkean. Bigarrena, parte hartze prozesua burutu ostean ingurua eraberritu eta egokitzea beti ere aipatutako prozesuan herritarrek egindako ekarpenak errespetatu. Beste norbaitek. Enrico Laso, zurea hitza. Bai, arratsaldeon berriro. Ezagutzen dugu lekua pasabide polita da, beste guzen artean kale batetik bestera pasatzeko ibilbidea bada, eta benetan horrek behar du konponbide bat. Ni saiatu naiz gurpildun aulkiarekin hortik pasatzea eta benetan gatza egiten da ezinezkoa. Eta konponbide batzu behar ditu. Eta gero badago beste gauza bat mozio honek daukana ona, eta ja kultura, guztion kultura barrukoa dena, ezta? Eta da partaidetzarena, hau da, ohituratu gara beti, proposamen bat egiten dugunean, eskatzen dugula jendearen partaidetza aurretik eta horregatik egingo diogu alde. Vale? Zerbaitek? Joseba Arregi. Bina bardura, baina nire ustez garrantziak. Garbik eta zerbitzuak.
Bueno, ez dirudi, eta horretan ados egon gaitezke, baina beste parke guztiak bezala garbitzen dira, lehenengo mailakoak dira guztiak, eta jolasgunea ere beste parketan bezala xe mantentzen da. Eta, bueno, ados egon gaitezke baita ere, parkeak gure lehentasuna izan direla eta direla. Ez naiz hasiko zenbat parketan aritu garan hobekuntza lanak egiten, San Ignacio parkean, Aiboa, Konporte, Iturribarri, bueno, noski zonalde bereziak dira eta erabilera handikoak. Parke horrek baditu ezaugarri bereizgarriak, sarbidegatik, kokaguneagatik, horrela ez litzateke egingo, segurazki, leku batean erdian dagoelako, edo, bueno, ara sartzeko ezagutu beharra daukazu. Hor gelditu zen, etxe bizitzen erdian parke bat, eta ez da ikusten kanpotik. Baina, berriz ere erantzukizun gaiara itzuli behar dugu. Proiektuak partekatzen dira aurrekontu atalak balin badaude, eta ez balin badago aurrekontu atalik, ez du aurrera egiten. Beharren zerrenda, seguru nik luzeago ekar nezakela, nik neuk zuek guztiak baino. Baina orduan kontua da, zer ematen diogun lehentasuna. Noski, aurrekontu akordioen bitartez, Romoren aldeko apustua egin dugu aurrena, eta gero algorta. Uste dut, gero aretari egokituko zaiola, Zugazarte, Neguride, hor ere apustu politiko bat egon behar da etorkizunean, baina ordenan egin behar dira gauzak. Gure aldetik aurrekontuak negoziatzera goaz, nola lortzen dugun ahokatzea hori ere. Eta gero gainera aurrekontuak izanagatik pertsonak ere behar dituzu. Ze edozein erakunde eta enpresatan bezala ez balin badaukazu produktua ekoitziko duenik, ez da aterako produktu gehiago. Zerbitzuetan gauza bera gertatzen da. Aurrekontua eta pertsonak izanagatik antolakuntza egokia behar duzu. Eta administrazioak gutxiagotzen joan da azken urteotan, edo aztu egin altzaiguari. Zer egin behar da? Frustrazioa edo ilusioa sorrarazi behar dugu. Ze batzuetan egin beharrekoak ekartzen ditugunean ona, lortzen dugun eragina, nahi genuken horren kontrakoa izan daiteke. Eta horri buruz ere hausnarketa bat egin behar da. Gure lehentasunak legegintzaldi planean zehaztuta daude eta gerora akordio politikoen bidez gauzatzen dira eta akordio politikoak orain ere zabalik daude. Baina horiek isla egokia behar dute aurrekontuetan eta gure kapasitatean. Ados gaude parke horrek lanak behar dituela eta aldugunean helduko diogu kontu horri. Diego Sainz. Lehenik eta behin Enrikeren hitzak eskertu nahi nituzke, ze egia da, sarbidea ez da oso egokia. Eta EAJ taldearen parte hartzeari helduko diot, eta eskerrak eman gutxienez abstentzioagatik. Eta, erronkari heldu nahi nioke proiektuari egonkortasuna emateko. Gure ateak zabalik daude, udalerriaren mesedetan izango litzatekeen aurrekontu akordio bat lortzeko. Zuke pertsonala aipatu duzu eta fiskalizazio teknikari berri baten lanpostu onartu dugu, guk ere babestu dugu, pentsatzen dugulako udalak behar duen pertsonala behar dugula, ekimenak aurrera eramateko, bai fiskalizaziokoak, bai segurtasun arlokoak. Lehen adibidez, OPE berriaren proiektua aipatu da. Eta, nire esku hartze hau bi talde hauei eskerrak ematean ardaztu nahi nuke gure jarrera babesa mandiotelako. Bosketa bartzen gara beraz, mozioaren alde, guk Getxo EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak beraz onetsita geratzen da.
Eta amaitzen dugu honekin mozioekin, eta bakarri geratuko litzaiguke galde esken esparrua. Kasu honetan zinegotzi dagokie alkateari nahi baldin badiote galde eskeren bat bideratu, hoxe da momentua. Bestela, amaitu ematen dugu, bai, Kike Parada. Micrófono, por favor. Bai, gaur goizean dokumento bat erregistratu da, alkatetzari eta hirigintzari zuzendua, eta gaia da Aixerrotako zelai eta basoei ingurumen ondariari egindako kalteak. Ez dut dokumentu guztia irakurriko, baina uste dut beharrezkoa dela planteatzea, azaldu alizateko. Berriz ere, kalteak egin zaizkio Algortako paellen egunean zonalde ofizialetik kanpo. Ospakizun extraofizial hori oso errotuta dago tradizioan, eta kontroletik kanpo eta dago ingurumenaren ikuspegitik hartuta. Badakigu segurtasun plan bat egin dela, urrats batzuk eman direla, baina, nik egun batzuk kanpoan egun ondoren ara joan nintzen, bertaratu nintzen, eta arima oinetara erori zitzaidan. 50 urtetako zuhaitzak, oso egoera txarrean, zementu eta porlana. Uste dut, ez dela iraunkorra, ospakizun hori kontroletik kanpo jarraitzea, bai udalaren kontrolak, bai kuadrilen kontroletik kanpo. Bai, badakigu oso tradizio errotua dela eta onartua, baina baditu bere mugak. Uste dut kontrolik gabe dagoela ospakizun hori, eta egindako kalteak ikustea aski da, ikusteko horrela jarraituta, Aixerrotako basoa laster suntsituko dela erabat. Eta gure eskea zer da, alkate jaunak ontzat eman dezala, dokumentu honetan zehazten diren kontuak aintzat hartzea. Adibidez, ingurumen teknikariak baloratu dezala egindako kalteak zenbaterainokoak diren, eta zer babes neurri hartu behar diren hurrengo edizioetarako. Eta guk taldetik, guk egindako jarraipenagatik neurri hauek proposatu genituzke teknikariak aintzat hartzeko, zonalde horiek babestea, mugak jartzea, eta zonalde hori porlanez estaltzea bat debekatzea, eta puntalak eta paleak jartzeko eskabaziorik egin ez izatea, zonalde horretan mekanotuboa baliatzea, zona ofizialean bezala, eta behar izan ezkero, zaborra biltzeko erantzukizunak banatzea. Honen helburua zer da? Guk taldetik uste dugu, importantia dela tradizio honi eustea, Getxoztar gazteen jai hau mantentzea, baina ospakizun honek dituen ondorioak ez dira iraunkorrak. Eta jaiari eutxiko bazaio neurriak hartu behar dira. Eta alkateari eskatzen diogu hemen aurkezten duguna aintzat hartzea, elkarbizitza kontua dela uste dugu. Eta alkateari zuzentzen gatzaizkio, osnun hartu dezan, eta guztion mesedeetan alik eta modurik onenean jokatu dezan. Horretarako gure ekarpena. Uste dugu zibismoa eta erantzukizuna eta errespetua, ingurumenarekiko errespetua landu beharrak direla eta sustatu beharrekoak eta jai honetan zaindu beharrekoak, jaia mantenduko bada. Badakigu lursail hori pribatua dela eta badakigu hainbat planetan parke
edo eisialdi librera zuzendua dagoela, beraz, ingurumenari dagokionez egoki mantendu beharrekoa da. Zentzumen kontua da, eta horregatik eske moduan aurkeztu dugu, alkateak baloratu dezan, eta egokia iristen badio, aintzat aurrera eraman dezan, eta segurazki guk taldearen babesa ez ezik, getxoztar gehienen babesa jasoko du. Hortxe geratzen da. Bai, tonua asko eskertzen dut, Kike, gauzak nola aurkezten diran oso importantea da. Oso errotuta dagoen jai batez ari gara, 25.000 pertsona biltzen gara han urtero, eta itsasargiaren aldetik kudeak eta ahalegin ikaragarria dago horratzean, guztiok jai hori goza dezagun, eta gero gehienetan ondo ateratzen da, baina azken edizio honetan gertakari batzuk izan dira. Eta itsasargiaren kudeak eta zaratago dauden kontuei dagokionez ahalegin handiak egiten ari gara. Ze lehenik eta behin pertsonen segurtasuna baloratzera jo dugu. Hori da gure lehentasuna. Eta hor programa espezifiko batean lan egin dugu, gaztetea eta hirigintza atalekin, zonalde horretarako emergentzia sarbideak dituz, eta kontzientziazio eta sentsibilizazio beira bilketa ekintzak, ze uste dugu lehen kontua zaindu beharrekoa pertsonen segurtasuna dela. Eta gainera, hori egiteko kuadrilekin akordioak lortzen ditugu, espazio horretan jarduten duten kuadrilekin, eta hori azpimarratzekoa da. Garrantzitsua da kuadrilek, lan egin dute, kolaboraziorako prest agertu dira, eta hori positiboa izan da. Eta hortik, abiatuta, aurrera egingo dugu. Badakit, ingurumeneko fiskaltzaren aurrean, talderen batek, salaketaren bat aurkeztu duela, zilegi da, eta respetatzekoa. Guk, batez ere, segurtasunaren ikuspegitik, eta gero ingurumenaren ikuspegitik. Eta gainera, Kike, gonbidatzen zaitut, hau informazio batzordetara eraman dezazun gai hau, hausnarketa prozesu bat abiatzeko, urteko edizioan ezarri beharreko neurri batzuk hartuko genituzke. Hau ez da eztabaida bat, hau eske bat da, eta orduan ezin da jarraitu. Esan dudana esan dut, gure ikuspegia zein den azaldu dut. Amaitu inda osoko bikura, eta orain ausoki dagokie txanda, nahi baldin baute itxartu. Normalean iten dugu tartetxo bat, 10 minutukoa, baina lehenengo galdetu iten dut nork nahi duen itxartu, eta eskatuko nizueke esku altzatzea, jakiteko, bai, persona bat, bi, iten dugu beraz 10 minutuko tartetxoa, eta gero bagatoz bueltan, mila esker.
Bueno, jarraitzen dugu, edo auzokidei emango diego hitza, bi pertsona eskatute hitza hartzeko, lehenengo iragarki txiki bat, lehenengo eskatzea, hurbiltzea mikrofonora, asaltzea izen eta bizenekin, eta asaltzea talde baten izenean aritzen baldin bazeate edo partikularki, eta gero beste iragarki bat, txanda hau aurreikusita dago azken batean eskakizunak edo galdezkeak alkateari bideratzeko. Beste udal talde politikoak ezin dute erantzun, beraz, nik eskatuko nizueke alkateari zuzentzea nahi baldin baduzue zuen gogoeta edo zuen galdera edo zuen eskea azken batean. Ze udal talde politikoak ezin dute erantzun, eta beraz, nahi baldin baduzue eurekin egon, jun zaitezte eurekin egoteko, batzar bat antolatuz edo. Vale, ni esker. Beraz, hasiko gara, bai. Hurbildu, mesedez. Lo he dicho en euskera, igual no se me ha entendido. Agian ez duzu ulertu, euskaraz esan dut. Antolakuntzaren kontuak errespetatzeko, mesedez, mikrofonora hurbildu, esan banaka edo taldeka kolektibo baten izenean zatozen, eta pisuen mugakide diren lursaien inguruko zerbait esan nahi dut. Bertan, osasun baldintzak ez dira onak. Izan ere, animalia asko daude. Zaguak ere egon daitezke, eta katu basatiak zeuden ere, baina orain horiek ere joan dira, ezin direlako bertan bizi. Gutun bat idatzi dugu. Lursaiak mugakideak daude non pisukideekin. Gobela ibaitik hurbil. Hain zuzen ere, ni bizi naizen tokian, Elkano kalearen artean. Eta Gobela kalearen artean, lursaia pribatua edo publikoa den ez dakit, baina nik uste dut udalaren beharra dela hori egitea. Errektangularra edo karratua da. Nik uste dut udalaren bete beharra dela ez estetikagatik bakarrik, baizik eta osasun publikoaren kontuagatik. Lursaia garbi mantendu behar da. Ez dakit gero faktura hori jabeak ordaindu behar duen, baina osasun publikoaren kontuagatik hori ondo mantendu behar da. 4 urtero garbitzen zen eta orain 2 urtero. Orain maiatzetik ez da garbitu. Belarrak etxera sartzen ari dira eta biborak aurkitu ditugu eta gutxi barru arratoiak eta zaguak egongo dira. Nik uste dut getxo oso udalerri polita dela, atsegina, baina ezin dira gune horiek hain abandonatuta egon, hain narriatuta. Nire gunea, ni bitzin nahi zentakia bezala ze. Gobela ibaia leku horretan ez dago zainduta. Baina horrez gain, lursaia zure ondoan badago. Eta ikusi baduzu lehen mosten zutela eta zaguak zeudela, galdera da neurriak hartuko dituzue gune hori behar bezala mantentzeko, eta garbi egoteko, nik uste dut ez dela oso garestia hori egitea, eta 2 langile edo 3, baino ez dira behar, eta horrela belarra moztuko da. Ez da oso garestia, eta agian jartzen diren lore guztiak baino merkeagoak dira. Niri loreak gustatzen zaizkit, baina nire gunea osasun txu egotea gustatuko litzaidake hori batetik. Eta horregatik esango nioke Ciudadanoseko zinegotziari bertara joateko. Mesedez, ez hitz egin nahiei ezin dutelako erantzun. Ezin dut hau ez esan udaletxe honetan. Ni nire arrazoi honengatik etortzen naiz ona. Eta ezin dut ahaztu egindako desprezioak eta egindako mespresoak frankismoaren biktimen aurrean. Ez dakit hemen udaletxe honetan nortzuek daukaten frankismoen biktimak familia. Nik dakidala 3. Ilobak daude eta oraindik ez dira zenideen gorpuak aurkitu eta ez dugu ezer esaten. Lasai gaude.
Eta ezin dut onartu gainera esatea justiziak egin behar duena Argentinan. Behar den lekura joango gara justizia lortzeko eta bestetik ez dut ulertzen zergatik udal batek ezin duen ezer esan frankismoaren krimenen aurka. Ez dut ulertzen. Gainera Eusko Jaurlaritzan egin da, batzar nagusietan eta beste leku batzuetan. Giza eskubideez ari gara orain, eta denok babestu beharko genuke. Nik defendatzen dut ere etaren biktimen irudia, eta frankismoko biktimei errespetua merezi diegu, eta hemen frankismoko biktimen ilobak bagaude, agian etaren biktima baino gehiago. Elkan hori dagokionez, nik uste dudan luzaia bada, lehenik eta behin, esan behar da, erantzukizuna jabearena dela. Imagina ezazu, udala luzai pribatu guztietara joan behar izatea. Arazo handia izango genuke. Udalak espazio publikoetan lan egiten du, eta horrek ez du esan nahi, prozedurak esatzen duen bezala, jabeak ez daukanik beharrik hori behar bezala mantentzeko, eta osasuntzu mantentzeko. Horrela ez badauka, eta lursail hori gaizki badago, udalak eskatua aldio, jabeari hori egokitzeko, eta kasurik egiten ez badu, subsidiarioki jardun dezake udal bezala. Mosketa egin dezake, eta gero faktura berari igorri. Esan duzu, 4 urtero egiten dela, 2 urtero. Ni saiatuko naiz hori galdetzen. 4 hilero egiten zen lehen. Ez da entzuten, no se oye. Efectivamente, Nik galdetuko dut zeintzuk diren lursail horrentzat aurreikusitako jartuketa eta zeintzuk diren garbitzeko maiztasunak. Nik ulertzen dut eta badakit egiten dela, baina agian atzeratuta dago. Orain dela gutxi antzeko eskaera bat egin zidaten, Portu Orduña kaleko lursail bati dagokionez eta kezaren hurrengo egunean mosketa egin zen. Eta esen alkateak eskatu zuelako, baizik eta aurreikusita zegoelako. Telefono zenbakia ematen badidazu, galdera horiek egingo ditut aurreikuspenen inguruan, eta horren arabera jardungo dugu bigarren gaiari dagokionez. Nik uste dut ez dagoela sentsibilitate faltarik frankismoaren biktimen aurrean, baina eztabaida bat egonda eta desadostasunik eza egonda gai bati aurre egiterakoan. Gai hori sentibera da, gai horrek min egiten du, hori pendiente dago, ikasgai pendiente bat da gizartearentzat, eta oso garrantzitsua da horri aurre egitea. Eta pedagogia helarazia izatea udalerrian etorkizunean bizikidetza egokia bermatzeko. Nik hori esan nahi izan dut, baina sentsibilizate faltarik ez, eta are gutxiago. Gobernu taldean gaudenok eta besteok ere sentsibilitate hori daukagu, frankismoa pairatu dugu oso hurbiletik. Beraz, hortik aurrera, helarazi dugu ez geundela ados gaiari heltzeko moduarekin. Nire ustez, zuzeneko mozio baten bidez, askotan ez dira adostasun zabalak sortzen, eztabaida irekitzen delako. Gatazkatik eta eztabaidatik. Eta nik uste dut hori ez dela fororik onena, formulak bilatzeko ahalik eta adostasun handiena lortzeko. Batzuetan ez da lortzen hau bateko adostasun hori, batzuetan ez da posible. Baina gehiengoa badago aurrera joaten gara. Nik uste dut saiatu behar garela gutxienez. Biotz nik uste dut zuzeneko mozio baten bidez horrelako gai batekin ez dela ezer lortzen eta ez dela egokiena. Eta hemen, udal honetan, 2009ko ekainean erabaki bat hartu zen frankismoaren biktimei omenaldi bat egiteko eta eskultura bat dago Galeako pasealekuan. Eta oroimenaren liburua deitzen da eta urtero udalbatza osorik bertara joaten da, lore eskaintza bat egiten da, eta
oroimen hori frankismoaren biktimen omenez, eta gerra zibileko biktimen omenez, hau bateko erabaki bezala egin zen. Eta indar politiko guztiak joaten gara. Eta nik uste dut hori izan beharko litzatekeela azken helburua batzuetan ezin da lortu. Baina niretzat ez da baliagarria beste udalerri batzuen eredua. Getxok bere ibilbidea egin duelako, bere bereizgarriak dituelako eta ez delako erandio bezala, ez arazo horretan. Getxok ezaugarri bereziak ditu eta horiek hartu behar dira kontuan. Beraz, nik eskatzen dut horrela kudeatzeko. Hau ez da eztabaida. Hau ez da eztabaida bat. Ezin du erantzun. Beraz, babesgabetasun nik eza sustatuko genuke. Nik eskatuko nizuke berarekin biltzeko, berarekin hitz egiteko eta hitzordua eskatzeko. Nirekin hitz egin nahi baduzu ere, hitzordua eska dezakezu. Beste ¿Me puedo sentar aquí para hablar? ¿Y estar naiteke? Pues, ¿Me puedo sentar, no? Aquí. pues en principio yo te pediría que... Eskatuko nizuke zutik egitea, bestek bezala. Non eta ez daukasun arazo fizikoren bat. Bueno, zutik egingo dut. No voy a hablar de... Ez dut, gai berririk aipatuko. San Nikolas ikostalerarekin 22 urtez egon nintzen, kontraturik gabe, eta 11 urte Getxokirolan. Epaiketa izan dugu, eta orain sententziaren kontra egin dut. Gizue, Bunta Begoñan proiektu bat neukala, egunkaritan ateritzen naiz, proiektu honekin, gutxienekoa, txika dut urdurinago. Ezagutzen duzuenez kontua, ez dizuet berriz kontatuko. 85ean Londresen egon eta San Nikolas ikastolatik deitu ninduten lanerako. Hala hasi nintzen, kontraturik gabe. Ikastola jarritako baldintzetan. Aldi berean, Faduran ETT batentzat lanean hasi nintzen, 11 urtez egon nintzen Faduran, 3 ETT-arekin, eta beste 8 Getxoko udalak hartuta. Bajarik ezin nuen hartu. Kalera nindoalako. Beste jende asko hala geratu zitzailako. Osakidetzan, paperetan ala jartzen dut, bestela kalera noa jartzen badut. Egoerak, Fadurako egoerak estresa eta antsietatea eragiten zidan, eta horregatik derrigorrezko baja bat hartu behar izan nuen. Eta detektibe pribatu bat jarri zidaten. Faduran ez zuten kontatu ez zeielako interesatzen. Argazkiak hartu zizkidaten, barruko arropetan, eta bar. Hori epaitegietan, nola ere galdu egin nuen. Orain, San Nikolas ikastolan 22 urte egin ditut. Denbora gehien zeramatzanak 18 urte egon zenan, eta inork etzekien nola kontratatu ninduten. Baina kontratatu ninduenak han jarraitzen du lanean. Badakizuenez, dantzaren kontuarekin parte hartze handia izan dut, udalerri horretan. Nazioarteko dantza nik sartu dut hemen Getxon. Badakizu ez arazo izan ditugun, beti ibili naiz, eseri izan manintz, eta paperak ikusiko nintuken, nahi balin baduzu eseri, eseri zaitezke. Hemen nagoenez, jarraituko dut. 22 urteren ondoren, udalerri honentzat, 2 hamarraldiz lan egin ondoren kalean nagon, eta begira nola egin dudan lana, legezko kontraturik gabe. Udalerri askotan egin dut lan, beste udal batzuetan, eta kontratuak egin dizkidate Larriagan eta bar. Baina Getxon, ez.
ez didate legezko kontraturik egin. Hoien ondoren, tabernatan, terrazatan, lanean aritu naiz, eta ez didate kontraturik egin. Hil honetan, Getxoko Udalak RGI-a enbargatu egin dit, eta isunak ditu dalako, eta etxea kreditua ordaintzeko behar nuen RGI. Barregoikoa baserrian jaioa naiz, baina, hirigintza plan orokorrean hori dela eta bota zuten nire bestetxea. Egunkaren irakurtzen dut, Getxo Kirolekoko teknikari baten kontratazioa ezeztatu duela. Hemen neopotismoz hitz egiten da. Hitz hori ez nuen ezagutzen, baina hiztegiak esaten dit, boterea duten familiek egiten dutela bere legea, eta horixe ikusten dut nik. Hori gertatu zen, zuzendaritza batzordea aldatu zen, gurasoek nire eskoletara ekartzen zituzten umeak, zinegotziek eta beste hainbatek ekartzen zituzten umeak nire eskoletara. Nik eskatzen nuen kontratua, baina ez didate egin. San Nikolas ikastolan, baita nire ikasle izandakoak ere sartu dira kontratuarekin. Nik ere badut magisterio, baina bukatu gabe, baina praktikuna ere han egin nuen. San Nikolas ikastolako zuzendariak inoiz ez du nahi izan ikastolak baletarekin kontraturik egin. Gaur egun lanak kendu didate, batean nire ikaskide batzuen gurasoek gainera. Eta detektibe bat banu bezala behatuta sentitu naiz. Udalak jarri zidan detektibe arekin bezala. Desordenatuta nabil. Hori, egunkarian atera naute, deiari eskerrak ematen dizkiot, artista moduan ateratzen nagoelako, Getxon oso zaila da artista izatea, batez ere dantzakoa. Getxon dantza, 80. hamarkadan eskola ugari zituen, Espainiako estatuan baino gehiago, ez dakit zergatik galdu den. Edo bai, badakit, ez duelako babesik izan. Dantzaren nazioarteko eguna urtero ospatzen da, eta ikastolan lan egin nuen azken urtean ezin genuen ekitaldiak kalean egin, estalkirik ez zeukalako, hemen euria egiten du. Nik ja ezin izango dut egun horretan parte hartu, ez daukadalako lanik, ez daukat tarterik, ez daukat ikaslerik. Koldo Iturbek ondo dakien bezala, leku bat eskatzen ari naiz. Nire lursailetan, taller bat egiteko baimena ukatu egin zidaten, baina Punta Begoñako proiektua oso ona omen zen, baina geroztik ez dut erantzunik izan. Koldo, lehengoan ere zuri deitu nizun. Oporretan omen zeuden, baina orain ikusten dut hemen zaudela, behar bada hartuko nauzu. Nire, kurrikuluna udalean dago. Imanol, zurekin ere hitz egin nuen. Uste dut zurekin bildu nintzela, Koldo ere bildu zen zurekin, eta beste zinegotzi batzuk ere bai. Ez, beste zinegotzerik ez, zuek biak bai. Zuekin hitz egiteko aukera eskatu nuelako, ze zuek gainean San Nikolas ikastolan egontzarete, zuek biak, ni oraindik eskolak esaten da, San Nikolas ikastolak lursail bat jasoko duela eta nirea arriskuan dagoela. Nire aitona ere udalonetan aguazil izan zen, nire aita San Nikolas ikastolan aritu zen.
Eta ni San Nikolas ikastolan hasi nintzen lanean, lehen klandestinoa zen. Badakigu nola funtzionatu duen, eta nik hor lan egin dut 22 urtez. Nik ez daukat arazorik zu berriz hartzeko, bai gainean gai asko jarri dituzu, baina horietako asko ez dira udal eskudunekoak. Adibidez, San Nikolas ikastolarekin izan duzun lan harremana. San Nikolas ikastola kooperatiba bada. Baina beste gaiei buruz berriz ere hartuko zaitut eta zurekin hitz egingo dut, ez daukat arazorik. Nik soluzio bat nahi dut, nik lan egin nahi dut. Hori da arazoa, udalarentzat lan egiteko badaudela bide batzuk. Honik espazio bat, leku bat behar dut, Andramari kirolegian adibidez, hila ikusten dut, Getxo Antzokian, edo espazio bat behar dut lanerako. Bueno, elkarguneak bilatu behar dira, interes publikoaren eta interes partikularraren artean. Espazio bat uzteko, baldintza batzuk bete behar dira, udalerriarentzat mesedegarria izan behar da, eta hori arautu egin behar da. Baina nik ez daukat arazorik zurekin biltzeko eta gai hoiei heltzeko, baina ezin zute zer bermatu, jakina. Ona etorriko lirateken persona bakoitzari, baietz emateko aukeran banego, oso pozik izango nintzateke, baina uste dut hori ezinezkoa dela kasu guztietan, ze zerrenda oso luzea izango nuke. Baina nik Getxoko udalarentzat lan egin dut, legez kanpo gainera, ze hainbat urtez, 9 hilabetezko kontratuak eta 3 langabeziara, hori ez da legezkoa. Baina zuk sententzia bat aipatu duzu, baina hori zer abokatu eramaten duzun. Ze abokatu batzuk gainera gezurra esaten duten lekukoak eramaten dituzte. Nik ikastolara ez dut horrelakorik egin, ze hor maila emozionalean jotzen dit. Nire familiak hor jarraitzen du, nire aitak hor lan egin du eta hor jubilatu da. Baina nik hemen ikastolako gaiak ezin ditugu hemen landu, hau ez da foro egokia. Baina ni ez nindoan Idoia Garairen izenean joaten baizik eta Getxo Kirolaken izenean edo San Nikolasen izenean. Bien izenean. San Nikolas ikastola eta Getxo Kirolak lotura badute, ze bi lekuetan lan egiten nuen eta ordutegiak konpondu zizkidaten Getxo Kirolaken bi lekuetan lan egiteko aukera izan ezan. Baina ikastolarekin lan harreman bat dago eta Getxo Kirolakekin beste bat. Bi kontu dira. Idoia, nik ez daukat arazorik zurekin bildu naiteke berriz, baina ez dizut bermatuko, ezin dudalako ezer bermatu. Lehen esan dizudenatik, baina pozik hartuko ez daukat arazorik. Ondo. Baduzu, telefono hartuko dizute edo behar bada izango dugu eta datorren asterako geratu gaitezke, mila esker. Batu? Ez dut ulertu, euskaraz esan duzulako esku altxatu behar genula hitz egiteko. Gai batei buruz hitz egin nahi nuke. Mikrofonoa ez dakit piztuta daukan, ez dugu ondo entzuten. Mikrofonoa, mesedez? Mikrofonoa, mesedez, ez da ondo entzuten. Hemen badira amona batzuk antzeko gaien alde borroka egiten. Nik elkarte bat ireki nahi nuke, nire amarekin, edo, ze hemen amak beldurtuta gaude, 4 kasu badaude, hor antzeko egoera batean gaudenak, eta kokatu gaitezen
Umeak hartzeko prozesuei, programai buruz, bai, Foru Aldundiak bultzatzen dituen abegi programak dira, eta zer gertatu da zure kasuan, beldurtuta zaudela esateko? Bai, mikrofona, mesedez, ez dugu ondo entzuten, ezin dugu itzuli. Mikrofonoa, mesedez, bestela ezin dugu interpretatu. Con su niño. Eta zer gertatu da zure umearekin, zure kasuan? Saiatuko gara entzuten dugunarekin interpretatzen. Babesgabeko egoera bat gertatu da eta bilera gelditu zuten eta esan ziguten goizeko 10:30 esan ziguten neska kenduko dizuegu. Harrituta geratu ginen, ezin genuen sinetsi, eta paperak eskuan deiara joan ginen eta komunikazioetara. Eta zergatik hartu zuen Foru Aldundiak erabaki hori, babesgabe egoeragatik. Neskak orain 13-14 urte ditu, orain dela 3 urte gertatu zen hori. Isilik bezala egon gera, saiatu gera, edabidetara eramaten, baina isiluta egon gera. Baina beldurrak adorea ematen dizu momentu bat heltzean, eta beraz nik hau publiko egin nahi nuke. Plaza de Mayoko amak eta amonak aipatu dira, baina hemen ere badaude antzeko kasuak. Gai hoiek ez errepikatzeko elkarte bat sortu nahi genuke. Esan didate ez dagoela horrelako elkarterik. Nire alaba eta behar duten ume guztien alde babes tresna bat sortu nahi dugu. Gizarte gaiak, nire alabak adibidez gaitasun handiak zituen. Hori da dena. Aukera izan duzu informazio hori helarazteko guri, baina zail egiten zait. Ze diputazioa da umeak hartzeko familiak aurkitzen interesa duen lehena, ze kanpainak egiten ari da zentzu horretan. Eta programa horiek gainbegiratuta daude, teknikariek txostenak egiten dituzte, nik eskertzen dizut informazio hori, eta hortik aurrera zure esanetara.